Egunon guztioi eta ongi etorriak beste aldean zaudeten guztioi. Gaur bigarren panelari emanen diogu hasiera. Lehenengo honetan gaur egungo politikaren inguruan arituko gara. Eta argi dago elkarbizitzarako eta demokrazian sakontzeko gizarteak eremu instituzionala aldatu behar dela, eragin behar dugula, eta dudari gabe hortarako hainbat aldaketa egin behar dira. Eta saiatuko gara gaur hemen identifikatzen zeintzuk diren gaur egungo trabak, zeintzuk diren askatu beharreko korapiloak, eta zeintzuk diren gakoak. Dena den, ez gara hutsetik hasiko, hainbat esperientzia martxan jarri dira gure herrietan, gure udaletxetan, eta badakigu erronka handiak ditugu, eta gaur honetaz hitz egiteko eskarmentu handia duten bi pertsoneekin egonen gara, alde batetik Pello Txandiano, telekomunikazioetan doktorea, sortuko herrigintzako idazkaria, Telesforo Monzoneko labeko kidea da, eta Pellok ere asko hausnartu du herrigintzaz, egitura instituzionalaz eta antolakuntzaz, honen inguruan ere aritu zara asko eta idatzi duzu desente, eta nik uste dut, hainbat gako gaur emanen dizkiguzu. Eta beste aldetik izango dugu Oen Obroin, beranduago sartuko da, eta Dublingo parlamentaria da, eta Sinfeneko bozeramailea etxebizitza, planifikazioa eta tokiko gobernuko alorrean. Justizia sozialaren alde lan egin du, esate baterako, zerga erreforma justuaren alde, etxebizitza sozialaren alde, eta beste hainbat eskubideen alde. Idazlea ere bada, eta hainbat liburu idatzi ditu. Azkena, etxebizitzaren inguruan. Etxea zergatik erantzuna da etxebizitza publikoa, hau da izenburua, eta liburu honetan aztertu ditu zeintzuk diren etxebizitzako larrialdiko egoeraren kausa estrukturalak, gaur arte emandako etxebizitza politikaren kritika zorrotza egin du, baina alternatibak ere planteatzen ditu. Berak emanen dizkigu gero zetasun gehiago, beraz, honen inguruan ez naiz gehiagei luzatuko. Eta hasteko, emanen diogu hitza Pellori, ongi etorri, Pello, eta zurea da hitza. Bale, mi esker, Patri, eta mi esker antolatzaile, Iratzar Fundazioari eta parte hartu zi eta gonbidatzearren. Nik pixka sarrerari referentzia eginez, nik nuke esango, nik idatzi hontaz, asko ere ez dut idatzi eta pentsatu bai, baina beti ere pixkat esperimentaziotik abiatuz, ez? Gehiago nik praktikatu dut, eta nagusiki pixkat ugalgintzaren esperientzian ibili izan naiz, eta hortik esperientzia guzti hori saiatu gara aztertzen, pentsatzen, eta hortik baita sintetizatzen edo bizkat parte hartze ereduen inguruko modeloak eta baina beti ere nahiko beste zera baten uste dut fabrikak antolatutako beste zera baten olako webinar baten edo esaten nuen oinarri epistemologiko nahiko ahulekin, ez? Batez ere intuizioi forma eman nahian edo, ez? Eta beti ere esperientziak edo praktikak edo emandako eskarmentu hori pixkat, ez? Hortan oinarrituz, ez? Orduan ni naiz konsideratzen aditu bat gauza hauetan, aritua bai, eta gero hortik saiatu eta gero esango nuke baita Euskal Herrian, eta ez dut esango hontan, hau denik egokiena, baina gehiago garela egitekoak, pentsatu eta pixkat teorizatzekoak baino, eta kasu batzutan gainera teorizatzen hasi garenean, hasi gara pixkat buruak nahasten, eta hobeto egin duguna da praktikaren bidez ikasi eta ikasketa horietatik saiatu hobetzen, eta ni pixkat hortik nator eta hor kokatzen naiz, ez? Eta egin ditugun azkenengo garaitan egin ditugun gogoetak eta bizkat hortik oinarritu
hortan oinarritu dira, ez? Bueno, nik lehenengo eta behin igual esango nuke galderari pixkat, ez, erantzun nahian edo nola instituziogintza eraldatzaile bat, ez, eta gaurko sistema instituzionala edo gaurko egitura instituzionala baliagarri zaigun edo abia puntu bezala nola erabili, ez, bestelako parte hartze edo demokrazia forma batzutan sakontzeko, ez. Nik lehenengo eta behin izango nuke Euskal Herria izan daitekeela hori esperimentaziorako eremu interesante bat. Eta esperimentazioa bi planotan edo bi dimensiotan, dimentsio mikroan edo, ez, lokalean, eta zergaitik izan daiteke Euskal Herria dimensio mikroan eskalain edo gune interesante bat, badaukagulako botere municipalista handi bat, eraldatzailea, ezkerrekoa edo pixkate nahi duena sakoneko eraldaketa bat egin, ez? Eta baliatu udalgintza eraldaketa hortan tresna bezala, ez? Hori badaukagu, eta beraz, izan gaitezke segurazki Euskal Herria izan daiteke lekuan non dagoen mugimendu municipalista bat, ipar eta ego, aintzat hartuz, izan daitekeena Europa mailan erreferentzia, ez? Eta nik uste dut hor asko esperimentatu dela, asko egiten dela, eta nik beti izan dute susmoa, ez diogula ematen egiten dugunari daukan balio politikoa, daukan importantzia, eta ez dugula orain arte asmatu behar bezala hori txertatzen Euskal Herrian eraikuntza prozesuan, ez? Udalgintzaren ekimen politiko hori, ez? Eta nahiko saltzaile txarra gara. Beste batzuk, gero basoaz ikustera beste leku batzutan egiten dien esperientziak, eta konturatzen zara, jode gutxi asko, holako saiakera berdinak Euskal Herrian egin direla, eta beste batzuk, gero horrekin egite dituzte horiek aztertu, eta akademiatik horiek teorizatu, eta gero publikazioa egite dituzte, eta liburuak idatzi, eta egiten duguna da egin, baina bai esango nuke, badaukagula masa kritiko importante bat, eta bagarela mugimendu municipalista bat Europa mailan izan daitekeena erreferentzia, ez? Batetik hori, eta gero bestetik baita eskala makroan edo, eta eskala makroa izan daiteke, ezberdina, ez? Euskal eskala, eskala nazionala, baina izan daiteke baita lurralde eskala, ez? Nafarroa izan daiteke edo Gipuzkoa, EAera etorri eta lurralde bakoitzaren ezaugarri soziologiko, sozioekonomikoa oso ezberdina dira, ez? Eta nik esango nuke EAeren kasuan, Gipuzkoak ematen dituela, euskala ezaugarri batzuk oso interesgarriak, nolait gure proiektu politikoaren implementazio parzial bat edo egiteko, ez? Eta aztertzeko instituziogintza edo sistema instituzional hori nola baliatu daitekeen eraldaketaren zerbitzura, ez? Orduan, uste dut bai eskala lokalean edo eskala mikroan eta bai eskala makroan, Euskal Herria badela izan daitekeela esperimentazio gune interesgarri bat. Hori izan da, nik uste dut momentu honetan badagoela arrisku bat gauza guzti hauekin, ez? Bizkat parte hartzearen inguruko diskursoekin eta bar, ez? Asko hitz egiten da gobernantzaz. Orain bizkat hitz hori bihurtu da modan jarri da, ez? Eta mundu guztiak erabiltzen du gobernantza, gero abizenak hartzen dira ezberdinak, baina gutxi asko antzerakoak, ez? Gobernantza irekia, gobernantza kolaboratiboa, askotariko pixkati abizena jartzen dira, baina funtsean, nik uste dut hori badela sintoma bat. Eta sintoma da, demokrazia liberalaren krisiarena, ez? Eta indar politiko guztiak eta arko ideologiko guztia aintzat hartuta kontziente dira dagoela krisi politiko handi bat. Krisi politiko hori segurazki areagotuko dela hurrengo hilabete eta urteetan. Zantzu batzuk oso evidentea dira, abstentzioa da bat, ez? Ikusten da hemen ere, hauteskunde zita ezberdinetan, abstentzioa gora egiten duela, baina beste sintoma batzuk ere badira, ez? Enkuestetan agertzen da, norai bitartekaritza funtzioa betetze duten egiturekiko atxikimendua aldatu da, alderdi politiko, sindikatuekiko ere bai, eta individualizazio prozesuak, oso bortitza dira gizartean, gero ez da gizarte fragmentatuagoa gara,
harreman kulturalak ere aldatu dira asko, bueno, gero orain pandemiak ze ondori utziko dituen ikusiko dugu, ez? Poso utziko duen, gertatuen guzti honek eta abar, ez? Baina nabarmena dagoela krisi politiko handi bat. Eta orduan, nik uste dut horren aurrean, mundu guztia dela kostiente, nolabait zure diskursoa eta zure moldea, nolabait, gutxienez maila estetikoan bada ere, aldatu behar dela, ez? Eta ja ez duela balio edozein modutan aurkestea herritarren aurrean zu instituzioetan baldin bazaude edo baldin bazara gobernu alderdi bat, ez? Eta orduan hori, forma edo indar hartzen ari dira gobernantzaren inguruko diskursoak. Nik hori ikusten duan arriskua da, hori bihurtzea, hori gelditzea maila estetikoan, ez? Eta izatea saiakera bat demokrazia liberala relegitimatzeko, besterik gabe, ez? Nik uste dut horrek rekorrido laburra daukala. Hain da sakona krisia eta hain da bortitza, datorren aldaketa, ez dagoela marketing kanpainarik balioko duenik hortarako, ez? Nolabait saiatzeko zu, naiz eta diskurso ezberdinekin gauza berdinak egiten, ez? Baina nabarmena da, pixka saiakera horietan ari dienak hortan ari direla. Batzuk orain daude are atzerago, ez? Hemen entzun izan ditugu diskurso batzuk, Urkuluren beraren diskursoa da, instituzioen eta herritarren artean ez dagoela ezer, ez? Hori da planteamendu guztiz neoliberal bat, ez? Ez dago ez sindikaturik, edo gutxien ez aia aitortzen sindikatu horiei legitimidadea, ez dago elkarterik, ez dago herri erakunderik, dagoena da gobernua eta gero hiritarrak, ez? Hiritarrak eta ez herritarrak, ez? Hiritarrak. Baina, pixkat, figura bat, nik uste nahiko desgastatua dagoena, eta diskurso batzu, inkluso PNV-ren baitan, ikusten ari direnak, hostias, horrekin ez da aski, ez? Edo hor behar da bestelako nolabait operazio bat, gutxienez, hori, saiatzeko relegitimatzen pixkat, egungo instituzio egintza, eta gu alderdi bezala, ez? Eta ikustena entzutena ari dira beste diskurso batzuk, planteatzen ari dinak hori esan dakoa, demokrazia kolaboratiboaren pixka diskurso bat hori, baina horiek ere, eta planteamendu aurreratuenak ere, planteatzen dutena da, hemen dagoela, batetik dagoela gizarte zibila, eta gizarte zibil aktibo eta dinamiko bat ondo ikusia da, eta hori, horren alde egiten da, baina beti ere gizarte zibil hori dedikatzen bada gizarte zibila egitera. Eta ez politika, esaten da, ez, politika nolabait baldintzatzeko saiakerak ez badira horiek. Politika hor ulertzen da argi eta garbi alderdi politiko egiten dutela. Eta ez dagoela alderdi politikoetik haratagoko politikarik, ez? Ez dago politikan eremua mugatzen da alderdi politikoetara, ez? Eta orduan, gizarte zibilaren lana da, gizarte zibila egitea, eta gizarte zibila lantzea, eta alderdiena da, instituzioen esparrua, eta horrek ordezkatzen du politika nolabait, ez? Eta politika mugatzen da hortara. Horretarako, nolabait hori legitimatzeko, erabiltzen da diskurso hori, ez? Demokrazia, gobernantza irekiarena, demokrazia kolaboratiboarena, eta saiatzen dira, planteatzen, halako prozesu batzuk, parte hartzaileak edo, gonbidatuz herritarrak edo gizarte zibileko erakundeak hausnarketa prozesu batzutara. Baina hausnarketa prozesu horiek inoiz ez dira deliberazio prozesuak, edo nolabait gure etorkizuna baldintzatuko dituzten prozesu nagusien inguruko ariketa deliberatibo parte hartzaile realak. Dira, gehiago planteamendu estetikoak, ez? Ni uste dut hor daudela, gehien bat, pixka gaur egun, ez dakit, esango gu estabilizmentaren edo egungo estatukuaren defendatzaile diren indar politikoen pixkat parte hartze diskursoak hor daudela. Eta hori arriskua handi bada, desprestigiatu dezakelako pixkat egon daitezken beste saiakera batzuk, eta azkenean dena berdintzat jotzera eraman ditzakelako herritarrak, ez? Halako planteamentua, zein benetan egon daitezken bestelako saiakera benetako batzuk, ez? Egungo sistema instituzionala bideratze aldera benetako eraldaketa prozesuen mesedetara, ez? Batetik hori, baina nik argi daukat
antzu bat direla bideoiek. Krisia hain da sakona, ez dutela funtzionatuko, eta orduan gerta daitekela egoera batzuk oso larriak, ez? Eta haustura bat oso importantea egitura edo sistema politikoaren eta gizartearen artean. Eta nik uste dut hori herri bezala guri ez zaigula komeni. Ez zaigu komeni, hemen dauden pixkat erreakzio sozial batzuk edo dauden planteamentzuk izatea berdinak hemen eta Valladolizen edo hemen eta Dinamarkan, ez? Eta nik uste dut guri pixkat esker soberanista bezala badagokigula pentsatzea hori, ez? Egungo sistema instituzionala nola jartzen den herri irekuntza prozesu baten zerbitzura. Baina horretarako ondo hausnartu behar da hontaz, hau nola egiten den eta nola baliatzen den gure sistema instituzionala daukaguna eraldaketa horren zerbitzura, ez? Bueno, hori izan da, nik ikuste ditut bi bide nolabait demokratizaziorako edo hortarako, ez? Baliatzeko edo nola jarri egungo sistema politiko instituzionala pixkat eraldaketa eta herri erekuntzaren zerbitzura, ez? Bat litzateke goiti berakoa, edo top-down izan daitekena, ez? Eta bestea beti gorakoa edo bottom-up izan daitekena, ez? Top-down horrekin edo goiti berako horrekin ari naiz planteatzen hori maila makroan edo, ez? Egungo Euskal Herrian maila makroa, azkenengu ikusita mundu globalizatu hau, ez dakit, Nueva Yorkeko auzo txiki bat, ez? Eta, baina hor, nola eman daitezkeen hori instituzioen eta gizarte zibil antolatuaren edo arteko hibridazio prozesuak, ez? Eta nola egin kalitatezko deliberazio prozesuak gai nagusien inguruan. Gure etorkizuna baldintzatu dezaketen gai nagusienen inguruan, ez? Bueno, nik uste dut hontaz gero eta gehiago hitz egiten dela, eta adibidez bat orain, ez? Klima larrialdiaren kontuarekin, ez? Klimaren asamblearen ideia, ari da planteatzen hain lekutan, ez? Nik uste dut orain ez dagoela implementazio praktiko fundamentuzko bat, baina ideia bezala badoa indarra hartzen, ez? Adibidez, Podemos eta PSOE-ren gobernu koalizio akordio hortan jasota dago programan, ez? Halako esperientzia martxan jartzea. Hori gauza asko izan daiteke. Izan daiteke besterik gabe estetiko bat edo izan daiteke benetako saiakera. Nik uste dut Espainiar eskalan ez dagoela baldintza errealik halako zerbait fundamentuz egiteko, ez? Baina Euskal Herrian egon daitezke baldintza horiek, ez? Nahi izan ezkero, borondate politikoa egon ez gero, ez? Baina uste dut ezker independentista gobernu hartuetan balego, maila makrotan, Nafarroan eta hemen EAeko gobernu autonomikoan, edo Ipar Euskal Herrian, edo Ipar Euskal mugaz gaindiko esperientziak egiteko, aukera reala leduekela, adibidez, hontan, ez? Klimaen asanblada bat, arautua, instituzioek arautua, onartua, non bultzatuko den gizarte zibileko erakundeen, eta ez bakarrik erakundeen, herritarren baita parte hartzea, elkarrekin deliberatzeko instituzioekin batera, transizio ekologikoaren, sozioekologikoa gauzatzeko Euskal Herrian, ze politika publiko garatu behar diren, ez? Eta behin politika horiek erabakita, politika horien fiskalizazio bat egiteko, ez? Eta jarraipen bat egiteko, ez? Nik uste dut hori, Euskal Herrian badagoela kapital soziala masa kritikoa halako esperientzia erreal bat gauzatzeko, ez dago nada borondate politikorik hori egiteko, ez? Eta gaur-gaurko solako gauza ikusten dira ezker erradikalaren planteamentu bezala. Hemengo, pixkat establishmentaren parte diren alderdi politiko, ez? Baina geroz eta erdiguneago daude beste eskala, Europako beste leku batzutan, ez? Adibidez badago Irlandaren kasua, abortuaren legearekin antzerako pixkat eskema bat saiatu eta garatu da, ez? Geroz eta normalizatuago daude olako gauzak eta geroz eta planteamendu zentralagoak dira, ez? Ja ez dira bakarrik ezkerreko alderdien edo planteamentua, baizik eta, badoaz erdigune bat irabazten, ez? Nik uste dut hemen Euskal Herrian hori oso atzean edo ikuste ditute indar politiko horiek, ez? Gaur egun nolabait hegemonikoa direnak sistema politikoan, ez? Olako gauza ikuste dituzte, baina nik uste dut ezinbestekoak izango dira hurrengo garaietan,
Adibidez hori, transizio ekologikoa izango da prozesu gatazkatsu bat, prozesu konbulso bat, prozesu komplejo bat, eta hori soilik egin ahal izango da modu ordenatu baten, ze erabakiak hartu beharko dira eta erabaki komplejoak, ze horrek eskatuko du, beste adibidez, gure sektore industrial batzuen desazkunde bat, eta enplegu galera bat sektore industrial batzuetan. Eta beraz, horrek ekarri beharko du, ahalegin importante bat, enplegu hori sor dadin beste sektore batzuetan, baina prozesu hori, inoiz ezin da izan prozesu ordenatu eta prozesu simple eta eroso bat, izango da prozesu komplejo bat, eta klabea da, ahalik eta ordenatu izan dadin. Eta horretarako, agortuta duen nolabait goitiberako eskemak, gobernuek erabakitze dute, eztabaida parlamentarioak egiten dira, erabakiak hartzen dira, eta gero horiek komunikatzen dira, eta ez hola izango da prozesu gatazkatsu bat. Eta modu bakarra da, ahalik eta parte hartze zabalena edo biltzea, eta erabakiak ahalik eta partekatuenak izatea. Enpleguarekiko, baina baita lurraldearekiko segurazki bagoaz, harreman gatazkatsu batera baita ere. Energia berriztagarrien despliega handi batera goaz. Eta sustatu behar dira lehengo eta behin eskala lokala eta sorkuntza banatu eta bar, baina ikusita zein den klima larrialdia da krisi klimatikoaren nolakotasuna eta tamaina zein den ikusita, behartuak egongo gara baita ere garatzera instalazio handiak. Eta orduan, elkarrekin erabaki beharko dugu nola kudeatu lurraldea, gure lurraldea. Eta hori, edo prozesu deliberatzea partekatua da, edo estela izango da gatazkatsua, izango den prozesu bat. Hori litzateke bizka goitiberako dimensio hori, eta hori iritsi gaitezke inkluso konstituzionalizatzera, parte hartze bideak. Eta hemen, uste dut gure esku dago, momentu batzutan, planteatu izan du erabakitzeko eskubideen dimensio hori baitare. Ez bakarrik erabakitzeko eskubidea, gatazka politikoa, euskal gatazka politikoari soluzio demokratiko bat emateko bide bezala, baita ere, politika publikoen inguruan, modu demokratikoan erabakitzeko bide edo paradigma bezala. Eta hori nola txertatzen den, balizko estatus politiko berrietan, eta horti nola eratortzen diren, legeak, eskala ezberdinetan, parte hartze hori gauzatu dadin modu sistematikoan. Hori ditzate goitiberakoa eta beste da beti gorakoa. Eta beti gorakoak eskatzen du sistema instituzionalaren deszentralizazio egiturazko bat. Hemen, dauzkagu eskala instituzional ezberdinak, eta ezberdina da, EAE, Nafarroa eta Ipar Euskal Herria, EAEren kasua da, daukagun lekua sistema instituzional komplejoena, daukagu eskala lokala, udala, dauzkagu lurralde eskala edo foru instituzioak, eta gero daukagu eskala autonomiko. Baina hemen, momentu honetan, udalek kudeatzen dute gastu publikoaren 13%, gutxi gora bera. Ideia bat hartzeko herrialde nordikoetan, dauden bi eskala estatala eta eskala lokala, udalek kudeatzen dute gastu publikoaren 70% kasu batzuetan. Hor dago, estatu ereduaren inguruko debate bat. Sistema instituzional nola antolatzen den, eta zein den pixkat bultzatuko dugun eredua. Eta nik uste klabea dela deszentralizazioa, botere politikoaren birbanaketa. Eta horrek eramaten gaitu, eraman beharko gintuzke, udalei beste presentzia, beste leku bat ematea sistema instituzionalean. Eta horrezkatzen du, eskumena leku aldatzea, baliabide ekonomikoak areagotzea, eta abar, argi dago, esperimentatzeko nolabait molde eraldatzaienak, eta ikusteko molde aurreratuenak, hibridazio hortarako, instituzioen eta gizartean instituzioen eta herri mugimendun arteko hibridazio horiek esperimentatzeko leku aproposena eskala lokala dela. Eta hortan udalgintza estrategikoa dela. Eta horretarako, hori benetan eramateko beste estadio batzutara beharko genuke sistema instituzionalen deszentralizazio bat. Hontaz, ja nik uste dut geroz eta kostienteago garela, eta leku ezberdinetatik ari da norabide hontan apuntatzen. Adibidez, hauek
EAeko demokrazia patriarkalaren ikerketa hori, Jule Goikotxa eta egin dutena, hor, adibidez, planteatzen da, transizio feministarako botere politikoaren birbanaketak dela estrategikoa, Eta nolait udalek egin dezaketen prozesuak komunitatearekin harremanduz eta hori badela klabetako bat, norabide hortan, Eta beste esparru batzutatik, adibidez, hezkuntzaren kasuan, hemen badago ja pixka debate bat formartzen ari dena, eta hurrengo hilabetetan, nik uste dut zabalduko dena parez pare, leku ezberdinetatik ari planteatzen, eredu pedagogiko aurreratuetan eta bidea egiteko importantea dela eskola komunitatearekin lotzea. Baina horrek topo egiten du egungo hezkuntza sistema eredu zentralista eta goitiberako batekin. Eta orduan funtsezkoa litzatekeela hezkuntza sistemaren beraren deszentralizazio bat ikastetxeak hartuta abia puntu. Esan nahi dut, leku ezberdinetatik ari dela planteatzen, etorkizunari begira klabea dela sistema instituzionalen deszentralizazio bat. Eta hori bada, nolabait udalgintzari ematea paper bat, orain arte eman ezaiona. Eta ja, pixkat interbentzia bukatze aldera, gero igual galderantzunetan eta sakondu dezakegulako, nik uste dut pentsatu behar dela, eta ondo, azkenengo garaitan hortaz pixkat ibili gara, pentsatzen, udalgintza oinarri hartuta zein den parte hartze paradigma, zein den gure parte hartze paradigma, nola egiten den hori, titularra justu badakigula, hibridazio hori bilatu behar da, udalaren edo instituzio formal horren eta gizarte zibilaren arteko elkarrekintza emankorrak bilatu behar dira, baina hori nola egiten da. Badauzkagu esperientzia oso zabalak, eta egin ditu gauza pila bat egin ditu horrekontu parte hartzaileak, egin ditugu, nola esaten da, era guztitako politika publikoa saiatu ditugu, Inkluso saiatu gara baita ere, instituzionalizazio paraleloak edo eraikitzen, herritarren kontseiluak eta halakoak, Eta hor badaude ikaskuntza batzuk, irakaspen batzuk, Eta nik uste dut importantea dela, pixkat planteatzea nola egiten den hori. Zer importantea da, zer egin dezakegun udalgintza eraldatzaile batekin, non inpaktatu dezakegun udalgintza eraldatzaile batekin, ez dakit, krisi energetikoaren kontuan, hezkuntzan aipatu dugu, non eman dezakegun balio erantzi bat eta ekarri hortik inpaktu importante bat, herritarren bizi kalitatean eta eragingo duena, baina hori baino importanteagoa segurazki da nolakotasuna, hori nola egiten den, eta nola jartzen diren harremanetan udala kasu honetan eta gizarte zibil antolatu, eta horrek parte hartze eredutara garamatzan eta azkeneko garaitan pixkat hortaz hausnartu izan dugu, eta nik uste hor badaudela irakaspen batzuk, igual pixkat aurrera galderantzunetan eta pixka sakondu ditzakegunak. Mila esker, Peio, gauza asko aipatu dituzu, eta egia da, badakigu herritar eta instituzioen arteko harremana indartu behar dela, eta nik uste dut hor arazo potente bat dugu, ez dakigu batzutan asmatzen, baditugu hainbat esperientzia zehatzak, baina horretan ere, gero nola orokortu, nik uste dut zaila dugu. Aurrekoan, begiratzen eta honen inguruan hausnartzen, gogoratu nuen, Federitzik idatzitako liburuan mundua berriz liluratuz, berak aipatzen ditu hainbat praktika politikoa, eta herritarrek egindakoa, eta aipatzen du Kolonbian egindako prozesu eraldatzaile bat, da 80ko hamarkadan egindakoa, hasi zen garai hartan, eta emakume proletarioek, ama komunitarioak, deitzen dira madres komunitarias, talde bat eratu zuten, pixkat kalean bizi diren aurrak hartatzeko, eta beraiei arreta emateko.
Eta, lan voluntario gisa hasi ziren, eta bai gatazka baten ondorioz lortu dute, estatuaren diru laguntza hori egiteko. Pasatu da denbora pilo bat, atzo ere aipatzen zen, olako prozesuak luzeak direla, eta batzutan bidean geratzen dira, ez? Baina, bai nik ikusten dut honetan, beraiek, nire ondorioa izan da, uztartzen dira oso ondo bi borroka moldeak. Alde batetik, gizarte antolakuntza indartzen da, edo proiektu bat egiten da, proiektu komunitario, baina aldi berean ez dute hasten zein den instituzioen ardura eta lortzen dute eragitea. Eta ni batzutan ikusten dute Euskal Herrian arazo bat dugu honen inguruan, batzutan edo egiten dira prozesu paraleloak, eta hasten dugu ere instituzioek duten bete beharra edo obligazioa eta ez diegu eragiten eta ez dugu presionatzen edo kontrakoa, saiatzen gara presionatzen asko instituzioak, baina ez dugu antolakuntza potente bat kalean eragin hori lortzeko, ez? Eta hor ez dakite zein den zure iritzia, batzutan nik uste horretan galtzen garela eta horretan hainbat proiektu porrot egin dute Euskal Herrian, eta ez dakit honen inguruan zer egin dezakezu. Nik uste dut, lehengo tamein garbi izan beharko nukela denok, ez? Herri mugimenduan ari den jenteak, ez? Eta instituzioetan ari den jenteak, bokazio eraldatzaile batez ari den jenteak, garbi izan beharko nukela denok, batzuk zein besteek norbere kabuz ezin dugula eraldaketa prozesu sakon batekin. Hau da, herri mugimenduak, sistema politikoa instituzionalari bizkarra emanez, eta soilik hortik eginez, nik uste dut ez daudela baldintzak gaur egungo gizartetan eta gaur egungo munduan, benetan eraldaketa sakon eta egiturazko bat hortik soilik garatzeko. Eta instituzioetan ari denek, kostientu izan behar diela, soilik instituzioetatik ez dela posible eraldaketa hori egitea. Eta orduan, deno daukagula elkarren beharra. Eta gero, jarri behar ditugula oinarrizko joku arau batzuk eta besteok onartuak, oso oinarrizkoak, elkarrekintza bat egongo delako. Elkarrekintza hori gatazkatsua izango da, zentzu positiboan, esan nahi da, tensio bat egongo da. Gizarte zibil antolatuak edo herri mugimenduak berariazko edo propioak diren logika batzuk dauzka, eta sistema instituzionala dauka logika burokratiko, intrinseko bat, ezin daitekeena guztiz ezabatu. Egin daiteke bigundu eta saiatu gaitezke horrera egiten, teknikarien roletan eta burokrazia guzti hor suposatzen duenean, saiatu gaitezke logika horiek pixka biguntzen, baina intrinsekoa dira, instituzioenak. Eta bakarte, funtzionatzeko moduat eta tempus batzuk, eta bar, orduan, elkarrekintza gauzatu behar dira, eta hortarako behar da, oinarrizko joku arau batzuk, Eta lehena da, instituziotik onartzea herri mugimendu autonomoa dela, eta autonomia hori errespetatu behar dela. Eta bigarrena da, ikustea, autonomia hori errespetatuz, nola sort daitezken hibridazio esparru horiek, Baina, nire ustez lehen funtsezkoa da, onartzea elkarren beharra daukagula, Ni gogoratzen dut, eta aipatuko dute hau, Debagoienan aspaldi martxa jarri zen bagara izen da zuen prozesu bat, Eta esan dut da, nire pixkat irakurketa prozesu horrekiko, igual, han ibilizirenek ez daukate iritzi berbera, eta igual, eztabaidagarria izan daiteke, baina hor egon zen intuizioa zen, Debagoiena dauka kapital sozial oso importante bat, kooperatibak, dauka unibertsitate bat, dauka ikastola sare oso potente bat, dauka gizarte antolatu importante bat, eta dauzka udalak, historikoki, ezker abertzalea gobernatuak, beraz, dauka dena, nola bait, Baina hor egon zen intuizioa zena esaten, gu autoeraketaren paradigma hortatik eraikiko dugu eraldaketa prozesu hau, eta autoeraketa ulertzen da
instituzioetatik kanpo. Osea, gu autoreak eta gure gaitasun autoratzaile hortatik gai gara enpresak sortzeko, gai gara unibertsitateak sortzeko, gai gara ikastola sortzeko, eta gizarte beharrak asebete ditzaken edozein prozesu antolatzeko. Eta gero, instituzioek egin dezatela nahi dutena, ahal badute babestu dezatela prozesua, edo lagundu dezatela, baina eraldaketa prozesuaren oinarria dago autoerak eta gaitasun hortan, eta instituzioak izan daitezke laguntzaile edo, ez? Nik uste dut prozesu horrek frakasatu zuela. Eta horren irakaspen bat badela, ez daukala zentzurik, halako testu inguru baten, planteatzea prozesu hori, nolabait, administrazioarekiko edo zera publikoarekiko kontrastu izango bizkarra emanez, baina kasu batzutan baita teorizatuz horrekiko ezezkotasunean, ez? Osea, instituzioak ez dira bidea, instituzioak garamatzate burokratizazioa edo garamatzate autorak eta gaitasun horren ezabapenera edo horren ukaziora, ez? Eta guk ez du hortan sinesten, eta aldiz hemendik dator pixkate bidea, ez? Nik uste dute akats estrategiko bat dela hori, eta pentsatu behar dela nola jartze duzun zure gaitasun publiko hori, instituzioek emate dizkizuten aukera eta tresna horiek, eta nola uztartze dituzun, kasu honetan daukasun gaitasun autoratzaile horrekin, ez? Nik uste dut irakaspen horietatik orain ari dela planteatzen bide berriakan, ez? Orduan, egon dira teorizazioak hau da bat, baina gero dago herri mugimendu batzuk eta kultura politiko batzuk ezkerrean, ez? Ukazio, gaurko sistema politikoa ordezkatzen du burgesiaren zera guzti hori, eta orduan gu horren partez gara izango, eta, ez dut uste baldintza historiko hori dagoenik, ez dakit, olako insurrekzio estrategia baterako, ez? Orduan, ezker soberanismoan ikuspegitik guk argi daukagu hibridazio horiek behar ditugula, eta behar ditugu orain planteatu joku arau batzuk. Eta konstiente izan, hibridazio hori gatazka badela, eta gatazkatsua dela, eta tensio bat kudeatzea dakarrela, ez? Eta gero bukatzeko, oso interesantea da, jendeak esparru batetik bestera salto egitea, eta gero bueltan etortzea. Eta uste dut hori konstante bat izan dela Euskal Herrien, ez? Jendea pasatu dena gaztetxe baten egotetik alkatetza batera, eta gero bueltatu den alkatetza hortan zikloa bukatu duenean, ez? Eta edo hori pixka muturreko adibidea da, baina badaudelako adibideak, ez? Baina egon dena, ez dakit, ikastoletako artezkaritza batzordetan, eta gero zinegotzia dena, eta gero bueltatzen dena, ez dakit, talde feminista batera, eta hori oso interesantea da, ze irabazte duzu ikuspegi integral hori, ez? Eta manejatze dituzu, bai herri mugimenduenak propioak diren logika, militantzia logika horiek, ulertze dituzu instituzioak intrinsekoki dauzkaten funtzioname molde horiek, trebatu zara horien aurka nola egin eta horiek nola gainditu, ezkizu horren muga zeintzu diren, eta, hibridazio hortan, elkarrekintza horrek eskatzen duen pixkat, kultura politiko hori bizkat irabazten duzu, ez? Importantea dela, joan etorri horiek importantea direla. Bueno, baditugu publikotik ere galdera batzuk, hasiko naiz lehenengoarekin. Herritarren parte hartze ekimen instituzionalak ez aldira oso puntualak eta erabilgarriak boteretik. Adibidez, orain hasiko den Europako konferentzia, edo erabili behar dugu hauek interesen arteko borroka zelai gisa irudikatzeko. Europako konferentzia ez da gizein den, zehazki, orain, bai. Bai, izan daitezke, ez? Lehen esan dagoa, saiakera badago. Gaur egun hegemonikoa den alderdi ez daukate buruan nola aldundu gizartea. Nola egin herritar aktibo, proaktibo, kostiente, kritiko. Nola, ze daukaten beldurra da, bide hori lantzen bada, eta gizarte heldu aldundu kritiko baldin badago, jende horrek ustinatu ditzakela hain gauza. Eta ez dela hain erreza gero, gutxi batzuen artean erabakitako gauzak inposatzea edozein modutan, ez? Hori hola da. Eta orduan, saiatuko dira, edozein parte hartze prozesu instrumentalizatzen. Nik uste gure alde daukaguna koiuntura historiko hontan da,
krisi hain da sakona, krisi politikoa, baina etorriko diren krisi konbulsio sozial handiko garai batera goaz, ez? Nik uste du gainera momentu honetan gertatzen ari dena dela, esango nuke, hegemonia neoliberalaren pitzatu dela, horraino, pitzatu da. Osea, dogma ekonomiko batzuk, neoliberalak hegemonikoak izan dienak, auzitan daudela inoiz ez bezala. Honekin inabil esaten neoliberalismoa gaindituko dela eta hori ja eginda dagoela eta olakorik, ez? Baina bai, irekitzen direla pitzadura batzuk, non hor muturra sartu genezaken eta horiek irekitzen saiatu gaitezken, ez? Zeintzu dira dogma horiek, merkatua gai dela arazo guztiei soluzio bideak emateko, ez? Zerbitzu pribatizatuek, zerbitzu publikoa privatizatzea eraginkorragoa dela, zergak igotzeak ez daukala zentzurik, ez? Etengabeko hazkundearen paradigma hori ezinbestekoa dela eta garapena eta progresoa hortik datorrela, ez? Baina horrek eskutik dauka lotuta sistema politiko oso bat eta gobernu eta gobernugintza ulertzeko modu oso bat, ez? Eta hori ere, krisi politikoa, lehen esan dagoa handia da, ez? Orduan, nik uste dut aukera dauzkagula, halako prozesuetan eragiteko eta planteatzeko, ezin daitezkela edozein gauza izan, planteatzen dien horiek, eta guk geuk planteatzeko holako prozesuak, ez? Badiez klimaen asanblada bat, norbait? Barkatu mosteagatik, baina badugu beste aldean itxaroten, eta oso gustora, eta nik uste dut gero izango dugula, gero berarekin batera honetan sakontzeko. Oin beste aldean dago, uste dut, emanen diogu ongi etorria, hor zaude, egunon, entzuten da? Egunon. Egunon, hemen nago eta oso ondo entzuten dizuet. Egunon, lagunak. It's really great to join the conference and apologies for being late. I just caught at the end of the conference, so... Egunon, lagunak, oso pozik nago hemen egoteaz, eta barkatu pixka bat berandutxo etorri naizelako. Azken zatia entzun berri dut, eztabaidaren azken zatia. Eta bi gauza, bi iruzkin egin nahi nituzke, eta pertinenteak iruditzen zaizkidalako. Askotan, guk ezkerreko mugimenduetan gaudenok, nolabaiteko antsietatea izaten dugu, mugimendu politikoei buruz hitz egiten dugunean. Hau da, iraganaitik etorkizun orain aldira pasatu gara, iraganaldian indar erreakzionario ugari zeuden, agintean zeudenak eta guk erapatugu pentsatzekoa erakundeak eragile negatiboa dela estatu quo politiko eta ekonomikoan. Baina erakundeak hain zuzen ere beste edozein borroka gunearen antzekoak dira. Hau da, borrokarako guneak dira. Eta gutako asko kaleko poliketetatik gatozeno kontutan izan barko genuke gure buruan interaktuatu behar dugula eta elkarrekintzan jokatu behar dugula erakundeekin eta Pelok esan berri du batzuek erakundeetan lan egiten dutela eta baita ere mugimenduetan. Eta badagoela nolabaiteko mugimendua bi aldeen artean, ni adibide hon bat naiz. Ni orain parlamentuan nago, Irlandako parlamentuan, baina baita ere hainbat mugimenduren parte izan naiz, eta orain barrutik ari gara borrokan, erakundeetan barrutik ari gara borrokan gauzak aldatzeko. Beraz egiazko kuestioa ez da ea erakundetara guazen edo ez, hemen galdera nagusia da behin hor gaudela zer egiten dugun, nola praktikatu dezakegun ekintzailetza bai barruan eta bai kanpoan.
Eta gogoratu behar dugu une oro ekintzaileak garela. Hau da, nik egiten dudana parlamentari gisa, gero nik ere badut etxebizitza batzorde bat, non borroka egiten dudan beste alderdien aurka etxebizitzaren inguruan. Gauza bera da. Hori da kalean egotea bezala, manifestaldi batean, pankarta batekin, gauza bera egiten dut. Hau da, ekintzailetza praktikatzen dut parlamentuan. Ikuspegi berbera aplikatu behar dugu beti. Beste erronka garrantzitsu bat, guretzat, hau da, botere politikoaren posizioetan gaudenontzat, beste erronka bat dugu, beti gogoratu behar dugu, bermatu egin behar dugula herri mugimenduen mobilizazioa erakundetatik kanpo. Ze presioa egiten dute gaur egungo gobernuen gain eta etorkizuneko gobernuen gain. Eta baldintzatu egiten dute etorkizunan egingo dutena edo ez. Esate baterako, Sinn Féin boterera iristen baldin bada hegoaldean, borrokan jarraitu beharko dugu funtzionarioen kontra. Hau da, etxe bizitza erregimen neoliberalaren inertziaren aurka hainbeste zailtasun eragin dienak hainbeste jenderi. Beraz, ekintzaile txiki, talde txiki bat erakundeen barruan ezingo dituzte aldaketa horiek lortu. Guk bakarrik ezin dugu lortu. Presioa behar dugu, kaleko presioa hain zuzen ere. Ez bakarrik etxe bizitza arloan. Guk amaitu nahi dugu partizioa ere bai, jokoan dagoena, banaketa. Eta baita ere, komunikabideak erakundeak erabili behar ditugu, kaleko presioa erabili behar dugu, puntu horietan guztian eragiteko. Eta horrela, guk lortu nahi ditugun aldaketa guztiak lortu ahal izateko. Eta esan dezakedan gauza bada, nik izan ditudan elkarrizketetan, nirekidekin Europan, nire ustez ezkerrak, alde batera utzi behar ditu bere obsesioak. Utzi behar ditu alde batera bere beldurrak. Guk aldarrikatu egin behar dugu, erakundeak okupatu egin behar ditugu, estatuaren erakundeak, eta erakunde hauek eraldatu egin behar ditugu, tresna bihurtu aldaketa bat egin dezagun. Eta zenbat eta lehenago egin, orduan eta hobeto denontzat. Mila esker, Owen. Interesgarria esandakoa, ez? Ez dakit Peio horren inguruan zerbait esan nahi duzun, edo... Lehen esandakotik, segituz, ez? Argi baldin badaukagu, ez? Behar dugula, ezkerrak behar duela, instituzioetatik kanpo, izan indar bizi bat, ez? Eta hor dagoela esparru oso bat, bai behar ditugula protesta mugimendu sendoak, ez? Mugimendu eraldatzaileak, imaginatuko dutenak bestelako mundu bat, ez? Eta izango dienak inpugnatzaile, egungo ordenaren inpugnatzaileak, ez? Eta uste dut datorrela, badaudela mugimendu emergenteak radikalak, ez? Feminismoa da bat, ni uste dut ekologismoa goraka datorrela, eta hamarkada honetan izango dela beste mugimendu bat inpugnatzailea. Badaudela diferentzia batzuen eta besteen artean igual, ez? Ekologismoa, nahiz eta inpugnatzaile izan eta gaitasun eraldatzaile hori izan, bada nolabait mugimendu konservadore bat, ze planteatzen duena da, egun ezagutzen dugun mundu hau ez dadila galdu, ez? Eta da erreakzio bat pixkat konservadorea zentzu hortan, ez? Pixkat beldurretik ere badaukana, ez? Beldurra da, mundu hau kolapsora joan daitekeela eta hondamendi baten atarian egon gaitezkeela, ez? Eta hor, logika ezberdina daude batzuen eta besteen artean, baina egia da diela mugimendu indartsuak inpugnatzailea gaitasuna daukatenak beste mundu bat imaginatzeko edo egungo logika ekonomiko, sozial, politikoak nolabait inpugnatzeko. Hori behar dugu, baina aldi berean behar dugu eraikuntza prozesu hori garatuko duen ezker bat. Eraikuntza prozesu bat, transizio ikuspegi batetik, prozesu gradualista bat aintzat hartuz, joango dena gaurtik eraikitzen bestelako ordena horren gutxienez oinarriak eta hortik geroz eta eraikuntza sendoago bat. Hori behar badugu, ikusi behar duguna da
hori, nola jartzen garen harremanetan, ez? Ze, bueno, bakoitza baduzka bere zeregin propioa, baina gero behar dugu elkarrekintza bat. Elkarrekintza bat, bi gauzetarako, eraikuntza material bat gauzatzeko, inpaktu bat izateko erreala eta importantea herritarrengan eraldaketa norabideotan, eta bi, baita ere aldaketa kultural bat gauzatzeko. Nire ustez parte hartze prozesuen helburutako nagusitako bat hori da, eta neurtu behar da beraien kalitatea modu hontan. Hau da, parte hartze prozesu batek edo prozesu komunitario batek, zenbateraino lagundu du komunitate horren parte diren personen baloretan aldaketa gauzatzen edo eragiten baloretan, zenbateraino aldundu du jendea, zenbateraino bihurtu ditu herritar proaktibo, eta zenbateraino ekarri du aldaketa kultural bat, prozesuaren emaitza bat ala bestea izan, poso bat utzi duena, Eta poso bat, gero, balio duena, beste hainbat esparrutan, eta aurrera begira mateizkizuna baldintza berriak, Nik uste dut hori dela importante, Eta horretarako, zure esperientzia da Iruñakoa, Iruñak kriston lana egin, 4 urtetan, gero badator berriro UPN, eta egindako guzti hori nolabait desmantelatu du, igual 4 urteko esperientzia laburra da, benetan aldaketa kultural batek, aldaketa kultural bat sedimentatzeko, Baina, eta gero ez da berdina hiri bat, edo herri bat, prozesu komunitario horiek asko mugatzen dira, nolabait hirigunetan, arrazoi evidentengatik, nik uste Euskal Herrian badauzkagula praktikaia, non garatu dugun ziklo luze bat, 8-12 urteko ziklo bat udalgintzan, non garatu dugun eredu instituzio egintza eraldatzaile bat, eta horrek ja ekarri dituen aldaketa kultura batzuk oso zaila direnak, zaila, posible da horiek nolabait desegitea, baina ja hor oinarri bat eraiki da, Eta nik uste dut hori dela klabe aurrera begira. Mila esker, Pello, badugu galdera bat oendako. Hasieran ez dakit uste dute bera zuk ez duzula entzun, baina aipatu dugu oen, badakigula egin duzula etxebizitza sozialaren aldeko lan handia, honen inguruan liburu bat idatzi duzu, eta gustatuko litzaiguke liburu honen inguruko hausnarketa edo idei batzuk entzutea zuen partetik. Bai, noski. Herrialde askotan bezala, eta batez ere hiri gune handietan, hemen Irlandan, etxebizitza bat sortzeko modua oso zaila izan da pertsonentzat, ez bakarrik langileentzat, baita ere lehen klase ertainekoak zirenentzat. Hau da, erosketa prezioa edo etxebizitza bat alokatzeko prezioa oso altua da. Izan ere Dublin da Europar Batasuneko 5. hiri garestiena, eta ez da txiripaz gertatu, eta ez da naturaren indar bat baizik, eta hori da 3 hamarkadatan etxebizitza politika lehori beralak egon direlako erakunden aldetik. Eta sistema oso zentralista da, gobernuaren aldetik, hemen Irlandan. Eta baita ere, gobernuaren egitura lokalak, udaletxeak ere egiten dituzten etxebizitza politikak. Beraz, Sinn Féinen ahalegin du gara azken urteetan, nolabait marrazten nolako izango litzateke etxebizitza politika alternatibo bat, sistema alternatibo bat. Hau da, izango litzatekeena benetako beharrei erantzuten. Hau da, atzean gelditu diren pertsona horien guztian beharrak asetzen, porrotek duten politika horien ondorioz. Baina behar dugu bide horri bat. Ze kaleko jendea bizi direnak, beren familiak atera nahian, horiek ez dute zertan jakin zentzuk diren xehetasun guztiak. Beraiek jakin behar dute ea plan sinesgarri bat dugun egiazko urratsekin. Eta eramango gaituena etxebizitza sistema hobe batera. Eta nolako izango da etxebizitza sistema hori? Ze prezio izango duen? Apartamentu bat alkilatzeak zenba balioko du? Hau da, zenba kostatuko zaie beraiei erostea, etxe bat erostea, beraz,
nire liburuan 3 gauza egin nahi nituen. Alde batetik errepaso bat egin nahi nuen, historiaren errepaso bat, jakiteko zergatik gauden gauden tokian, eta bigarrenez, begiratu nahi nituen azken 30 urteko politikak nola garatu diren. Batez ere konparatuz Irlanda beste herrialde batzuekin, baina batez ere Irlandan oinarrituz. Eta gero 3. zati bat du liburuak, eta hor nire asmoa zen nolabait sistema berri hori marraztea. Hau da, bide hori marraztea. Eta liburuaren argudio oinarrizkoa da, azken 30 urteetan gertatu dena Irlandan, hau da, gobernuak hartu dituzten erabaki horiek, nolabait kendu egin dute inbertsio horiek, ez dira inbertsio horiek egin etxe bizitzan, beharrezkoak zirenak etxe bizitza zerbitzu horretan, hau da, erantzunkizun hori traspasatu egin dio merkatuari. Gobernua erretiratu egin da bere gai horretaz, bere erantzunkizunaz. Eta gure arazoa, beraz izan da, estatuak transferitu egin dula bere erantzunkizuna merkatura, eta alde batera utzi du egoera oso kaskarra, eta alde batera utzi ditu pertsona asko, etxe bizitza bat ezin izan dut dezaketenak, beraz emaitza izango litzateke, soluzioa izango litzateke, gobernuak ere berriro bere eginkizuna bere gain hartzea. Horregatik dira garrantzitsuak erakundeak. Eta nik uste dut, inplikazio handiagoa behar dugula estatuaren aldetik, eta ez bakarrik gobernu zentralen aldetik, eta toki gobernuen aldetik, baizik eta baita ere, etxe bizitza elkarteen aldetik. Elkarte horiek irabazi asmorik gabea, eta pixka bat arduratu egiten dira etxe bizitzaren merkatuaz. Eta nahi baldin badugu etxe bizitza merkatu bat, eta ez dadin izan lehiak eta ikaragarria duen merkatu bat, orduan bai gobernuak egin behar duela zerbait, inplikatu egin behar du eginkizun horretan, hor egon behar du kontrolatzeko, eragile guztiak kontrolatzeko, eta inork ez dezan jokatu, modu kaltegarri batean herritarrentzat. Badago ekonomilari bat, Jeremy Corbynekin lan egin zuena, eta ekonomilari horrek esan zuen, hasi behar dugula pentsatzen estatu ausart batean. Hau da, estatu bat prest egongo dena esku hartzeko gai hauetan guztietan, etxe bizitzan, politika sozialetan eta bar. Eta etxe bizitza adibide oso egokia da. Eta peli hori entzunez, eta nola esan duen ikuspegi bat izan behar dugula sistema alternatibo baten aurrean, mundu desberdin bandi, erabat ados nago pelok esan duenakin. Nik ere esango nuke elkarrizketa hori eduki behar dugula herritar guztiekin, baina bien bitartean badira pertsona batzuk pobrezian bizi direnak, etxe bizitza pobrezian bizi direnak, edo badirela pertsona batzuk egundoko prezio ordaintzen ari direnak apartamentu txiki batean bizitzeko Dublin erdialdean, aurre batzuek ez dute etxe bizitza duinik, eta 100 milaka pertsona daude kalean lo egiten. Hau da, kanpinendak daude Dublin osoan barreiatuta, beraz, guk pasatu behar dugu ariketa horretatik. Ikuspegi zabalago bat lortu behar dugu, baina zerbait egin behar dugu oraintxe bertan, pertsona horiek guztiei laguntzeko, eta lurralde metafora bat emateko, azken 20 urtean ikusi dugu merkatuak politika sozialaren lekua hartu duela, hau da merkatuak kendu egin dio arlo sozialari, eta egoera hori irauli egin behar dugu, erreklamatu egin behar dugu rol askoz ere aktiboagoa estatuaren aldetik arlo hauetan guztietan. Eta Irlandan ikusi duguna da, azken urteetan, hasi egin dela herri mugimendu bat etxe bizitza arloan. Hainbat ikaslek okupatu egin dituzte eraikinak, etxeak hirietan. Badago aliantza informal xamarra hainbat mugimenduren artean, baina hoietako asko daude. Eta denek gaia eztabaidatzen ari dira, etxe bizitzaren gaia. Eta gainera mobilizazio masibo bihurtu da gizarte zibilaren aldetik. Hau da, mugimendu horiek guztiak etxe bizitza duina eskatzen dute eta eskuragarria. Eta ordaindu daitekena, eta horrek efektu oso garrantzitsua du, ze hitz egin duzu ere kulturaz eta jarrerez. Eta guk ikusi duguna azken urteetan Irlandan izan da nola aldaketa bat egon den jarrera publikoetan, baita ere mugimendu formalen parte ez direnen aldetik, kaleko jendea ulertzen hasi da, konturatzen ari da zergatik dauden haurrak larrialdiko etxe bizitzetan, zergatik dauden itxaron zerrenda etxe bizitza sozial bat lortzeko 15 urtean.
Zergatik gertatzen da, hori arrazoi badago, ez da kasualitatez gertatzen, badago arrazoi bat horretarako guztierako, dena dago elkarlotuta, dena dago etxebizitza politika neoliberal bati lotuta, porrota izan duen politika, gobernuak ezarri duena, eta guk hori aldatu nahi badugu, antolatu behar dugu eta mugitu behar dugu herritar gisa. Hainbat erakunde egon dira, lanean ibili direnak, joan dan hamarkadan, eta gero hauteskundetan ere argi ikusi zen aldatzen ari direla jarrerak. Beraz, inkestetan, galdetzen zitzaionean herritarrei zintzen gairik garrantzitsuena hauteskundetan, gehienek erantzuten zuten etxe bizitza zela gairik larriena edo garrantzitsuena. Eta beste gai batzuk ere bazeuden, elkartzearena, gero zen muga jarri diguten Ipar Irlandaren eta Errepublikaren artean, baina, bueno, gu Sinn Féinek emaitza oso positiboa lortu zuen azken hauteskundetan. Zergatik, guk ikuspegi oso argia dugulako, badakigulako nola nahi dugun gauzak izatea. Eta gainera badugu ibide horri bat, eta horrek gure alde egin du, noski. Programa bat egon da, BBC-ren aldetik, saio bat kalera ateratzen zen, eta herritarrei galdetzen zien, ea zerbait aldatu den Brexitaren ondoren, eta ea pertsona horiek, ea egongo lirateken Irlanda elkartu baten alde. Eta ikusi dugu lehen alde etzeudenak, elkartzearen alde, orain bai daudela Brexitaren ondoren, beraz aldaketa bat egon da, jarrera aldaketa bat. Baina noski, gehienak, pertsonen gehienek, ez dute guk orain hitz egiten dugun bezala hitz egiten, ez dira gai horretan pentsatzen ari. Hau da, lanera joaten dira, etxera joaten dira, eta nahi dute etorkizun hobea bere seme-alabentzat. Nahi dute bere adeskedekin atera eta kirolagin. Eta nahi dute parte hartu kultur jardueretan. Eta bapatean, guk elkarrizketa hauek ditugunean garrantzitsuak direnak, orduan gogoratu behar dugu guk ere nola pentsatzen duen kaleko herritarrak, ez dutela gu bezala pentsatzen, ez dituzela elkarrizketa hauek, ez dutela hitz egiten hizkera berbera erabiliz, beraz guk haiekin hitz egiten dugunean ere aldatu egin behar dugu gure hizkuntza, gure hizkera. Gauzak ikusi behar ditugu beren ikuspegitik. Hau da, guk erabiltzen dugun hizkerak izan behar du ulergarria herritarren aldetik. Eta gu gai bagara hori egiteko, orduan bai izango dugula arrakasta. Indartu egingo dugulako mugimendua eta eraiki egingo dugulako indar politikoa, guk behar dugu indar politikoa, erakundetatik kanpo behar duguna. Eta amaitzeko nire parte hartzea zerbait esan nahiko nuke. Ez gaude erakundeen kargu, ez da guk oraindik ez dugu nahi dugun boterea, baina kontutan izan behar dugu herrialde batzuetan ezkerrak bai, boterea zuen kasuetan, adibidez Grezian, ezkerra boteran zegoen, gobernu zentralean zegoen, botere ikaragarria zuen ezkerra Grezian, eta egon zen oinarrizko mugimendu oso garrantzitsua, eta ematen zuen aliantza perfektu bat zegoela Grezian erakundeen artean, eta, ezkerreko erakundeen artean, eta gero kaleko mugimendu herrikoiaren artean, baina ze gertatu zen, talka egin zuten aurrez aurre, horma baten kontra, Europar Batasunaren hormaren kontra. Beraz, hitz egin behar dugu ere horretaz, zergatik porrota izan zuen Greziak, zergatik gure kideek porrota izan zuten, eta gero Portugal. Zer da gertatzen Portugalen? Hau da, ez genuke beldurrik izan behar beste herrialde batzuetatik ikasteko, beren arrakastetatik eta beren porrotetatik, noski, beti modu errespetuzko moduan. Ze, noizbait iritsiko gara gobernura. Eta indar progresistek, ezkerrekoek iritsi behar dute gobernura noizbait. Eta eraldatu egin berritugu gauzak barrutik, tripetatik, erakundeetatik. Eta prestatu behar dugu, ez dugu bakarrik gure artean hitz egin behar dugu baita ere beste pertsona batzuekin ikasteko zer ikasi behar dugun beren arrakastez eta beren porrotez. Mila esker, eta badugu, galdera bat biondako, aberrea zer iruditzen zaizue, posible aldira alternatiba publikoak egitura instituzioetatik aldaketari gabe?
Peio hasiko zarazu? Bai, nik esan duenarekin guztiz ados nago, nik uste behar dela oreka bat, eta nire azalpenaren lehen zatian pixkat hori saiatu naiz, ez? Pixkat dimensio vertikalan eta horizontalen arteko oreka bat behar da. Osa, lehen esan dut, ez? Goiti bera eta beti gora, ez? Osa, beti gorako horri gero eman diote hori garatu du pixkat, ez? Baina egia da esan duena, ez? Gaur egune ze gizarten mota dauzkagu. Eta hori ez badugu ondo neurtzen, realitatean kontra ingo dugu. Eta nik uste dut denoi gertatu zaigula, ez aurrekoan komentatzen genuen telefonoz, Patri, frustrazioak kudeatu beharra, eta da, basoaz udaletxe batera kasu hontan, baina beste dozein esparru instituzionaletan berdin, nahi duzu parte hartze hori sustatu, eta aurkitzen zara, jendea ez dagoela parte hartzera emana. Ez daukazula baldintza kulturalik horretarako. Jendeak ez du parte hartu nahi, jendeak nahi du ondo bizi. Eta horrei dira dauzkagun gizarteak. Eta hori ez badugu ondo neurtzen, ez dugu asmatuko, ez? Orduan, dimentsio horizontal hori nik uste dut etengabe landu behar dela, eta hor behar ditugu aldaketa kultural, arnaz luzeko aldaketa kultural horiek landu, ez? Sustatu, baina aldi berean behar dugu efektibidadea. Nik uste goiti berako dimensio horiek, dimensio vertikal horrek, berak aipatu dena bezala, bilatu behar dutela efektibidade bat. Gehiago, halako kontestu hain zaietan, ez? Krisi sozialen eta ekonomiko handiko kontestu baten, ez? Badakozu etxe bizitzaren arazo hori, eta hor, parte hartze prozesua importantea da, eta deliberazio horiek eta egitea, baina importantea da, ematea soluzio bide efektibo bat arazo horri, ze jendearen gehiengo batek ez du parte hartuko olako deliberazio prozesu baten, nahi duen, taukana da arazo bat, arazo larri bat, eta bere bizitzari eragiten diona, eta orduan horri soluzio bat ematen espadiozu, jendeak ez du aldaketari ikusiko, ez? Orduan nik uste dut hor behar dugula oreka hori ondo zaindu, ez? Eta gero, nik uste dut egin duen reflexio hori, dator, momentu enten badago estatuaren itzulera bat, ez? Lehen esan dako hori, ez? Dogma neoliberal horiek utxe egin dute, eta begibistakoa da merkatua ez dela gai, bere kabuz, dauzkagun arazoi aurre egiteko. Arazo askotariko. Etxe bizitzarena da bat, baina klimaena da beste bat. Gure gizarteetan daukagun aniztasun kulturala ezin daiteke kudeatu goiti bera, modu demokratikoan. Dualizazio soziala, eta bar, ez? Hori merkatua ez da gai bere kabuz hori konpontzeko. Eta orain, ikusten ari dira, zantzu batzuk emate dutenak ziklo ekonomiko berri bat edo etor daitekena, ez? Aste honetan jakin du, hori Bidenek estimulu programa bat martxan jarri nahi du Roosevelten garaiti ikusten ez dena, Europar Komisiotik ere entzutena literatura bat orain arte entzun ez dena, ez? Eta orduan horrekiko reakzionatzen dugu beti normala denez, reakzionatzen dugu mesfidantza handiarekin, ez? Baina nik uste dut interpretatu behar dugula egoera hau. Dator, aldaketa handi bat, neoliberalismoak porrote egin duelako, inoizko desberdintasun sozial handiena sortu dituelako, eta krisi ekologiko bat ekarri duelako, gizadiaren biziraupena bera kolokan jardezakena epertainean, ez? Ordan, halako kontestu baten, nik uste dut ezkerrak egin behar duela estatuaren kontrola irabazi. Eta goiti berako pixkat dimensio hori importantea da, eta hori, ados nago egin behar ditugu, aktivistak instituzioetan txertatuak, horretarako, ez? Planteatzeko hortik logika neoliberalen kontrako bestelako erantzunak, ez? Nik uste dut, hurrengo garaietan hor aukera berriak zabatzen dira baita ere. Eta hor ere, egon bar garela, buru belarri. Halako gaietan, etxe bizitzarena bezalako gaietan, transizio energetikoa bezalako gaietan, datorren rekonbersio industriala pixkat horri erantzun estruktural bat emateko saiakeran, eta bar, eta bar. Oen, galdera hau erantzuteko? Absolutely, and to answer the first part of the question in terms of... Bai, ados nago. Guztiz ados. Erakunden aldaketari buruz, lehenik eta behin, jakin behar dugu, ezkerrak izan duen arazoetako bat izan dela, lehia bat egon dela erakundeak zer diren ulertzeko moduaren inguruan, sistema kapitalistaren testu inguruan, eta hor sortzen da gure antxietatea,
eta hor sortzen dira ere erakundeetan sartzeko orduan agertzen diren arazoak, baina esango nuke erakundek beraiek ere arazoak dituzela leku gatazkatxoak diren heinean sare bat dira, eta hor borroka ekonomiko eta politikoak sortzen dira kaleetan bezalaxe. Sindikatuetan bezalaxe, edabideetan bezalaxe, erakundeak ere leku gatazkatxoak dira. Eta nik esango nuke hemen gauden solaskideak ados gaudela, eta ulertzen dugula, arkitektura sare bezala tratatzen baditugu erakundeak guk hor barruan ere egon beharko dugula, jendeak parte hartu beharko duela sarearen parte horretan ere bai. Beraz, arkitektura hori barrutik definitzea interesatzen zaigu. Askotan gertatzen da, ez da? Ez bazaizu gustatzen estilo kontserbatzaile arkitektura, bazuk leiho bat egin dezakezu, eta horrela eraldatuko duzu erekinaren itxura, eta barreza. Eta horrela argi gehiago, aire fresko gehiago izango dituzu etxe bizitza horretan. Kasu honetan gauza bera eta aldaketa esanguratsuak proposatu behar ditugu. Atzo adibidez gure parlamentuan eztabaidatu zen lege bat, eta lege horrekin zehaztu egingo dira karbono isurien murrizketak, eta loteslea izango da, datorren 10-15 urterako lege loteslea da. Eta gobernura iristen diren indar guztiek bete behar dute lege hori. Emisioen helburu horiek bete egin behar direlako, demokratikoki erabakitzen diren horiek. Eta trantsizio honetan zehar eta itun berdea betetzeko horrelako neurriak hartu behar dira eta hartzen ari dira gobernuak. Guk gainera Irlandan hegoan badugu konstituzio bat, eta behar duguna dira elementu sozial, ekonomiko batzuk konstituzio horretan antxertatu behar ditugu. Eta horrela, hori eginez gero, konstituzio bermeek albidetuko dute erakundeen eraldaketa. Formulazio politikoen bitartez, gobernuek gauza jakin batzuk bermatu beharko lituzkete, besteak beste, karbono emisioak. Eta hori da testuinguru horretan gabiltza, eta gogoan izan behar dugu proiektu politiko handiak ere baditugula eskuartean. Irlandaren kasuan lurraldea elkartzea, zuen kasuan buru jabetza. Gogoan izan behar dugu gainera normalean jendeak ez duela pentsatzen erakundeen arkitektura konstituzionalean haien egunerokotasunean. Eta hasten direnean ulertzen aldaketa bat beharrezkoa dela izaten da status quoak ez dienean baimentzen edo aukera ematen nahi duten bizimodua edukitzeko. Beraz, une oro, esan behar diegu eta helarazi behar diegu harreman bat dagoela sistema osoen artean eta haien bizimoduen artean, eta politika guztiek zerikusia dutela erakundeen arkitektura horrekin. Eta mugimendu independentista adibide argi bat da, esango nuke. Ari esker, jendeak ulertu duelako, hartu eman bat dagoela, harreman bat dagoela politika guztien artean eta konstituzioaren esparruaren artean. Eta horrexegatik, aldaketa sozialak, ekonomikoak bultzatu nahi direnean, eta horregatik, gertatu dira porrotak azken 30 urteotan, gurean, jendeak ulertu behar duena da aldaketak konstituzio mailara iritsi behar direla, eta horrek zerikusi handia duela autodeterminazio nazionalarekin, gure kasuan. Eta guk hori ongi ikasi dugu hemen, ikusi dugulako horrela jendeak ulertzen duela, kudeaketa hobe bat egin daitekela erakundeetatik, eta horrela iritsiko dela beraiek nahi duten aldaketa. Askotan aldaketaren beldur izaten delako jendea, eta orduan ulertu behar dute aldaketa hoberako izan daitekela, urratsak eman ahal izango dituztela, haien bizitza hobetzeko, eta urrats lortuko dugula benetako aldaketa sozial, kultural eta ekonomiko hori hoberako izango dena. Eta horretarako konstituzioa erdigunean dago. Eta gure kasuan proiektuaren erdigunean jartzen dugu behar dugulako aldaketa horiek maila horretara iristea.
eta esango nuke ongi egiten badugu, emaitzak izango ditugula, eta proiektu nazionalistak zalantzarik gabe jendearen eskubideak babestuko ditu, eta hori ere Mila jakina esker, hasi behar dugu. Oen, ez dakit zerbait gehiago esan nahi duzuen. Bai, peio, bai. Egin duen Deitu. hausnarketa hori da uste dut EH Bilduk orain kongresuan ponentzia politikoan egin duen berdina, ez? Eta zentzu hortan da oso interesgarria ikustea gaudela antzerako sintonia batzu, sintonia batean denok, ez? Pixkat EH Bilduk esaten du ponentzian, ez? Orain arte igual burujabetza formalari jarri diogula arreta asko, eta gure imaginarioa eta gure diskursoa, ez? Diskurso soberanista oinarritu dugula asko eskubide nazionalen aldarrikapen hortan, ez? Eta erabakitzeko eskubidea bera ere, pixkat hor konzeptualizatu dugula. Eta bideo hori ez dugula alboratu behar, ez? Importantea delako mantentzea pulsu demokratiko horren eztabaida bizirik eta pulsu hori indartzea, ez? Hemen badago gatazka politiko bat, hemen arazo demokratiko badago, eta gatazka politiko hori konpontzen da Euskal Herriaren eskubide nazionalak aitortuz eta Euskal Herriari erabakitzen utziz, ez? Baina horrekin batera, eta igual inkluso lehentasunez ikusita ze kontestu historikotan gauden, behar dugula erdigunean ekarri burujabetza materialaren eztabaida, ez? Eta pixka bera planteatu duen hori egin, hau da, planteatu nola euskal eskala demokratiko bezala izan daiteken proiektu aurrerakoi eta berdinzale baterako eskala propos bat, ez? Eta nola ezkerreko soberanismoak badaukan proposamen bat zentzu hortan. Badaukan proiektu politiko bat, Euskal Herriari lotzen zaiona, gizartearen premiak asebetetzeko eta euskagun erronka sozialei modu eraginkor baten erantzuteko, ez? Eta orduan hasi behar gara hitz egiten asko gauza hauetaz, etxebizitza politikaz, osasun sistema, zaintzaren krisiaz, eta horrek eskatzen duen soluzioetaz, zaintza sistema publiko komunitario batetaz, klimaren erronkari nola egiten zaien aurre gure herri ezaugarrietatik, dualizazio sozialari norabide, krisi demografikoaren aurrean nola bermatu dezakegun pentsio sistema publiko bat, eta bar, ez? Eta gure alden ikuste du daukaguna da, eztabaida horietako bakoitzak nahiko erraz eramaten gaituela burujabetza formalaren beharrera. Edo gure alde daukaguna testuinguru historiko hontan da, inoiz baino evidenteagoa dela, hemen eskala nolabait garapen eredu jasangarri baterako eskala lokala edo territoriala dela, hau da, badagoela buelta bat globalizazioa hor jarraituko du, baina logika batzu datozenak bueltan eta atxiki behar gatzaizkiola gehiago lurraldeari komunidade sozial-kultural kohesionatua direla, benetan ezinbestekoak alako erronkei aurre egiteko, eta horrek eramaten gaitu nahiko erraz euskal eskalara. Eta orduan, nola funtsatzen dugun gure proiektu politikoa termino horietan. Hemen posible da demokratizazio prozesu bat, halako erronka sozialei erantzun baikor demokratiko berdinzale bat emateko, eta horretarako ezinbestekoa da burujabetza material, o burujabetza formal aparkatu, ez? Eta hortik nolabait irabazi gizarte sektore berriak. Ez datozenak igual abertzaletasun klasikotik edo nolabait komponente etniko-kultural hortatik, abertzaletasunaren komponente etniko-kultural hortatik, baina gero ez da gehiago etor daitezkenak modu natural baten, hortik, ez? Haizu, ni ulertzen dut, transizio energetikoa egiteko euskal eskala funtzional badela, eta beraz, proiektu horri lotzen natzaio, ez? Hori da, nik uste dut pixkat esker soberanismoaren proiektu politikoa, ez? Eta uste dut nolait historia gure alde daukagula zentzu hortan. Igual, 20. mendean, Euskal Herrian, orain ikusita retrospektiban, igual historiaren kontra joan gara, eta egin duguna resistentzia borroka bat, ez? Ekonomiak nazionala ziren, estatu-nazio handioiek izadute, mundua horren arabera antolatu da, baina globalizazio kapitalistaren krisiaren testuingo historiko hontan, ematen du komunitate kohesionatue, sozialki eta kulturalki entidade badaukaten komunitateek, eta lurraldeari lotzen zaien komunitate horiek, direla nolabait unidade funtzionalak
ongizatean eta aurrera egiteko, ez? Beraz, uste dut, hor, esker soberanismoa daukala aukera, eta ez da kasualitate esango nuke, Irlandan esker soberanismoak salto kualitatibo bat eman izana, Eskozian prozesu independentista bat egotea, Katalunian, Korsikan, ez da kasualitatea. Eta ematen du hori badela sintoma bat, ez? Esker soberanismoa ari da asmatzen bere proiektu politikoa aurkezten gizarteari egungo kontestu historikoari erantzun baikor bat emate aldera, ez? Nik uste dut, sintonia hortan gaudela. Oso, mila esker, Peio. Oden, zerbait gehitzeko asmorik, edo bestela joan beharko dugu bukatzen. Bueno, nik printzipioz laburpen txiki bat egin behar nuen, baina egia esan da, zaila egiten zait, egindako guztiarekin, baina, bueno, nik uste, biek esan dute ideia importante bat, ez? Eta da, bion diskurtzoan, nik azpimarratuko nuke momentu hontan, ez, pertsonak erdigunean jarri behar direla, eta, hildo horretatik esan duzun bezala orain dena irabasteko dugu, eta, pentsatu beharko dugu, eta nola egiten dugun hori, ez? Eta, zuk bai hainbate adibide eta planteatu dituzu, eta hoenek ere bai instituzioetan eta bai kalean egon behar garela, uztartu behar dugu lan hori eta nola egiten den eraginkorra eta arrakastatsua izateko. Eta, goitik bera, behitik gora ere bai, eta, bukatzeko eskertuko nuke pixkat emandako baikortasun puntu hori, nik uste dut egoera larri baten gaudela, eta batzutan, azken bola honetan, eskortasunan ikuste gehiagiari dela zabaltzen eta ez dela ona, ez? Gauzak edo prozesu eraldatzaileak aurrera eramateko. Eta, zuen adibideekin ikusten da, ez? Gauzak egin daitezkela, aukerak badaude, orduan, mila esker emandako ideiarengatik eta egindako hausnarketarengatik. Eta orduan, hemen uzten dugu eta mila esker beste aldean zaudeten guztioi.
Eguerdion denei, txetik eta hemen platoan jarraitzen ari zaretenei. Gaur goizeko bigarren panelari edo mahaiari emango diogu hasiera. Ni Doia Zengotita bengoa nauzue, Iratzar Fundazioko kidea. Eta momentu honetan mahai hau dinamizatzen edo gidatzen saiatuko dena. Ohar bat, zeren aurretik, bai hemen zaudetenoi, baita etxeetatik jarraitzen ari zaretenoi ere, galderarik okurritzen bazaizue, entzuten ari zareten bitartean, idatzi edo kanalean, edo paperean eta mikrobidez, sarrera emango dizuegu eta helaraziko diegu maila osatzen duten hoiei. Eta hau esan da, hasiera emango diogu bigarren mahai honi, panela berdina izaten jarraituko du eta panelaren izenburua bada boterea okupatu elkarbizitza ona eraikitzeko, baina mahai honetan intersekzionalitate edo elkargurutze batetik arituko gara eta bada goizean jada hasiera eman dioten instituzio, komunitate eta hori eraldaketa prozesu baten jartzeko intersekzionalitate, elkargurutze edo josketa horri emango diogu. Atzoko egunean ikusi genuen gure zutabeak horiek direla, baina bai gaur eguneko egoeran eta hasieran bertan Florenek aipatzen zuen nola kapitala ari den desdemokratizazio prozesu batean, uste prozesu batean eta nolabait instituzio eta komunitateen arteko elkargurutze hori deslotzen ari den. Guk horri aurre eman nahiko diogu eta josketa egin nahiko dugu, baina galdera batzuk baditugu horretarako. Nola egiten da komunitate eta instituzio publikoen arteko josketa hori, nola egiten da hori gainera gaur eguneko garaietan, zeintzu dira erronkak eta nola imaginatzen dugu etorkizun batean izan daitekeela. Hau esan da, mahaia osatzen duten hoien aurkezpena egingo dizuet, batetik nire eskuinaldean Nerea Kortajarena duzue, gizarte langintza eta hezkuntzati dator bera ikasketez, Emaus Fundazioan aritu izan da 17 urtetan eta feminista, EH Bilduko legebiltzarkide dugu, eta pobrezia eta gizarte arloan aritzen da, sozialetik dator beraz. Nire ezkerraldean duzue Carlos Renedo, bera arkitektura eta soziologian dator ikasketetan, hirigintza eta sozialaren arteko uztarketa bat egiten du eta gaztetatik auzo herri mugimenduan militatutakoa, ikuspegi politikoa beraz berekin dakar. Egun, hiri prozesuetan eta gizarte honek gizartean ze eragin duenaren inguruan aztertzen ibiltzen da, ekonomia sozial eraldatzailean ere bai, hiritik kooperatibako sortzaile, bazkide eta langile da, eta sortuko Kontseilu Nazionaleko kide ere bai. Eta etxetik ari zaigu, pantailaren ikusiko duzue, Urrik Kolda bera, hirigile gorri eta berdea bezala aurkeztuko zaitut, Urrik. Hirigintzati dator bera ere, baina ikuspegi gorri eta berdeak zeharkatzen du, hirigintza, energia eta ingurumenaren arloko Kopenhageko udaleko zinegotzia izandakoa da, eta Danimarkako alderdi ekologista den Aliantza Gorri eta Berdeko kidea dugu. Hirietako proiektu eolikoen kooperatibako kidea da, eta berak esan digunaren arabera, Danimarkatik etorriarren, gaur egun Bosnian dugu proiektu interesgarri batean. Beraz, ongi etorri zu ere, Ulrik. Eta galderekin hasteko, bai aurkezpen hau formala izan bada ere, eskatuko nizuek ezuetariko bakoitzari oso laburrean azaltzean nola heldu zareten, ez? Inketude edo militantzia esparru horretara, nola ari zareten horietan eta batez ere kokaleku horietatik nola bizi ulertu eta praktikatik ekin duzuen pandemia garai honetan. Igual, Carlos, zurekin hasiko gara, hiri eta espazioarekin lotutako kezka horietatik nola egin duzun? Bale, eguerdion, eskerrik asko Iratzarri gonbidapenagatik eta antolatzeagatik jardunaldi hauek. Eta labur, nola aldu naz onarte, zuk esan dezun moduan beti goneiz oso lotuta
beti egon ez oso lotuta militantzia politikora eta ja uniko garaian geneukan inkietude bat hor genduen ikasten hirigintza eta arkitektura eta beste modu batean planteatzeko gure jordura profesionala etorkizun batean. Eta gainera ikusten genuen Euskal Herrian egoera politikoagatik hainbat kuadro politiko gian ez zeuden kokatzen bere buruan esparru teknikoan eta ikusten mutxune bat zegoela gure praktikara aldatzaile ere bai teknikoki erantzun bat edo ekarpen bat eman behar zela arlo edo ikuspuntu horretatik. Eta hortaz ja geneukan buruan sortxarlako espazio bat, gaur egun kooperatiba bat bilakatu dena eta gure funtzioa edo asmoa da ekarpen bat egitea prozesu aldatzailei eta batez ere ikuspuntu espazialetik. Eta pandemian bi kontutxo, nola bizi izan dudan, bizi izan dut auzo langile batetik, non pandemia sortu izan dean instituzioa desagertu zen, erabat, eta erantzun bakarra edo, erantzuna eman behar zen komunitatetik. Eta holan antolatu genuen gure erantzun hori, abia puntua edo heldulekua izan zen elkarteak edo auzoko elkarteak eta hortik artikulatu zen erantzuna eta auzoan zeuden belabideak komertzioa, auzoko merkatua eta farmaziak. Eta hor kontratu ginen, instituzioa desagertzen denean, momentu horietan, ze garrantzitsua den komunitate bat egotea erantzuteko olako ronkei. Eta arlo profesionala, uste dute agerian geratu zela, zenolako eragina duen hiriaren espazioa eta etxe bizitzen kalitateak olako egoeretan, eta zelotuta doan klase soziala eta bizi kalitatea. Eta horre uste dute guztiok jakitun izan ginela. Oso ondo. Eta Nerea, zure kasuan, zaintza edo arlo sozial horretatik? Nei nire ikuspegitik, ni gustatzen zait esatea ni periferian bizi naizen Donostiarra naizela eta periferia aipatzen du ze uste dut nire naizenarekin zer ikusi handia duen elementua dela eta hortik ere ematen diren nire bizipen personalak eta baita militanteak ere gizarte langilea naiz ofizioz hori aurkezpen horretan ez da eta bokazioz ere bai eta azken 5 urte hauetan uste post direla, politikaren lehen lerro formal honetan harina Euskal Herria Bilduko legebiltzarkide moduan, Gasteizeko legebiltzarrean, eta baita ere gustatzen zait rebindikatzean ere militantzia esparrua, pobrezia eta gizarte bazterketarena ere izan du dela, ez? Eta elementu guzti horien baturatik edo ikusi izan dudet eta bizi izan dudet nire larrutan pandemia hau, ez? Neri pandemiak ekarri dizkit konstatazio batzuk bezala, ez? Eta gainera gizarte bazterkeriaren arloan ibili izan naizenean askotan errepikatu deten zerbaiten konstatazio ekarri dit, ez? Eta da nolabait uste deguna eta esaten digunetena baino askoz ere zaurgarriagoak eta dependienteagoak garela, ez? Eta horrek determinatzen duela baita ere maila handi batean instituzioetatik, komunitatetik josi behar ditugun erantzun horiek, ez? Eta hori niretzako konstatazio hori banuen lehendik ere nire ibilbide profesional eta militantetik justo zaurgarrienekin aritu izanagatik, baina pandemia honek danak jarri gaitu jomugan, ez? Bere seguritate vitala nolabait bermatuago edo zutela uste zuten horiek ere, egun batetik bestera, bizi izan dute, eduki dute bere larrutan eta bere gorputzetan zaurgarritasun esperientzia hori, ez? Eta hori, uste dut oso kontutan hartzeko elementu bat dela, ez? Eta agian beste konstatazio bat izan du da, nola urtetako autu politikoak pandemia honetan bere gordinenean agertu diren, ez? Privatizazioak, murrizketak, inbertsio faltak, horiek danak ikusi ditugu, baina batez ere ikusi dugu nola
gobernuak edo botereak muzkin pribatuen logikan kokatzen dituenean gure eskubideak bermatzeko eta gure bizitza ona bermatzeko ezinbestekoak diren zerbitzu batzuk ze gertatzen den, ez? Eta hori, segura asko nire ikuspegitik, residentzien alorrean oso era brutalean ikusi da, ez? Oso era gordinenean, ez? Eta hortatik nolabait ere ikusi dudan beste gauza bada, hori dana gertatu dela justuki herritarrek atentzio gehiagorekin begiratzen dituztenean instituzioak edo guri begira gehiago daudenean nolabait erantzun eskerez. Eta pandemia honetan askotan aipatu dut, izugarri markatu zian Irati Mogoionek idatzi zuen artikulu bat, planteatzen zuena jende askoren buruan orain dagoen galdera dela eta orain zerrez. Eta orain zer horretan uste dut jasotzen direla horrelako galdera sinple batean izugarrizko erronka pila eta jardunaldi hauekin zerikusia duten hainbat erronka eta hausnarketa behar, ez? Nolabait herritarrek instituzioetatik berehalako erantzunak behar dituztenean ikusi da nola arrakala hori, nola desafekzio hori, nola komunitatearen erantzun hori inoiz baino beharrezkoa izan denez. Eta niretzako konstatazio bat izan du da baita ere ikustea zeurrun dauden bizipen personal horiek instituzioetatik ematen diren erantzunetatik, ez? Egun hauetako esperientzia bera, ez? Adineko guztiak eta adinekok ez direnak, baino txertaketa momentu horren zain, SMS-a iristen zaizu eta etzera kapaza zure kabuz horrelako prozesu simple bat, zita bat eskatzeko, ez? Edo egun batetik bestera zure negozioa itxi behar dezu, laguntza behar dezu, seguritate vitalo eta ekonomiko hori behar dezu, eta instituzioaren erantzuna da handik eta minutu gutxira erortzen den lanbideren horri bat, nun azkarrenak lortzen duen laguntza, ez? Edo residentzien eremura berriro joan da, ez? Ikusi dugu nola klabea ez den izan pertsonak zaindu eta babestea, klabea izan da instituzioek bere ardurak nolabait babestea, beren bizkarrak babestea, eta hor adibidez, intersekzionalitateak sortu beharrean, adibidez pentsatu beharrean nola berrantolatzen ditugun zenbait espazio fisiko ere eta gure hiriak segurtasun eskaintzeko, beharrezkoak diren distantzia sozial horietan ere bizitza kalidade batzuk bermatzeko egindana da adinekoak egoitzatan itxi eta horrek suposatzen duen guztiarekin, ez? Orduan niretzako hori ere izan du da beste adibide bat ikusteko ze desafekzio hori ere sortu daitekela horretatik, ez? Eta horrekin ere beste konstatazio bat, eta naizta urrun egon diren instituzio horiek herritarregatik, eta erantzun horiek gehien behar dituztenean, baita ere agertu da gure izaera komunitarioa bere borbor guztian, ez? Eta ikusi dugu nola oso denbora gutxian kapaza izan dudan komunitate hori bere horretara itzuli, bere honena atera eta bestelako sare batzuk josiz, zaintza esperientziak eta ikuspegi horretatik oso emozionanteak eta segurtasuna eskaintzen zuten esperientziak emateko, ez? Orduan, niri elementu guzti horiek kontuan hartuta iruditzen zait, iruditzen zitzaiten oso sugerentea zala horrelako jardunaldi batzuetan parte hartu ahal izateko aukera izatea, baina baita ere honek kokatzen gaitula, uste dut oso erronka importanteen aurrean eta hausnarketa oso sakonen artean, ez? Eta segurazki gure sisteman joskura guztiak ikusi dira pandemian, baina gure instituziogintzaren josturak ere oso agerian geratu dira momentu honetan. Ni esker Nerea. Eta Urrik, zure kasuan, atzo ideia bezala ere agertzen zen, nola gure bizi estilo eredu honek eta krisi ekologikoak ere nolabait
pandemia eraginean baduen zer ikusia, zu ekologista izanik eta Danimarkatik nola bizi izan duzu pandemia? Bien, primero quiero decir muchas gracias. Lehenik eta behin esan nahi dut, eskerrik asko Iratzarri, eskerrik asko gonbidapenatik, hola, kaixo Idoia, Carlos, Nerea, denoi. Plazera handia bada berriz ere zuekin egotea, arpegi ezagun hoiekin eta arpegi berriekin egotea noski. Eta agur bero bat, eta besarkada bat, estu bat, Aliantza Gorri Berdearen alderdiaren partetik, Danimarkatik. Beraz, pandemiari buruzko gogoetak, ederki. Dinamarka nola bizi izan dugun, bi ideia daude hemen partekatzeko. Lehen da bizi, COVID-a iritsi zen oso momentu kaproi batean. Hau da, Danimarkako agertoki politikoan. 2019 inguruan, jadanik metatu egin ziren mugimendu sozialak, mobilizazioak, protestak egon ziren. Beti ere, larrialdi klimatikoak kontzientzia soziala sortu zuelako eta politikoa. Eta gobernu berri bat sartu zen, pandemia aurretik ere bai, gobierno sozialdemokratak bere burua behartuta ikusi zuen legieri bat proposatzea. Hau da, neurri edo helburu oso ambiziosoak 170 murriztu nahi izan zuen hamarkada batean karbono isurpenak. Listo, pun, eta iristen da pandemia eta adostu den guzti hori. Eta erabaki den guzti hori etenda gelditzen da, ikusiko dugu batenpean. Hau da, hori da emaitza, hau da, protesta sozialaren espazioak desagertu egiten dira bapatean. Eta interesgarriena izan zen, mobilizazioak proposatu egiten zutela eta beto ekonomiko desberdinak planteatzen zizkiotela sistema kapitalistari. Baina orain, 4 hilabete pasatu ondoren, itxialdi oso baten ondoren, orain Danimarka irekitzen ari da eta erronka handiena orain da aprobetxatzea espazio hau berriz ere gure buru antolatzeko eta berriz ere dinamizatzeko. Gogoeta bat hori izan da. Eta beste gogoeta bat da, ematen du odeiertzak desagertzen ari direla, hau da, odeiertz politiko horiek, garai batean genituenak, hau da, ikus daitekena eta politikoki irudikatu daitekena, bai bere espazio dimentsioan, baita ere denbora dimentsioan. Hau da, espazio itxi egiten da. Eta komunikabideen espazioa, jenden alteko elkarrizketak, hau da, horrek guztiak zer ikusia du, nor bakunatu den, nor ez den bakunatu, eta badago ikuspegi bat gizadiaren parte garela, eta ekintza bat egin behar dugula nazioarte mailan, eta baita ere nazioarteko elkartasunik ematen du ez dagoela momentu horretan. Beraz, espazioa esan dezagun itxita gelditzen da, edo gutxieneko adierazpenera murrizten da, hau da, denboraren sensazioa ere, hau da, ez dugu jadanik hitz egiten zen mundu nahi dugun etorkizunean zen da, etorkizuna zer eraikin nahi dugun baizik, eta hitz egiten dena da nahi dugu 2020ko urtarrilera bueltatu, pandemiaren aurreko garaietara, hori onena balitz bezala, baina ez da positiboa. Eta beste erronka handi bat dugu, bigarrena, hau da, ireki egin behar ditugu odeiertz horiek lan politikoan eta antolakuntza mailan. Eskerrik asko, Urlik.
Hirurentzako galdera bat, eta zerikusi handia hain zuzen ere, hirurok atera duzuelako nolabait, instituzioen gaur eguneko logika agerian utzi dela, edo eredu kapitalista bera agerian utzi dela pandemia honetan, baina eta aurrik berreskuratzen dute esan duzun hori, hortzi mugak irudikatu behar ditugula eta jardunaldi honen izenburuari so eginda pixka bat, instituzioak eraldatu eta berpentsatzeko, hain zuzen ere, hiruok gonbidatu zaituztegu, hirurok ere uste dugulako praktikatik asko egin duzuela eta ekarpen asko egin duzuela instituzio gintza hori eraldatze eta berpentsatze horretara, komunitatea eta instituzioa nola elkartu daitezken eta nola egin eraldaketa, herri eraldaketa bat alde horretatik. Beraz, proposamen bezala, botako dizuedana da bakoitzak duzuen proiektu maitatu bat, edo kutxun bat hartzea eta hor izan dituzuen irakaspenak gurekin partekatzea, nola egin duzuen josketa hori, zer irakaspen, nola bizi izan duzuen eta hori konpartitzea. Igual, Urrik, zurekin hasiko gara oraingo honetan, zure proiektu bat aurkeztuz eta horko irakaspenak guri eskainiz. Listo. Para comenzar, dar un poco de contexto, Bai, hasteko testuinguru bat, Aliantza Gorri eta Berdea, bada bigarren indar nagusia Danimarkako hiriburuan, eta guk hiriaren kudeaketan lan egiten dugu, baina hau ez da boterea izatea, ez da? Bi gauza desberdin dira, niz eta askotan gure buruari esaten digun, alkatetza dukitzea boterea dukitzea da, ez da? Ez du zertan horrela izan. Eta gure alderdiaren kasuan, Kopenhagen, badago alor bat funtsezkoa dena, eta da hiriaren ingurumen eta energia garapena. Eta horrek beti jendearen kezka biltzen du, eta enpresa publikoek ere interes handia dute honetan, energiaren kudeaketan, zaborren kudeaketan, berogailuarekin lotutako gaietan, eta kezka beti izaten da nola demokratizatu hori guztia, nora eraldatu ekologiari dagokionez jasangarriak izan daitezen eta sozialki justuak izan daitezen. Hori pixka testuinguru moduan. Beraz, hori guztia kontuan izan da, duela 20 urte, eta proiektu honetaz hitz egingo dizuet, duela 20 urte, herri kooperatiba batek Kopenhagen bultzatu zuen garai hartan, offshoreko parke eoliko handiena zena. Kopenhageko portuan bultzatu zuten, haren eraikuntza, hainbat urtetan, lan egin zuten kanpaina batekin, afiliazio bat bultzatzen zuten, 10.000 bazkidera iritsi ziren, hiri kooperatiba horretan, eta herritarren kooperatiba horretan, eta kooperatibak bere lanaren bitartez presioa egin zion hiriari, beraiek ere sozioak izateko. Beraz, proiektuaren erdia hiriarena zen, Kopenhageren hiriarena, eta beste erdia kooperatibarena. Beraz, bazeuden udal enpresa eta kooperatiba jabetzan. Eta abia puntua izan zen, aizu, eta nire partean nirea da, eta zurea da. Hori argi zegoen hasieratik, zer gertatu zen? Udalaren enpresa, energiaren arloko enpresa, momentu batean bere partea privatizatzeko erabakia hartu zuen. Erabaki zuen, privatizatu egin behar zuela, eta enpresa pribatu bati saldu zion, mozkinak egon ziren bitartean, eta baiketak egon ziren, dirua beste modu batera erabili ziren. Beraz hori gertatu zen, gero, berriro, hildo politikoa aldatu zen, eta
hiriak beste ikuspegi bat zuen, beste estrategia bat zuen, eta bapatean batzuen helburua izateko karbono emisioetan neutro izango zen lehenengo hiria, 2025erako. Eta orduan, hiriak berriro erosten du, bere partea, lehen baina garestiago, eta berriro publifikatu egiten da pribatua zen parte hori. Eta bere politika da instalazio gehiago eraikitzea, energia berriztagarri gehiago sortzeko. Baina ez du aurkitzen hori hirian egiteko modu egokirik, eta orduan hasi ziren Danimarkako beste leku batzuetan eraikitzen, hiritik 200 kilometrora, 400 kilometrora, eta eredu berdin horrekin, jatorrizko proiektuaren eredu horrekin berarekin planteatu zuten, elkarrekin edo beste bazkide batzuekin eraikiko dugu, bilatuko ditugu bazkideak, tokikoak, eta gertatzen zena zen toki mailan askotan ardura edo kezka ez zela eraldaketa energetikoa, trantsizio berdea, alegia. Askotan jendeak kezkatuta zegoen enpleguaren beharrarekin. Eta nahi zuten toki mailan enplegua sortzea, eta orduan beraien planak ez zetozen bat udalaren planekin. Eta beraz, egintzen izan zen, erreplikatu, izan ere, eredu inklusibo bat nahi zuelako, udalak, eraldaketa sozialak eta ingurumenekoak bultzatzeko, eta konturatu ziren egin bat zutena izan zela erreplikatu eredu bat, eta agian beraien jarrera izan zen zurrunegia, eta beraien planteamendua izan zen, hau guk erabaki dugu, eta horrela egingo dugu, eta onurak zuentzat izango dira, ulertu ala ez. Hori izan zen beraiek hartu zuten jarrera, sentitu zuten hori zela hartu behar zuten bidea. Eta zer gertatu zen kooperatibarekin? Oxioreko parkearen erdia zuen kooperatibarekin. Haien mobilizazioen bitartez, kooperatibek, beste kooperatibak sortzeko bultzada sortu zuela. Hirian, kooperatibak gehiago sortu ziren, instalazioa jartzeko itsasoan, kostaldean, hirian, proiektu txikiak ziren, eskala txikikoak, baina lotuta zeudenak bizilagunen edo bertako biztanleen interesekin. Beraz, adibide horretan, zer ondorio atera ditzakegu? Ikus dezakegu, erresilientzian jartzen dela arreta, zeren erresilientzian komunitatearen antolatzeko moduaren erresilientzian. Eta adibide hori hartzen dut ezagutzen dudalako, eta banituen adibidez hartu etxe bizitzarekin lotutako beste adibide batzuk. Eta agian labur-labur aipatuko dut. Lehen, Kopenhagen, hiria bera zen, etxe jabe handiena. Eta jarduera neoliberalen ondorio saldu egin ziren etxe bizitza horiek, parke publiko hori desagertu egin zen, eta orduan langileek beraien soldata batez besteko horiekin zailtasunak zituzten edo ez zituzten lehen bezain beste erraztasun etxe bizitza bat ordaintzeko, ezta? Etxe bizitza publikoen parkea txikitu egin zelako. Eta gertatu zena izan zen garai hartan, asko ezin zirela privatizatu, ez zirelako publikoak eta beste kooperatiba batzuena zirelako. Beraz, herritarren mende edo herritarren esku zeuden, baina ez ziren publikoak, kooperatibenak zirelako. Beraz, kooperatibaren formula horrek gurean balio izan digu honetarako, baina arazoa izan daiteke agian ez dela nahikoa izango representatibitatearen arazoa konpontzeko, inklusioa bermatzeko, edonor ezin delako kooperatibista izan, ezta?
Beraz, kooperatiben arazo hori hor dago eta hori ere nolabait konpondu egin beharko litzatekeela. Baina ondorio gisa, agian esango nuke guk ezker erradikal gisa, batzuetan gure burua engainatu dezakegula. Askotan guk hartzen ditugun ideiak, atera egiten ditugu herri mugimendutik eta sartu nahi ditugu udal enpresa batean adibidez, baina emaitza ez da izango berdina. Herri mugimendua ez dagoelako enpresa horretan. Eskerrik asko, Ulrik. Eta nerearen kasuan, zein da esperientzia hori, ze irakaspen? Ba ez dakit kutxuna bezala definitu daiteken esperientzia badela, baina instituzio gintzaz ari ginala eta ikaspenetaz ari ginanez, pixka bat esperientzia hori identifikatzeko saiakera horretan, igual polemikoa izan daiteke, baino nola zein fineko kideak gaur goizean esan duen baita ere konplejo gabe aritu behar dugula, nik bota egingo dute. Nik aukeratutako nire esperientzia hori edo hausnarketarako izan du da orain 2 urte uki genuen aurrekontuen negoziaketa. Urtetako ariketa politiko nagusiena izaten da instituzioetan aurrekontuen eztabaida eta jardunaldi hauetan parte hartuko duen Larraitz Ugartek ere askotan esaten digu, gure txiki mundoan oso ariketa importantea da, garrantzia handikoa da eta aurrekontu garaian gu aurrekonturik besterik egongo espaldiz bezala aritzen gera. Baina kuriosoa da, ze normalean guretzako hain garrantzitsua den eztabaida hori herritarrentzat oso garrantzi edo interes gutxiko ariketa politiko bat izaten da, ez? Eta oso urrutitik nolabait bere bizitzarekin zerikusia ez duten elementu edo eztabaida bat bezala bizi izaten da legebiltzarretan edo udaletan eta ematen den zera hori, eztabaida hori, naiz eta gero politika publikoak hein handi batean determinatzen dituzten zenbait eztabaida ematen den momentu horretan, ez? Eta horregatik aukeratu dut, ez? Momentu horretan kontestuan jartzeko baita ere Ulrikek egin duen bezala, eztabaida horrek kointziditu zuen pensionisten mugimenduaren ez dakite loraldi handienarekin, ez? Uste dut urtetako mobilizazio importante horiek protagonizatzen ari ziren pensiodunak eta ikuspegi askotatik eredugarria zen borroka bat kaleratzen ari ziren momentu horietan eta gainera bereziki iruditzen zitzaigun kaletatik oso urrunduta egon ziren emakume adinekoak protagonismo berezia lortu zutela mugimendu horretan eta pixka bat perspektiba horretatik guk heldu genion negoziaketa aurrekontuen negoziaketari beste klabe batzutan, nolabait eztabaida hori beste klabe batzutan kokatzeko saiakera batean, ezta? Gure planteamendua izan zen nolabait kalean hainbeste pertsona eta hain leku desberdinetatik eta esperientzia vital eta baita ere militantetik etorritako jende desberdin hori batzeko gaitasuna izan zuen elementu hori, aldarri hori edo asarre hori, azken finean bizitza duinen aldeko aldarri bat zena, guk legebiltzarrera eraman egin behar genuela, instituzio barrura eraman egin behar genuela, eta gainera lehen lerroan jarri behar genitula borroka horretan jota fuegoa izian emakume horiek, emakume horiek izan ziren urtetan bizitza sostengatzen aritutakoak, baino egin berdinean ere bizitzak sostengatzen arituta gero, jubilatzeko aukerarik izan gabe, era
bizitza prekarioetara kondenatutako horiek zirelako, ez? Eta orduan iruditzen zitzaigun borroka horrek bazitula hainbat elementu eztabaida politikoaren erdigunera eraman behar zirenak, beti esaten ari ginelako bizitzak erdigunera, nolabait instituzioek erantzun egin behar diote, orduan hasarre hori eta borroka hori nolabait instituzionalki artikulatzeko saiakera hori egin genuen, ez? Eta maila handi batean iruditzen zait baita ere, zentzu horretan gure koalizioak izan zitek momentu horretan zeukan botere kuota hori herritarren esku geratzen zen edo mugimendu horien esku geratzen zen, eta hori ere ez da koste egiten den ariketa da. Boterea bestekin banatzea ere, nahiz eta guk planteamendu batzuk oso barneratuak ditugun, bada gauza bat, baita bizitza personalean ere zaila gertatzen dena, ez? Horretatik, esperientziak erakutsi zigun, klabe ordinariotan edo ohiko klabetan tokatzen ez diren gai horietan hitz egiteko gaitasuna eskaini zigula negoziaketa prozesu horrek, ez? Eta gainera oso negoziaketa prozesu luze izan duzen, eta 2 hilabete luze pasa genituen pertsona zaurgarrienen beharretaz hitz egiten, eta hoiei buruz hitz egiten, eta ez normalean horrelako ariketa politikoetan gertatzen den bezala, edo rotondei buruz, edo ezer konkretu hitz egin buruz, alderdien arteko alderdikerien inguruko kontuetaz, ez? Hitz egin zen pensioetaz, hitz egin zen emakume pensionistetaz, hitz egin zen gazte prekario horietaz, elementu guzti horiek egondu ziren oso denbora luzean titular asko jasotzen eta eztabaida politikoaren erdigunean, ez? Erakutsi genuen gainera prozeso horretan bersio ofizialak beti ez direla benetazkoak, ez? Eta naizta negoziaketa prozesuetan eta horrelako aurrekontuen eztabaidatan gauzak oso estankoak direla erakutsi nahi izaten zaigun, adibidez kasu honetan, pentsioez hitz egitea ez da tokatzen erkidegoan, tokatzen da, zergatik ez, ari gera bizitza prekarioetaz hitz egiten, ari gera bizitzaren jasangarritasunaz hitz egiten, ari gera pertsonen trajektoria vitalean importanteak diren zenbait elementu ez hitz egiten, eta nola ez dugu hitz egingo instituzioetaz horrelako elementuei buruz, ez? Eta baita ere ikusi genuen, bersio ofizialetan manejatzen diren beste kontu batzuk ere zalantzan jarri daitezkena, ez? Ez dela beti zenbakiek kuadratu behar dutela, eztabaidaren erdigunean ez duela egon behar beti nolabait kontuen jasangarritasuna baizik eta bizitzen jasangarritasuna ere eraman zitekela, ez? Eta eztabaida horretan ere nolabait saiatu ginen beste klabe batzuk ere mahaigaineratzen, eta zan urteetan egindako autu politiko bat zalantzan jarri behartzela, eta zan urteetan murrizketak ematen ari ziren, krisi garai batean justuki eztabaidagai izan zen diru-sarrerak bermatzeko errentan murrizketa zorrotzak aplikatu ziren, baldintzen gogortze bat emandu zen, baldintzen gogortze hortan gainera emakume asko tresna horretan edo bizitza, nolabait, seguridade vitala eskaintzeko erramienta horretan emakumeak gizonezkoekiko erabateko menpeko geratzen ziren, eta ariketa horretan erakutsi nahi izan genuen murrizketa horiek eman zirela, baino gainera nolabait inoizko aurrekontu kantitatea handiena eskuartean genduenean ez zuela logikarik murrizketa horiek mantentzea, ez? Eta gainera nolabait genero ikuspegitik ere zeuden arrakala horiek ere hautsi egin behar zirela eta baliabideak bizitzak hobetzeko jarri behar genituenak, ez? Orduan, zentzu horretan hori kontu publikoetan hori aldarrikatzea importante iruditu zitzaigun, ez? Beste ikuspegi batetik ere, horrelako ariketa politiko lehen mailako edo nagusia den ariketa horretan, bi emakume aritu ginen negoziaketan,
gizonezkoen plantel handi baten aurrean, eta hori ere ez da ohikoena. Esan nahi, klabe politikoetan, emakumeak horrelako erabakiak hartzen, ez da ere ohikoena, ez? Eta gero niretzako eta nire ibilbideangatik ere eta periferiaren elementu horrengatik oso emozionantea izan duzen kontu bat izan duzen, azkenean pertsona prekarioenak, bizi baldintza gogorrenak zeuzkaten horiek, edo periferian zeuden horiek baldintzatu zutela aurrekontua batzui baiezkoa eman edo ez eman. Eta hori iruditzen zait ezkerreko perspektiba batetik izugarrizko ariketa koherentea dela eta balioan jartzekoa dela. Ikaspen asko utzi zizkigun, baino bada ikaspen bat oso importantea niretzat, eta da guk pensionisten aldarrikapenak eraman nahi izan genituen eztabaida politikoaren erdigunera, baino pensionistek ez gintuzten babestu prozesu horretan. Batzutan hori guk diseinatu genuen prozesu guzti bat, perspektiba eraldatzaile batekin, elementu eraldatzaile askorekin, elementu guzti horiekin jarri ginen beste botere hegemoniko batekin, buruz buruko batean, kalean zegoen aldarri hori eta nolabait haserre hori eraman nahi izan genuen legebiltzarrera eta eztabaidaren erdigunera banatu nahi izan genuen boterea, baina banatzera joan ginean ikusi genuen guk egiten genuen eskari horrek ez zuela bat egiten, edo etzala bere horretan ulertu aldarri horren protagonista zirenekin, ez? Ze hor, egia da, tirabirak izan genitun, adibidez, pensionisten mugimenduarekin, nahiz eta guk konpartitu genuen negoziaketa horietan gertatzen zena, zeuden eskaintzak. Horregatik esperientzia kutxuna da, ariketa importante badelako, eta batzutan ere konplejoak entzen ditugunean, horrelako ariketak ere balioan jartzen hasi behar dugulako, baino gero baita ere, saiakera horretan nola ustartzen ditugun kalean, ze gaur goizan ere asko hitz egin da, kalean sortu behar dugun mugimendu horrekin, Ulrikek ere esaten zuen, orain, nola saiatzen gera, nola baita erreplikatzen, komunitatean sortzen diren aldarri horiek eta behar horiek instituzionalera, baino lotura hori era egokian egiten ez baldin bada, edo nolabait aldarri horiek bat egiten ez badute oso era argian, pedagogiaz egiten ez badugu, eta lanketa hori militantetik militantera egiten ez baldin badugu, nolabait esateko, hor ere sortu daitezke hausturak, ez? Eta Ulrikek bukatzen duenarekin bukatuko dut nik ere, ze iruditzen zain maila batean, hor askotan gertatzen zaigun pulsio bat ematen dela, eta da, herritarrekin, edo herritarrentzat, baino herritarrekin kostatzen zaigu, eta iruditzen zait hor bilatu behar degula, ez? Ez dakat formula magikori jakiteko nola egin behar dugun hori, baino bai iruditzen zait esperientzia bat onera ekartzeko, ze naizta dituen elementu oso importante batzuk, kalean zeuden horiek eta gure plantxaren motibatzaile izan ziren horien aldarriak ez zituzten asetu. Gero baino momentuan ez, orduan hor badago gap bat nolabait landu egin behar duguna eta horren inguruan hausnartu beharrekoa, ez? Oso interesgarria, goizekoarekin guztiz bat. Eta, Carlos, zure kasuan, proiektu hori? Esan genuen ez proiektu kutxuna izan behar zela. Egia esan nahiago nun beste eskalako proiektu bat aurkeztu, baina uste dute egungo mailaren gaiarekin bat datorrela Txirikorda proiektua Usurbilen garatzen ari garen proiektua. Teosten gurua, Usurbile Gipuzkoako herri bat da, 6.000 biztanle, Donostitik nahiko gertu. Honen dela gutxi agertu zen, uste dut, txaltan edo horrela, udalgintza eraldatzaileen ikuspuntutik, esperientzia handiko
udalerria, peiok ere goizan esan duen moduan, Euskal Herrian badaukagu eskarmentua, ez gara orain hasi olako proposamenak egiten, eta jaso genunen kargua udaletxeen aldetik, zeukatela behar bat dagoela oso orokortuta, alde batetik gazteek arazoak dituzte etxe bizitzak eskuratzeko herrian, modu asekiblean, eta bestalde batetik hain nagusiko pertsonek ere dituzte bestelako arazo batzuk batez ere daudelako bizitzen edo herrigunetik urron edo etxe bizitza ez irisgarrietan edo jatorrezko edo beraien etxe bizitzak handiak dira eta bakarrik daude eta orduan ere kezka hori zegoen eta posiblea zen uztartzea bi behar horiei erantzutea eta proiektu bat eraikitzea bi kolektibo horiekin. Eta gainera, txirikor da ez, posiblea zen bata bestea osagarritza, hau da, adin nagusiko pertsonek esperientzarekin ere, gazteekin konpartitzea espazio bat, eta besteek, igual gazteek, zaintza ikuspuntutik ere bai laguntzea beste kolektibo horri, beren adintarte egoera horretan. Ondo, zegoen espazio bat, ekipamendu publikoa jartzeko, posiblea zen, ez? Etxe bizitza eredu bat, horrela, eta aldi berean, ez zuten nahi izatea etxe bizitza bloke huts bat, nahi zuten ere bai, ekipamendu kutsu hori esgaltzea, eta herrian ere bai, jendeak ere erabiltzea eraikin hori. Ez bakarrik bertan bertako biztanlean, baizik eta ere herriko besteak ere bai hurbiltzea eta erabiltzea. Beste osagi bat oso interesgarria, eta beste osagi bat moduan plantatzen zuten, baina guk ez dugu nahi udaletxe moduan zerbitzu bat eskaini. Zandu nahi duguna da, alba da, autogestioan oinarritzea eredu, hau da, hor dauden bizilagunak, komunitate bat osatzea. Orduan, abia puntua oso interesgarria zen, erronka oso potentea zen, eta horrekin hasi genuen prozesu bat, eta uste dut gaur hemen bota diren elementu asko jasotzen direla hor, ez? Instituzioak bere baliabideak jartzen ditu, behar batzuk asetzeko, baina aldi berean ez du nahi zerbitzu bat eman nahi duena da, komunitate bat sortzea jakinda ere, komunitate hori epertain batean izango dela subjektu aktibo bat, egingo duela ere, ez dute igual izango kontraboterea, baina izango dela herrian ere bai, beste agente bat eta hori interesgarria dela. Eta gainera ulertzen duela, zaintzaren arazoa, berak ere onartzen du, igual ezin dela konpondu bakarrik instituzioetatik, baizik eta hobeto dela egotea olako espazio batean, pertsonen arteko elkar zaintza bat. Eta, proiektu horrekin, batez ere emaitza izan zen, abiatu genuen diseinu prozesu parte hartzaile bat, ze asmoa zen ere bai, komunitatea pizka bat ere bai jutea eraikitzen, eta plantatu genituen hainbat saio juteko zehaztapenak eta erabakitzen proiektuaren ezaugarri nagusiak. Alde batetik bertan parte hartzeko baldintzak, eta gazteen aldetik adina, diru sarrerak, zenbat ordaindu alokairuan egoteagatik, eta beste alde batetik adin nagusiko baldintzak, 60 urtetik gorakoak, menpekotasun bat ez daukaten pertsonak, ze azkenean olako beste egoera batzuetan igual zaintza beste modu batean eman behar da, eta beste baldintza moduan gazteek ez izatea etxe bizitza bat jabegoan, baina adin nagusiko kasuan normalean jabego bat izango dute, orduan euren etxea, hartza konpromisua, beraien etxea, ez egoteko gutxik etorkizun batean. Edo alokairu publikoan egotea, edo ez egotea gutxik eta edo lokabiden, edo olako konpromisu bat. Eta, baldintza horiekin, gero ja, junginen definitzen,
ere parte hartzeko konpromesuak zenean komunitatea nahi bada sortu ere balio batzuen inguruan sortu behar da, eta hor definitu ziren pizka bat hor parte hartzeko hartzen ziren konpromesuak ere bai komunitate batean parte hartzeko egiten den autua, eta hor gainera bi kolektibo oso ezberdinak. Gaztek daukatela behar bat harremanak egiteko, sozializatzeko, eta beste kolektibo bat dagoela beste fase batean nahi duela lasaitasuna, eta hori ere uztartu behar zen. Eta, hirugarren fase izan zen diseinu bera, diseinu arkitektonikoa, eta hori erabaki zen bakoitzak izatea programa minimoko etxe bizitza bat, sukaldea, egongela, logelatxo bat eta terraza bat. Gaur egun, proiektu hau pre-Covid izan da, 2019ko proiektu bat da, baina hor terraza edo espazio librea ikusten zen beharrezkoa ere bai bizikalitatea duina izateko, eta liberean diseinatu ziren espazio komunak. Garbigailuak edo egongelak izatea komunak, ere terraza osoa, goiko terraza ere izatea leku bat sozializatzeko, eta espazio batzuk izango zirela kanpora begirako espazio batzuk, hau da, herriari begirako espazio batzuk. Eta hor, jangela kolektiboa edo jantoki bat proposatu zen ikusita gure jendartean, Euskal Herrian, harreman sozialak horiek baskari baten edo afariaren bueltan nahiko normalak direla, pentsatu zen horlako txoko municipala edo espazio bat hor bertan edozein herritar ere juteko eta egoteko bazkaltzen, eta gero erabilpenan itzeko gela, ere itxaldiak eta olako jarduerak nahiko normalak diren gure herrien, hori antolatzeko. Eta hori izan zen pizka diseinu formala. Eta horrengo fasean, horrekin gero ekoiztu ziren baliabide tekniko batzuk, ordenantza batzuk esleitzeko etxeak, proiektu arkitektonikoa bera, eta harrera gida bat, horrik ikusti zuten beharrezko izango zela, komunitate horretara heltzen ziren pertsonak, adin nagusiko kasuan ez daukate mugarik, baina gazteek bai izango dute muga bat, egoteko hor bizitzen, etengabe marko zen olako autoformakuntza bat, parte hartzeko komunitate batean, eta hori ere nahiko argi zeukaten inkluso horrengo, esleituko da proiektua eraikitzeko, eta horrengo fase izango da, bizkat formakuntza, komunitate hori osatzeri begira, behar diren baliabideak, formakuntza eta bar. Eta, esan dakoa, nik izote irakaspenak dela, jada ditugula balio batzuk hainbat udalerrietan eta gaudenean gobernuan daukagula bizio bat niretzako nahiko egokia dela, beste irakaspen bat, komunitatea bera, uste dut hemengo elementu berezia dela, horren arte oso egon gara ohituta sortzen da komunitate bat, demagun okupazio bat dagoela herrian edo beste proiektu bat, eta orduan hasten da harremana instituzioa eta komunitate horren artean. Baina orain nahi duguna da, baliabideak jarri komunitate hori sortzeko, eta hori uste dut oso interesgarria dela. Eta gero, esan behar dut ere bai, prozesuan, Usurbilen ere lan egitea, nahiko horreza izan zen, badagolako ere bai komunitate hori sortuta, gazteen aldetik nahiko anitza izan zen, errekurtsoen aldetik hurbildu zen jende bat errenta bajuko jendea eta behar oso konkretua zituen jendeak, baina egia da gaur egun igual eskaintza hau exigitzen duela alduntze prozesu bat eta egoera vital bat, bestelako egoera vital bat hemen parte hartzeko, baina horri ere, horren inguruan egon ziren gogoetak eta pizkate nola formulatu ere izateko accesiblea mundu guztiarentzat. Eta gero, adin nagusikoen aldetik esatea, kenduta aurkezpenetan, onginena bertako elkartek horrela, parte hartzailea bakarrik izan zirela emakumeak, bakarrik. Eta uste dugu ere bai, alde batetik, adin horrekin, autu bat hartzea,
usteko zure etxea eta parte hartzeko olako espazio batean, horrek exigitzen du militantzia konpromiso oso altua. Eta gaur egun, adin tarte horretan bentsat, soilik emakumeek adierazi zuten konpromiso hori. Orduan horrek ere eman behar du gure bai zoesare pentsatzeko. Ze interesgarria. Bueno, hirugarren galderan sartuko gara eta horretarako askotan ezkerrarentzat edo ezkerretik eraldaketan ari garen ontzat erreparoa, edo ez dakit nola esan, bai, erreparoa ematen duen kontzeptu bat hartuko dugu, hain zuzen ere panelari izenburua emateko erabili duguna, eta da boterea, ez? Eta panela horrela izenburutu dugu, pixka bat polemika sortzeko, boterea okupatu bizitza ona eraiki ahal izateko. Baina, eta hirurotan, bota duzue, botereaz aritzen garenean, batetik egongo litzateke, instituzioek boterea erabiltzea, Jule Goikoetxeak esaten duen horretatik, errealitatea sortzeko gaitasun bezala, ez? Edo baliabideak eskaintzeko, eta horiek denboran iraun dezan. Baina baita ere hitz egin duzu ez, boterea komunitatearekin lotuta dagoela, banatzearekin lotuta dagoela eta horrek zer ekartzen duen, eta boteretze prozesuetaz ere bai. Bueno, igual nerearekin hasiko naiz, zer iradokitzen dizun zuri izenburu horrek, eta ea nola ulertu dezakegun, ez? Ezkerrera aldatzaile batetik boterea bera, nola demokratizatu dezakegun, zer hartu behar dugun kontutan hori egiterakoan, eta nola eraiki ere, ez? Banaketa demokratikoago batzuk instituzioa komunitatearen artean. Hombre, nik erreflexioa oso legebiltzarreko esperientziatik irakurrita, batzutan egia da boterea okupatzea ez dela batere erakargarria gertatzen, ez? Legebiltzarreko perspektibatik, eta esango dut igual nahiko mediatizatua nagola zentzu horretan, ze momentu honetan ere egia da, adibidez, Gasteizeko legebiltzarra eta segura asko instituzio asko ere horrela dira, pandemia tarteko polborin badela eta zaila. Nik jardunaldien titulua ikusi nuenean ere instituzioak eraldatu pentsatu nuen. Bai, hombre, hoxe, ez dakit, ez? Kosta egitez hitzaiten momentu horretan ere ikustea, ez? Baino bai egia da, lehengo hausnarketa etortze zaitena da boterea okupatzeko eta instituzioak okupatzeko guk ere ulertu behar dugula hori erakargarria dela, hori beharrezkoa dela, eta hori garrantzitsua dela errealitate berriak sortzeko, Julek esaten duenaren ikuspegitik, baina baita ere bizitzak erdigunera ekartzeko eta bestelako aliantza eta erlazio batzuk sortu ahal izateko instituzio horien artean eta komunitate horien artean, ez? Ze iruditzen zait klabe oso desberdinetan ari garela momentu batzuetan, baina momentu honetan eta leheno hasieran esaten nuen, ez? Konstatazio batzuk utzi dizkidala niri pandemiak eta bat bada zaintzen eta babesten gaituzten instituzioak behar ditugula, klabe berdinean aritzen diren komunitateak behar ditugun bezala, ez? Eta horretan, eta gaur Pello Txandiano eta Patri Perales ere aritu dira horren inguruan, ez da? Hautsi egin behar ditugula inertzia batzuk, nolabait, paraleloki sortzen diren bideak urratzeari utzi egin behar diogula, eta nolabait, sinergiak sortu behar ditugula, eta indarrak batu behar ditugula, bai komunitatea eta bai instituzio gintzan, nolabait, norabide berdinean edo, helburu edo prisma berdinean kokatzeko. Eta bat izan ziteken hori ez, danak ongizate komunaren klabe horretan aritzea. Eta atzo jardunaldi hauek prestatzen ari nitzala eta honen inguruan bueltaka eginala nire kide eta laun Mikel Oterokin hitz egiten aitu ginean hontaz, eta esaten egun azkenek urte honetan ze pixu irabazi du ongizate komunarenak, ez? Bizitza bizigarriak, zoriontasunak, terrazak, ez? Eta horrelako kontuak, eta
Eta oso klabe desberdinetan aritzen dira oroar instituzioak, nahiz eta gero badiren esperientziak oso desberdinak direnak, ez? Baina, ni goatzen naiz nola legebiltzarrean sartu ginean bai Otero eta baini, gu gure bilbideetatik zoriontasuna asko aipatzen genuen, ongizate komuna ere asko aipatzen genuen, eta gogoratzen dut gainera eztabaida demografiaren inguruko eztabaida baten bueltan Urkulluk nola esana zuen herri honek zuen erronka nagusia natalitatearen azala, eta nola horrei erantzunez esan nion herri honek erronka asko ditula, eta batzuk izango direla demografiarekin binkulatuak, baino gehienak ondo bizitzeko politikekin zerikusia dutenak, eta jendea parrez hasi izan legebiltzarrean. Ze klabe hauek, nolabait, beste esparru batekoak direla, ez? Orduan, boterea okupatzearena, niri uste dut, ezkerreko perspektiba batetik, ezinbestekoa dugula. Osea, behar dugula, eta gainera hori militantzia eta borroka esparru bezala identifikatu behar dugula, eta balioan jarri behar dugula, ez? Eta ezker eraldatzailearen perspektibatik, nahiz eta ohikoa ez den, uste dut instituziogintza prestigiatu behar dugula. Ze instituziogintza ere egin daiteke klabe desberdinetan, instituziogintza egin daiteke ongizate komunaren perspektibatik, bizitzak erdigunean jarriz, usurbileko esperientzia aipatzen zuen Carlosek, nik oso gertutik jarraitzen dut, oso inspiratzailea gertatzen zaitelako adibidez Orereta Errenterikoa, ez? Eta uste dut, han soziologikoki ere elementu oso interesanteak dituen herri handi bat izanik, ikustea ze prozesu eraldatzaile bultzatu diren instituziogintzatik komunitatearekin elkarloturik, eta gainera nola komunitate hori oso anitza izanik, danak proiektu baten bueltan edo idea baten bueltan, eta hori ongizate komuna izan da kokatu diren, uste dut horrek konstatazio bat usten digula, eskalaz eskala, ezker eraldatzailetik instituzioak okupatzeko beharra eta konpromiso hartu behar dugula. Eta oso erakargarri gertatzen zaigula bide paralelotik aritzea, eta hor gure militantzian aritzea, baina oso importantea dela militantzia eta borroka hori ere instituziogintzan kokatzea, instituzioak kalean dauden bizi esperientzia horietaz blaitzea. Ze, adibidez legebiltzarrean, pertsonen bizitzan determinanteak diren arauak, legeak eta horrelakoak erabakitzen dira. Eta horiek gure bizitza esperientziak eta gure bizitza proiektuak determinatzen dituztez. Orduan, borroka kalean eta instituzioetan ematen espaldin bada norabide berdinean, gero gertatzen diren desajuste horiek, ez? Beti etortze zaigu gogora, erreferendumaren garaian hor superemozionantea iruditzen zitzaiten entzutea kalean, nola esaten zen, els carrers eran sempre nostres, no? Kaleak gureak dira, kaleak beti gureak dira, baina instituzioak ere gureak izan behar dira, penetrazio hori izan behar dugu instituzioetan ere, guk merezi dugun herri hori edo beste gizarte hori eraikitzeko bidean iruditzen zaitelako ezinbesteko dala. Eta hortan iruditzen zait, gaur oso adiaitu dut Sinn Féineko kideanen jarduna, ze iruditu zait oso potentea, eta uste dut konplejo batzuk gainetik kendu behar ditugula. Eta konplejo batzuk gainetik kendu, eta gure premisa guzti hauek, gure helburu guzti hauek, gure eguneroko jardunera eraman behar ditugula, ez? Eta saiatu behar dugula egunero instituziogintzan ari geranean ere, jendeak buruan duen eta orain zer horri erantzuten, baino ez gure burutik bakarrik, ez? Beraiek eskainiko dizkiguten errealitatetik. Eta inoiz baino beharrezkoagoa da, ze momentu honetan, Gasteizeko legebiltzarrean adibidez, pandemiaren aitzakian edo ez aitzaki horretan,
aurretik ere oso urrun geratzen zen instituzio hori herritarrentzako eta esango nuke maila batean hostila ere bazen instituzio hori, oraindik ere urruntzeko saiakera hori egiten dan, ez? Metafora gisa, badaukagu mahai gainean laugarren biziberri plana, ez? Eta da pandemia garai honetan gure bizitza erregulatzen duen plana. Eta azkeneko eztabaidatako batean Urkulluk erakutsi zion Maialeni esateko nola ez du jakingo jendiak zein berdun biziberri plana hemen dagota, ez? Pentsatzea zuk biziberri bat markatzen duen plangintza oso bat, araudi oso bat eraikitzen dezula. Bizitza horiek determinatzen dituzten protagonista kontuan hartu gabe, bada boterea ulertzeko modu bat, eta nik uste dut guk badugula ardura eta konpromiso bat hartu beharra hori iraultzeko. Bizibarri bat eraiki behar baldin badugu, komunitatearekin eta herritarrekin egin beharko dugu. Eta ez elite parlamentario batzuen esku hori utzita, eta beste logika batzuen ez ongizate komunaren logikan kokatzen diren jardun batzuen baitan utzita, ez? Orduan nik uste dut egin behar dugula gure bururako erakargarri nolabait instituzioak ere okupatzea. Guztiz. Eta botere eskalak aipatzen zenituen, atzo ere agertu zen kontzeptu hori, eta Carlos, zuri galdetuko dizut, zure bizi esperientzia eta igual militantzia eremua ere Bilbo bezalako hiri batean kokatzen delako, eta bai, botereaz aritzen garenean eskala ezberdina daude, lehen goizean Peiok ere bota du hipotesi edo baiestapen bezala munizipalismoan, ez, eta erakutsi dituzuen esperientziak horren adibide dira, baditugu beste eraldaketa eta beste modu baten aritzeko praktikak eta esperientziak, baina erronka handi badugu, ez, eta kasu horrenetan guri dagokigunez behintzat bada Bilbo handian, ez, nola egiten den eraldaketa hori eta beste modu batez jardute hori. Bai, nik uste dute hori lehenengo da ezker independentista jabetu behar da hortaz. Bilbo handian Euskal Herriaren eren bat bizi da. Orduan uste dute estrategikoki ez bakarrik bilbotarrok egon behar garela pentsatzen, nola eraiki ezkerreko proiektu bat olako hiri batean, baizik eta guztiok egon beharko ginateke hortaz pentsatzen. Eren batekin hor, ez dago Euskal Herrian beste eredu bat, ez badugu asmatzen Bilbon beste eredu bat. Hori ez dut abia puntu moduan holan da. Eta gero, Euskalekin uste dute hiriak edo hiri pizkat handiak oso konplejoak dira. Hau da, auzoen batuketa badira, Bilbo bada beraien auzoen batuketa bat, baina gero ere hiri moduan ere bai funtzionatzen dira. Badaude hiriko logika batzuk, ez? Eta hiri eskalan gauzatzen diren proiektu batzuk. Eta esango nuke ere proiektu aldatzaile asko gauzatu aldira hiri eskalan. Labore moduko proiektuak, edo telekomunikazioan, edo goiener modu, badaukate sarbidea erreza hiri eskala horretan. Eta, esango nuke eta hau baia da, igual sortuko du pizkat horrela, baina inkluso hiria bera Bilbok sortzen duela ideologia eta sortzen duela sentimendu bat bere eremu geografikotik haratago. Zenbat aldiz egon da Euskal Herritik kanpo, topatzea beste euskaldun batek eta nongoa zara bilbotarra. Zeusokoa, bilbotarra, portukoa, jendeak ere bai kanpoan doanean eta horrela definitzeko eta ez marka moduan ere hori ere bai holan erabiltzen da. Eta, eskaleekin, esan uste dut, eskala batzuetan, nereak esan duen moduan, asmatzen ari garela da errenterian edo Galdakao moduko herrietan, errenteria 40.000, Galdakao 30.000, Durango moduko herrietan, eta gainera errenteria eta Galdakao esango nuke soziologikoki elementu oso interesgarriekin, batez ere komposizioa soziologikoa, ez dut asmatzen ari garela bestelako udalgintza bat egiten.
Orduan, badugu ja bide bat eginda. Egia da gero, hiri eskala, beste eskala batean, baina, iruditzen zait, handiegia geratzen zaigula eskala hori, Bilbo moduan batez ere, hori Euskal Eskumak eraiki duelako proiektu bat eta diskurtso bat, marka bera, turistifikazioa, eventoen hiria, eta eredu ekonomiko oso bat horren inguruan, eta eskerrak batzutan oraindik dago oposizio fase batean. Ez dago beste proiektu bat kontra jartzeko, edo behintzat badu proiektua, baina igual ez du ondo entronkatzen bertako herritarrekin edo bizilagunekin. Hore egia esan badakagu helduleku bat dela hirirako eskubidearen teoria, Harvey eta azkenean guztio daukagu eskubidea hirian bizitzeko, eta hirian bizitzaren atzean dago etxe bizitza eskubidea, zaintza eskubidea, hor badago helduleku bat, eta uste dut hori garatzen badugu bestelako proiektu bat ezkerretik eraiki aldugula, baina, zaila egiten zaigu, eta, igual, onartu da, igual, momentu honetan, handia dela eskala hori, auzoetara jo beharko dugu, edo bentsat kombinatu hori. Eta auzoetan, uste dut bai daukagula aukera, gure eredua eraikitzeko, auzogintza egiteko. Eta auzoetan, lehen Peiok esan duenez, burujabetza material guzti horiek, igual, auzo eskalan garatu aldira. Eta hor bai, topatu alditugu, bai instituzioa, bai komunitatea, eta bai, behar diren elementu ekonomiko, kooperatiboak edo teknikoak. Eta uste dute, gainera, lehenengo erronka moduan, izan barko zen, hori egitea, auzo oso konkretuetan, Euskal Herrian, bizitzan dugun aurreko hamarkaldietan migrazioagatik, eta, ekonomikoki industrian egoteagatik, Euskal Herria esan ditugu auzo batzuk, direla oso antzekoak, auzo langileak, oso sarkituak gaur egun, etorri zirenak lanera, adin nagusiko pertsonak dira, orain etortzen dira migrante berri batzuk, eta gainera ekonomikoki, oso agerikoa da, nire osoaren errenta per capita dira 11.000 euro, eta hirian bertan erdiguneko errenta per capita abando dira 40.000 euro. Nahiko agerikoa da. Baina ez da hori gertatzen bakarrik Otxarkoagan, Baionako auzo batzuetan, edo Abetzukon, edo Sanduzelai, edo Altxan, ez daude oso urrun. Hori badaukagu Euskal Herrian, eta hor jende asko bizi da. Uste dut, eskerreko nahi badugu, eta esaten dugun, beti esaten badugu, lehenengo erronka dela, baldintza materialak hobetza, hor daukagu gure erronka nagusia. Hortaz uste dut, hortik hasi bar gara herri boterea, auzo boterea eraikitzen, eta aipatu ditudan hiru elementu horiek pixkat elikatzen. Eta uste dut, komunitateari begira, gaur egun, igual ditugu auzo elkarteak, bere garaian funtzio konkretu batekin, pentsatu beharko genuke zen olako inbertsio humanoak eta parte hartzea egin behar dugu eskerretik olako egituretan, berpentsatu zertarako dire eragonkorrak gaur egun olako espazioak, eta gero uste dut ere bai, gobernantza aldetik ere bai, berpentsatu behar dela auzo gintza hori egiteko ze baliabideak behar diren. Eta, hemen eratera da lehen, aurrekontu parte hartzaileak. Ondo, baina igual ere horren 2.0 bat pentsatu behar du, hau da, komunitatea implikatzeko, ez bakarrik parte hartze formal huts batean, emateko ere duen garrantzia eta jarri barko dira baliabideak ere mai gainean, eta jarri barko da dirua. Kuidatu barko dute diru bat, bintzat auzoetan. Bestela da dena prozesu bat, nahiko marketing edo horrela. Gobernantza hori bai ekonomikoa, baina bai erabakitze espazioak eta horrela berpentsatu beharko dira. Eta uste dute auzoen egiturak indartu beharko dira modu horretan. Eta gero, uste dute daukagune arazoa auzo horretan oso komplejua dela, eta segurazki
ere inteligentzia kolektiboa jarri beharko dugu martxan eta teknikoki ere bai bilatu beharko ditugu irten bideak. Eta uste dute, hor dagoela, hiriaren eskala, auzogintzaren eskala, eta batez ere lehenengo erronka moduan auzo langile horiek gaur egun ere daudela bizitzen egoera, nereak esan duen moduan, egoerak nahiko dauden egoera sozialak. Oso ondo. Eta Ulrik, ez gara zurekin ahaztu, badakigu hor zaudela. Lehen bota dituzu bi ideia, gai honekin lotuta daudenak, zure esperientzia interesgarria gainera aurkeztuz, batetik esan duzu instituzioetan egotea ez dauka zertan boterea izatearekin lotuta egon, eta hor badaukagula zer hausnartu, eta bestetik ere, bota duzun esperientzia horretatik, behintzat ala iruditu zait, zuek hiriguneetan hain zuzen funtzionatu duzu oso ondo, eta ez aldiz eskala txikiagoko beste gune batzuetan, beraz. Zuen esperientziatik, hiriguneetan funtzionatze horretatik, ze irakaspen partekatu dezakezue gurekin, edo, behintzat guri konpartitu? Nik ari bati heldu nahi nioke, berriro Carlosek heldu dion ari bati, ni bat nator badirela erronka zehatz batzuk hirietan, hau da Bilbon esate baterako edo Kopenhagen, eta erronka horiek ez dira hiri ertainak bezalakoak eta landagunetakoak bezalakoak, noski. Zergatik, ze hiri bat, hiri handi batean, eta gaina hiri globala izan nahi duen hiri handi batean esate baterako, edo nahi baldin badu inbertsioak erakarri nahi baldin baditu, nazioarte mailakoak, eta lehiatu nahi baldin badu adibidez Parisekin, Londresekin eta New Yorkekin, eta lehen nahi badu artean, biltzarren antolakuntzan, eta berdeena izan nahi badu, eta isa proiektuak egin, hau da proiektu bat jaurtik kanpoaldera pixkanaka igotzen joateko lehiak eta interurbano horretan, maila globaloan. Zertarako lan esku kualifikatua erakartzeko, inbertsioak erakartzeko, eta gainera korapilo bat sortzeko finantza zentroen artean, edo gune bat sortzeko finantza zentroen artekoa. Hiri horietan, batez ere, proiektatu nahi den, edo transmititu nahi den ideia edo isla hori kanporantz, hori beti biztanleen interesetik gora egongo da, edo hortik kanpo egongo da. Eta horregatik uste dut erronka berariazko bat dela. Hau da, nola eraiki ikuspegi alternatibo bat horrekiko, ze askotan, esate baterako Bilboren kasuan, eta baita ere Kopenhagenen kasuan, proiekzio urbano oso indartsuak dira, eta askotan guk ezkerretik sinistu egiten dugu. Gu gara lehen mailan isa lehiakidea, baina gure ongizatearekin zer ikusia ez duena. Beraz, asko gustatu zait nereak esan duena. Hau da, zuk hartu zenuen zorionaren bandera zure eskuetan, ikur hori hartu zenuen, eta desio hori erabili nahi izan zenuen, eta ongizate hori enfokatu nahi izan zenuen, eta egiazko aukera hori, zoriontsu izateko egiazko aukera hori, hau da, herritar gisa, gizaki gisa, hori funtsezkoa iruditzen zait, eta benetan eskertzen dizut gogorazi diguzulako. Eta orain, kanpotik beste ohar bat egin nahi nuke, bai
Carlosi eta bai nereari entzutea oso aberasgarria da. Eta zentzu honetan nabaritzen da zuek esperientziak eta lezioak ateratzen dituzuela maila askotatik, eskala askotatik. Hau da, gobernamendu egitura askotatik ateratzen dituzu ezun irakaspenak, hau da, marko instituzional oso komplikatu batetik, eskualde mailatik, nazio mailatik, estatu mailatik, herri mailatik. Danimarkan elite gobernatzaile okurtu zitzaien herrialde bat gobernatzeko 4 milioi dituenak, 2 maila besterik ez diela behar, estatua eta udalerria. Eta udalerriak 50.000 biztanle izan behar ditu. Ze orduan bat egiten du 100 udalerri izatearekin, eta hiri handienek udalerri handiagoak dituzte. Beraz, horiek dira ditugun marko instituzionalak, desberdinak dira gutxiagoak direla esan nahi du. Beraz, Idoiaren galderara itzuliz, nahi dugu boterea gure egin helburuak lortzeko. Bere ganatu horretarako. Eta hori ez da hain erraza, begi bistan denez. Nik uste dut elementu funtsezko bat dagoela horretan. Hau da, zein da bidea helburua lortzeko. Bidea baliteke ez izatea errepide asfaltatua zuzenean ara doana. Baizik eta bidea da, behar bada, momentu horren batean desbideratu egin beharko dugu menditik, eta batzutan beste bide zidorren bat hartu beharko dugu, edo beste bide bat hartu beharko dugu mugimendu partikularren laguntzaz, beste mugimendu batzuen laguntzaz, eta gainera eguneko ordu jakin batzuetan, edo denbora jakin batzuetan, edo bide hori elkarrekin egin genezake, beste batzuetan ez. Eta hori da elementu funtsezkoa boterearen eztabaidan, eta nola sortu instituzionalgintza berriak boterean. Eta gustatuko litzaidake aipatzea kasu bat. Nire ustez inspiragarria dena eta positiboa dena. Hau da, ez dagokio zehazki Kopenhageri, ze zuek badakizue zer den erresuma batean bizitzea, estatu batean bizitzean, hainbat herri biltzen dituena, hainbat herrialde biltzen dituena, horietako batzuk oso aurreratuak burujabetzaren eta askatasunaren bidean. Danimarka ere erresuma bada, eta Danimarkan hainbat herri ere biltzen dira, 3 herrialde, horietako batzuk beren subirautzaren bidean daudenak, hegoaldean, erresumaren hegoaldean kokatzen da Danimarka kontinentala, iparraldean berriz, Atlantikoaren iparraldean badira beste herrialde batzuk, Faroe uharteak eta Groenlandia. Eta Groenlandian duela egun batzuk gobernu berri bat eratu zen, independentista den gobernua Groenlandian. Eta hauteskundeak eren ondorioz, eta hauteskundean hautsi egin zen, momentu horretan sozialdemokratak zuten boterea, 40 urtean izan duten boterea hain zuzen ere. Eta autonomia mugatu baten barruan, Groenlandiak duen autonomia mugatu horren barruan alegia, beti auzi politiko bat egon da. Independentziaren auzia beti da gai nagusia. Baina Groenlandiako ekonomia ahulduta dago. Beraz, hauteskunde horietan burujabetzaren gaia zegoen auzitan independentziaren gaia ere bai. Eta bazuen forma espezifiko bat. Zeren eta proiektu berde bat zegoen, horrela deitua, mehatzaritza proiektu bat zegoen,
Groenlandian, eta funtsezko izan zen meatzaritzaren gai hori hauteskundetan. Eta niri interesgarria iruditzen zait, ezkerra errotikoak, erradikalak, IA alderdiak, gai hori erabili egin zuen oso modu inspiragarrian. Bere egin zuen horrela. Eta esan dudan bezala, Groenlandiako ekonomia ahula da. Eta meatzaritza proiektu hori, mahai gainean dagoena une honetan, proiektu honetan mea espezifikoak erauzi nahi dira, lotune elektrikoak egiteko, turbina eolikoak eraikitzeko, eta mota horretako produktuak sortzeko, produktu gakoak direnak transizio energetikoa egiteko mundu mailan. Beraz, meatzaritza proiektua izango zen munduko bigarrena eskala horretan sozialdemokratentzat. Jadanik 40 urtez gobernuan egondakoak Groenlandian. Eta haiek proposatzen zuten meatzaritza proiektu horren baliabidekin epe luzera bermatu egingo zela Groenlandiaren independentzia. IAren alderdi honen kideak, ezker erradikalaren kide hauek, baztertu egin zuten ideia hori, esan zuten naturan egingo zen kalte hori, meatzaritza proiektu horren ondoriaz, horren ondia izango da, baztertu egingo dugula, naiz eta gu egon independentziaren alde, ahalik eta lasterren gainera. Beraz, ez da berdin nola iristen garen helburura, baizik eta egiten dugun, jorratzen dugun bidea da funtsezkoa, edo izan daiteke funtsezkoa. Beraz, emaitza izan zen, ezker erradikalak 140%arekin irabazi zuela, eta orain eratu ahal izan du gobernu berri bat, gehiengo eskasa batekin parlamentuan, eta independentziaren aldekoak dira, eta gainera proposatu egiten du Ipar Amerikarren baseak kentzea Groenlandiatik, eta gainera erabat gelditzea meatzaritza proiektua, errotik geldieraztea. Beraz, horregatik iruditzen zait, kontatzeko moduko pasadizo inspiratzaile bat dela, ikusteko ze harreman dagoen alderdi baten, ezkerreko indar baten, herri mugimenduen artean, kasu horretan ambientalistak, eta baita ere zein den helburu nagusia, hau da, borroka politikoa. Oso interesgarria adibidea Ulrik. Antolaketako kideek esaten didate, denak ondo funtzionatu dezan denborak neurtzen goaz, beraz, 10 minutu ditugula, eta galdetu gabe ez du nahi utzi, bada ere, mesedez titularretan emaizkidazue, eta Ulrik, zurekin hasten naiz, horrela ez daukazu zertan deskonektatu, zeintzu diren gaurko garaian zure usten ez ditugun erronkak, titularretan mesedez. Galdera oso zabala da. Nik erronka oso handi bat ikusten dut, behintzat bat, bai ikusten dudala, eta da beharrezkoa dela ezkontza bat gertatzea trantsizio ekologikoaren eta justizia sozialaren artean. Eta ez daile izan behartsua prezioa ordaintzen duena. Hau guztia konpontzearen prezioa ordaintzen duena. Krisi energetikoaren fakturaz ezala ordaintzen du pobreak. Nik esango nuke Euskal Herrian, gure erronka nagusia da herri moduan hastea pentsatze lurralde antolaketari begira Euskal Herriko eskalarekin, eta gero uztartza hori praktika lokalarekin, enpatu ditugun orain arte esan dugun guztiarekin. Eta ezkerretik erantzutea gaurtik, momentu honetan, utopia ez du barik, baina Euskal Herritarrek dauzkaten behar materialei. Eta gainera egingo nuke keinu berezik,
etxe bizitza arazoa jartzea lehenengo batez ere gaztei begira, hori izan beharko zen ezkerreko erronka nagusia. Oso ondo, eta Nerea? Nik oso laburrean hiru idea eta konpartitzen dut Carlosek esaten zuen hori. Nik uste ardura handi bat, posible denaren markoa nolabait etengabe irekitzeko gure inteligentzia kolektibo guztia aktibatzea eta daukagun gainera mobilizazio gaitasuna, ze hori ez du jende guztiak, ez dute mugimendu guztiek, baino ezkerretik badago eta hori aktibatzea, posible denaren marko hiek zabaltzeko. Bestetik, ondo bizitzea, zoriontasuna, helburu politiko bezala aldarrikatzea, eta hori zuzenean lotzen da Carlosek esaten zuenarekin, nolabait oinarrizkoak diren behar hoiei erantzun benetako bat eta artikulatzeako beharrarekin, eta horrekin erlazionatuta politika publikoen rebindikazio bat baitere, letra maiuskulaz egiten den politika horren rebindikazio bat eta hortan baitere instituzional gintzak izan dezaken garrantzia azpimarratzea, eta bukatzeko eta horrekin lotuta ere nik uste dut badugula ezkerretik ardura handi bat berdefinitzeko ongizatea zer den eta ondo bizitzea zer den. Eta ulertzea Ulrikek planteatzen zuen matrimonio hori eman dadin ondo bizitu gaitezkela, seguraski gutxigokin, baino danak hobeto, eta orduan hor nik aldarrikatuko nuke bizitzaren aldeko autu radikal bat egin behar dugula, baino parotasuna denon artean banatzeko hori behinat irazuegiri ikasi diot eta nire egiten dut, eta uste ikuspegi horretatik badugula guk ere ardura bat ondo bizitzea sari garenean, zertaz ari garen argi esateko eta jendeari esateko eredu honetan ezin dugula jarraitu ondo bizitzeko helburu hori konpartitzen edo gure egiten baldin badugu ezkerretik. Mila esker, etxeko lan eta erronka potoloak ditugu, eskerrik asko Nerea, Carlos eta Ulrik, zuri ere eskerrik asko parte hartzagatik, oso interesgarria izan da, bota dituzuen ideia eta esperientzia guztiak, jakitea, bestaldean zaudetenok eta hemen platoan, arratsaldean jarraituko dugu jardunaldiekin, azken mahai inguru eta ondorioak izango ditugu, 4etan elkar ikusten gara berriz gune honetan.
guztiei. Arratsaldeon guztiei, ongi etorriak, azken txanpara, jardunaldi interesgarri hauen azken txanpara. Hasi nahiko nuke eskerrak ematen Iratzar Fundazioari, esker mila horrelako gunea sortzeagatik, hausnarketarako gunea, agora bat, eztabaidatzeko parada, elkar ezagutzak konpartitzeko aukera emateagatik. Uste dut horrelako egiturak, horrelako espazioak beharrezkoak direla gizartean, behar ditugula, aldarrikatu behar dugula pedagogia, askotan uste dugulako helburua izaten dela zerbait, zer egin, eta alde batean usten dugu nola egiten ditugun gauzak. Alde batean usten dugu prozesuaren nortasuna. Eta hori garrantzitsua da. Eta horrelako hausnarketak, horrelako guneak bereziki momentu hauetan interesgarriak eta beharrezkoak dira. Horretarako eta hausnarketarako eremu bat izateko aberatsa eta parte hartzailea gaur gure ondoan ditugu Andoni eta Larraitz, esker mila. Andoni geografia lizentziatua, tokiko garapenerako teknikaria, aditua gizarte mugimenduetan, eta perfil garrantzitsua hemen nolabaiteko hausnarketarako gune bat sortzeko. Eta ondoan Larraitz Ugalde, zuzenbidean doktorea, kriminologian aditua, soziologi juridikoan, zein mediazio familiarreko diplomatua ere, enpresaritza eta zuzenbidean irakaslegoia, eta feminista bere aurkezpena baitere ezer gutxi gehiago esan dezakegu. Eta gure erronka izango da orain, instituzio eta herritar eta herri mugimenduaren arteko harremanen inguruan, hausnarketa bat plazaratzea hemen, hausnarketa pertsonala, kolektiboak, eta abian jartzea gure herriaren etorkizunean izango ditugun erronkak gizarte moduan eta gizartea eraldatzeko modu horietan. Andoni. Bai. Lehenik eta behin, eskerrik asko, plazer bat eta ore bat horrelako espazio batean, guria kontatu balitzatea. Eta, hitzaldiaren helburua da, lurralde burujabetza egun ditugun erronken aurrean eta etorkizunean ditugun erronken aurrean etorkizunen aurrean burujabetza gaizka zenez. Hitzaldiaren helburua da lurralde burujabetza egun ditugun erronkei aurre egin eta etorkizunerako aukera berriak irikitzeko kontzeptu giltzarri gisa aurkeztea. Horretarako hitzaldiak 4 parte edukiko ditu. Lehenengoan, kontestu ekonomiko eta politikoa kokatuko dugu. Bigarrenean, lurralde burujabetza kontzeptu aurkeztu eta definituko dugu. Hirugarrenean, lurralde burujabetza lortzeko metodoa proposatuko dugu. Kasu honetan, udalgintza sozialista deritzoguna. Eta laugarren partean, etorkizunerako lurralde burujabetzak iriki dezazkiguken aukeren inguruan egingo dugu gogoeta. Sor genezaken boterearen geografia berria eren inguruan gogoeta egiteko. Kontestuari dagokionez, lurrengoa pasatu baina, kontestuari dagokionez, PowerPointai aurrekoan, dagokionez, aspaldi da, feminismotikan kapitala eta bizitzaren arteko talkak edo
aipatzen digula edo feminismoak kapitala eta bizitzaren arteko gatazka edo gurera ekarri duela, ez? Amaia Perez Orozkok dio kapitala eta bizitzaren arteko gatazka honek 4 azpi gatazka edo dituela. Lehenengoa izango litzateke kapitala eta lanaren artean ematen dena. Bigarrena, gatazka patriarkal eta koloniala. Hirugarrena, gatazka ekosistemikoa. Eta laugarrena, gatazka politikoa. Gatazka hauek gainera, orain pandemiaren kontestu honetan edo, pandemiak eragin duena da, gatazka guzti hauen azelerazio prozesu bat. Gatazka hauen guztien ondorioen lurrartze bat, ez? Eta ikustarazi digu ere, orain arte, genekien arren, gure herrietan ere, badagoela jende ugari, ez daukala bermatua elikadurarako eskubidea. Gure aurrek, ezin izan dutela askok, eskola jarraitu, internetik ez zeukatelako. Beste jende askok ez duela gaitasunik eduki, etxea bero mantentzeko. Eta honek, nik uste ere pandemiak erakutsi digula edo, gaur egun daukagun instituzio gintza o instituzio eredua eta eredu ekonomiko eta sozialak, ez izkigula baliabideak ematen edo, gure jende arteari oinarrizkoenak diren behar horiek asebetetzeko baliabideak eduki eta hauek jendartean partekatzeko, ezta? Honek aramatza pixka bat, gaur planteatu nahi deten edo, instituzio gintza eredu berri batetara, ez? Eta pixka hau kontestuan edo kokatuz, Jai Herrerok esaten du, desazkundea ez dela diskutitzen, desazkundea bai ala bai datorrela, edo ja desazkunde garai batean bizi garela. Diskutitzen dena dela, ea desazkunde hau fasismorantz edo bideratuko den, edo honen ordez bide emanzipatzaileak edo hartuko dituen, ez? Bestetik ere, igual pasatzen bazue PowerPointan zera. Bestetik ere, kontestu honetan, importantea da ere, eraldaketaren alde gaudenok dauzkagun indarguneak identifikatzea, ez? Eraldaketa sustatzeko dauzkagun egitura instituzional, ekonomiko eta sozialak. Instituzionali dagokionez, eremu instituzionalari dagokionez, Euskal Herrian bederen, eraldaketa sozial eta politikoaren alde dagoen indar politikoak, EAen behintzat, udaletxe edo alkatetza gehien dituen indar politikoa da, eta Euskal Herri mailan uste dut, larretzeko beto jango du, zinegotzi gehien dauzkan indarra, ez? Bestetik, eremu ekonomikoan, aipatu behar da, egun existitzen direla eta gero eta sektore gehiagotan edo, baina behintzat sektore estrategikoetan, kapitalistak ez diren alternatiba sozioekonomikoak edo aurkitu ditzazkegula. Eta eremu sozialean, naiz eta hau ere azkar aldatzen ari dan, egun sozial dentxo eta artikulatu bat edo aurkitu dezakula gure herrietan, ez? Pasako bazen dute ere PowerPointa. Gauzak horrela, eta bizitza eta kapitalaren artean dauden gatazkak identifikaturik, beharrezkoa iruditzen zait edo, gatazka hauen koordenadak edo identifikatzea. Hau da, gatazka hauek ematen diren puntu konkretuak identifikatu eta gure indarrak eta gure estrategiak bertara bideratzea, ez? Horrela, Gonzalo Fernándezek, Omaleko kideak dio, disputa honek hiru eremu nagusi dituela. Eta disputa hau hiru eremu hauetan eman behar dela, ezta? Lehenengoa ekonomikoa izango litzateke, eremu ekonomikoa, bigarrena politikoa eta laugarrena kulturala. Ekonomikoari dagokionez, eta ja hitz egin da jardunaldi hauetan zehar, kapitalak bizitzaren mantenurako ezinbestekoak diren sektore estrategikoen merkantilizazioa bilatzen du etengabean, ez? Eta hau gure herri edo gure ingurune gertukoenean ikusi dezakegu, oinarrizko hornidurak merkantilizatzearen bidez, edo zaintza bezalako sektore estrategikoen merkantilizazio eta prekarizazioaren bidez, ez? Hau da, kapitalak bere metaketa albideratzeko nitxo berriak bilatzen ditu, eta hauek zuzenean dijoaz, bizitzaren mantenurako ezinbestekoak diren sektore horiek merkantilizatzera. Bigarrenari dagokionez, eremu politikoari dagokionez,
hitz egin da ere jardunaldi honetan, demokraziaren ustutze bat edo bizitzen ari gara, ez? Esan dezakegu, botere korporatiboa demokraziaren ustutzea egiten ari dela, eta esan dezagun indar politikoa edo korporazioen alde jartzen ari dela, eta ez demokrazia herritarraren alde. Eta eremu kulturalean, lehiakortasuna eta individualtasuna kooperazio eta kolektiboaren zentzuaren kontra dijoa, eta badirudi edo iruditzen zaigu irabazten ari dirala, ezta. Egoera honen aurrean, gaur trantsizioen ideia edo ekarneko nuke honera, ez? Kapitalaren metaketaren logikatik desertzio kolektiboa antolatzera garamatzan trantsizio prozesua, ez? Berriz ere, Amaia Perez Orozkora bueltatuz, berak dio trantsizio horrek hurrengo 3 baldintzak behar dituela askatzailea izango bada. Lehenengoa izango litzateke, aipatu gatazka guzti hauen ondorioei erantzunak eman eta aurre egiteko gai izan behar den trantsizio bat izan behar dela. Hau da, lehen esan baldin badugu, pandemiak eta egungo egoera sozioekonomikoak jende askori elikadura bermea ematen ez diola, etxeak berotzeko gaitasuna ematen ez diola, edo etxean interneta ukitzeko gaitasuna ez daukala. Planteatu behar dugun, planteatzera goazen trantsizio honek, behar material horiek asebetetzera jo behar duela, ez? Bigarren puntua dio trantsizioari dagokionez, bizitzaren erreprodukzioa kapitalaren metaketaren logiketatik kokatu behar dela, ez? Eta logika ez kapitalistetan, esandako behar sozial guzti horiek asebetetzeko gaitasuna eduki behar duela. Eta azkenik edo, planteatzen du, zentzu komuna bihurtu den jabetza pribatu hori gainditu, eta logika komun eta kolektibotarantz edo abiarazi behar garela. Pixka kontestu egin da gero, planteatzera gatoz edo lurralde buru jabetza pixkat eredu honi aurre egin eta beste eredu sozial, ekonomiko eta politiko berri bat edo planteatzeko kontzeptu giltzarri gisa, ez? Edo hortzimuga estrategiko gisa. Lurralde buru jabetza edo definitzen dugu, ez da hor gauza jartzen duen, beste bat esan bardet, herrien autodeterminazio ekonomiko eta soziala albideratzen duten baliabideen inguruko jabetza, erabakimena eta gauzatzeko gaitasuna eraikitzean edo edukitzean datzala. Herrien autodeterminazio materiala, herri bezala eratu eta gure beharrak kolektiboki asetzeko eta modu demokratiko eta partekatuan asebetetzeko gaitasuna eskuratzean datzala. Honeko oso abstraktua ematen du, baina gure herrian eta nazioartean ere bai, aspaldidanik ari dira lantzen sektore estrategiko ezberdinetan buru jabetza prozesuak bai teorikoki eta bai praktikoki. Horrela ezagunak dira elikadura buru jabetzan, energia buru jabetzan, lanaren buru jabetzan, batez ere herri honetan, finantzetan, telekomunikazioetan eta lurralde zehatz batean artikulatzea eta hauek modu estrategikoan planifikatzea izango litzateke. Hau da, lurralde bat hartu eta ikusi nola planifikatu ditzazkegun buru jabetza guzti hauek modu praktiko eta eskalagarrian. Zeren orain, lehen esanetan bezala, alternatiba hauek, hasi berritan daude kasu askotan, baina hauek eskalabilitaterako aukera handia eskaintzen digute, hauek modu planifikatu eta egituratuan lantzen balin badira. Eta sektore hauetan buru jabetza lortzeko modua planteatzen duguna da, sektore hauek osatzen dituzten, edo sektore hau osatzeko beharrezkoak diran baliokate guztiak, hau da, prozesu ekonomiko guztia, lehen gaietatik hasi eta kontsumora bitarte, buru jabetzaren paradigman edo kokatzea. Aurrerago, gatuko pixka dago. Pasatzen baduzue? Hau izango litzateke pixka planteatzen dugun lurralde buru jabetzarako eskema. Bai, ikusi dezakegu hor, nolabait, herria, udala edo instituzioa, eta sektore ekonomikoak barnebiltzen dituen estrategia territorialak edo planteatzeko beharra. Eta sektore horietan, lehen esan duten bezala, hasieratikan, hau da, lehen gaietatikan kontsumora dijoan fase produktibo guztia, kontrol publiko komunitario eta kooperatibaren baitan edo ezartzea. Idea izango litzateke, zergatik ez pentsatzen hasi adibidez, herri mailako kooperatiba finantziero publiko komunitario kooperatiboetan. Edo zergatik ez pentsatu, herri mailako internet sare publiko eta kudeaketa kooperatibo baten baitan. Edo zergatik ez pentsatu, elikadura sektorea kontrolpean jartzeko, lurrak pulfikatzen hasi, hauek nekazarien esku utzi, eta labore eta horrela bezalako esperientziak edo gurean jarri, eta esan dezagun elikaduraren baliokate guztia edo kontrolean
jartzea. Eta bar, ez dugu hain proiektu guztiak edo azalduko, baina esan ere, hori ez dela nola indik asmatu eten zera bat, proposamen bat. Hau da gaur egun gure herrian aurkitu ditzazkegun, sektore hauetako bakoitzean aurkitu ditzazkegu, logika kapitalistatik garatzen diran proposamen ekonomiko zehatzak, esan duten bezala gaur egun txikiak izan arren, modu planifikatuan eginda behintzat, eskalagarriak, goraka eskalagarriak direnak, eta jendartearen beharrak asebetetzeko ambizioa edo badaukatenak. Horrengo azetutan, hau lortzeko planteatzen dugu metodoan, esan duten bezala, helburua lurralde burujabetza balin bada, planteatzen dugu lurralde burujabetza lortzeko metodoa udalgintza sozialista deitu genezakena izan daitekela, ezta? Oso hitz handia ematen du, baina udalgintza sozialistak resignifikatuko luke askotan entzun dugun gobernantza eredu publiko, kooperatibo eta komunitarioa. Bertan, erpin bakoitzean, gobernantza eredu honen erpin bakoitzean kokatzen diren agenteek zeregin espezifiko bat edo edukiko lukete. Hortan, udaletxearen zeregina izango litzateke, sektore estrategiko hauetan ekoizpenerako baliabideen jabetza eskuratzea eta baliabide hauek herritarren esku uztea, modu unibertsal eta igualitarioan. Komunitatearen zeregina izango litzateke sektore estrategiko hauen planifikazio estrategikoa egitea. Hau da, ekonomiaren planifikazio demokratikoa burutzea. Eta azkenik, ehun ekonomikoaren zeregina izango litzateke, publifikatuak izan diren sektore ekonomiko hauen ekoizpenako baliabide hauek komunitateak planifikatu duen plangintza horren arabera dinamizatzea beti ere ekonomia sozial eraldatzailearen paradigmaren baitan. Hau da, modu parte hartzailean, modu parekidean, modu jasangarrian eta modu berdintzalean. Hor ikusten da pixka bat, planteatzen dugun gobernantza ereduaren eskema izango litzatekena, ez? Berriz ere zenetan, herriaren edo herritarren zeregina izango litzateken esan duten bezala, ekonomiaren planifikazioa egitea, ehun ekonomikoaren zeregina izango litzateke planifikazio horren arabera sektore ekonomikoak dinamizatzea eta udaletxearenak baliabide ekonomikoak herriaren esku uztea, ez? Eta hau planteatuta, urrengo pixkat ikusten da honek, eraldaketa handia dakarrela udalgintzaren ereduan, ez? Gaur egun daukagun udalgintza eredutikan, beste udalgintza eredu berri bat edo planteatzen dela. Eta honek, nolabait, arkitektura politiko berri bat edo exigitzen duela. Zeinetan, elementu zentrala izango litzateken, ekonomiaren planifikazio hori egiteko beste boteregune berri bat edo sortzea. Zeina, herri kontseilua esan genezaken gaur Peliok esan du, ezagunak direla gure herrian herri kontseilu ezberdinak, sektore zehatzetan edo ezagunak dira, herrietan badaude berdintasun kontseiluak, gazteri kontseiluak, zeinetan sektorearen esan dezagun planifikazioa edo egiten dutenak. Idea izango litzateke, kontseilu hau boteregune erreal bat bezala sortzea eta bertan parte hartzen duten pertsonak sufragio unibertsal eta zuzenaren bidez aukeratzea. Eta bertan, sektore estrategiko horietan egingo litzatekeen planifikazio estrategikoak amankomunean jarri eta lurraldeko ekonomiaren planifikazioa egitea ahalik eta modu demokratikoenean. Herri kontseilu honek ere botere erreala edukitzeko baliabideak beharko lituzke. Eta proposamena izango litzateke herri kontseilu hau gure herrietan ere ezagunak diren aurrekontu parte hartzaileekin artikulatzea. Beraz, herri kontseilu honek ere edukitzea gaitasuna aurrekontu parte hartzaileen bidez sektore estrategiko horietan guztietan inbertsioak modu demokratikoan eta planifikatu ahal izatea. Eta azkenik, horrela hitzaldia bukatzeko, planteatu nahiko nuke gogoeta bat edo. Zer nolako aukerak irikiko lizkiguken, horrelako udalgintza sozialista baten bidez, lurralde burujabetzak lortzen jungo bagina, hauen aplikazio multieskalarra. Hau da, lurralde burujabetzak badauka gaitasuna eskala ezberdinak artikulatu eta eskala ezberdinen horien arabera boterearen geografia berri bat marraztearena. Zeina artikulatu litezken sektore ekonomikoen
baitan, zer da bestela herrigora, ez baldin bada, boterearen geografia berri bat, zeinetan Nafarroan ekoizten diren produktuak EAen edo kontsumitzen diren, eta honek ze eratze prozesua sortzen duen, ez? Baina baita ere, multieskala hau, bai udaletan, bai eskualdeetan, bai lurraldeetan, eta nola resignifikatu genezaken adibidez, udalbiltza horrelako estrategia baten baitan, Euskal Herrian autoeratze prozesuaren baitan, ezta? Eta bukatzeko pixkati, botako nuke ideia edo, zer nolako aukerak ematen dizkigun honek Euskal Herrian burujabetza prozesua modu materialean egikaritzen joan, eta, esaten bezala, eskala ezberdinetan, boterea modu material eta errealean eraikitzen jotekoarena. Eta klabe hauetan, esan duten bezala, eskala ezberdinetan, Euskal Herria eratzen eta egituratzen joatekoarena. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Andoni. Interesgarriak horrelako proiektu eraldatzaileak nola praktikara eraman eta nola albidetzen diren gizartean haien nola baiteko garrantzia. Nik hemen ikusten dut ere Andoniren hitzetan logika bat. Argi dago momentu honetan bizi garen gizarte honetan eredu desberdinak jartzen ari direla kontra bata bestearekin. Badaukagu argi liberalismo eta merkantilismoaren inguruan sortzen ari diren mugimendu politikoak, mugimendu gizartean mugimenduak, nola ere saiatzen ari diren gure zaintzak, gure barne gizarte mugimenduen parte hartzaileak merkantilizatzen, nola privatizatzen ari diren nortasuna ematen dizkiguten prozesu sozialak, eta nola ere guk alde humanistan ezkertiarren aldean sortu behar ditugula ereduak ere, hoien kontra joateko, edo behintzat zerbait berria sortzeko. Horretarako, nik uste dut hemen Euskal Herrian barneratua daukagula gure lurraldearen aberastasuna, emankortasun hori, zenolako produktuak ditugun, zenolako elikagai propioak ditugun, burujabetza prozesu horiek gure lurraldeetan. Eta orain planteatzen dut ere hemen erronka bat, eta ere galdera bat, posible den ere zaintza prozesuak gizartean sortzen diren prozesuetan logika hori ere jarri. Nola babesten ditugun gure elikagaiak, gure produktuak, kilometro zero eta guzti horrekin, eta ere zaintzak, gizarte prozesuak, eremu parte hartzaileak babestu ahal ditugun ere. Eta babestea esan nahi du, barnean sortzen diren gaitasun komunitarioak, baliabide errekurtso tresna komunitarioak babestu ditzakegun. Eta horrekin, Larraitz, proposatzen dizut ere hausnarketarako eta hemen plazaretzeko galdera bat, ea posible den instituzio eta herri mugimenduaren arteko nolabaiteko prozeso parte hartzaileak eta partekatuak bion artean, posibleak diren helburu zehatzak, helburu orokorrak eta planteamendu propositiboak biok amankomunean aurrera eramatea, eta logika baldin badauka hori eta horretan mugitzea ere. Bueno, ni pixka bat, igual, errealitate printzipiotik edo abiatuta, egun egiten diren eredu edo proposamen alternatiboei begira, bi arazo nagusi ikusten ditut, eta bata aipatu duzuna, bata da eskalarena. Gauza bada maila lokalean, herri mailan, herri txikietan bat ipatzeia, tamaina bateko herrietan ja, prozesu parte hartzaileena eta instituzioen arteko harremanarena ja biziki aldatzen da. Ez da berdina Abadino bat edo Bilbo bat kudeatzea, eta hor sortzen diren harremanak, ez da? Hori da batetik, eta gero bestetik ere, badaukat kezka bat, eta da, badagola olako tendentzia bat, guk egiten dugun diagnostikoa da, lobby korporatiboek agintzen dute,
instituzioetan ez dago benetako boterea, eta hori egia da. Eta orduan, goazen saiatzera kontrabotereak eraikitzera. Kontrabotere kooperatiboak izan daitezkenak, parte hartzaileak izan daitezkenak, baina finean ere pribatuak direnak. Orduan, ezker ikuspegi puro batetik, eta nik defendatzen dut pixka bat hori, nik uste dudana da instituziogintza eta sektore publiko indartzu bat behar dugula. Estatu gehiago, instituziogintza gehiago, eta botere instituzional gehiago. Eta zentzu horretan, behar ditugu instituzioak, batetik, arau batzuk behar ditugulako, antolakuntza arau batzuk behar ditugulako. Gauza bada, herritar batzuk elkartzea eta erabakitzea plaka solar batzuk jartzea, eta beste gauza bada, herri honetan dagoen industria guztiarekin nola antolatzen dugun sistema energetiko bat, egokia dena, bideragarria dena, eta publikoa dena, ezta? Orduan, beharrezkoa daukagu herri honetan, energiaren inguruko eztabaida publiko bat, energia modu publiko batean kudeatzeko, adibidez, ezta? Orduan, askotan planteatzen ditugunean alternatiba horiek kilometro zero dela, edo laborantza, edo energia, edo lako ekimen txikiak, telekomunikazioen inguruan, eta bar, ondo daude, baina ondo daude tamaina txikian eta resolbitzen dituztelako arazo konkretu batzuk. Baina guk estadu bat egin behar baldin badugu, orain, bapatian paper txuri baten gainean estadu bat egin beharko bagenu, nik defendatzen dut instituziogintza sendoago bat, eta sektore publiko sendoago bat, eta kontrol publiko sendoagoa daukan arkitektura politiko bat egotea. Bere arauekin, bere hartu emanak, gizarte antolakuntza bat ondo kudeatuko duena, eta eremu pribatuei ahalik eta esparru txikienak ematea. Eremu pribatuak, naiz eta agian irabazi asmorik ez izan, eta bar, beraien interes pribatuak izan ditzakete. Eta nik uste du, benetako demokrazia batean, defendatu behar duguna da, herritarren gehiengo zabalenak babesten dituzten politikak egitea. Eta zerbitzu emailetza bat. Niretzako instituzioak eta arkitektura instituzionalak eduki behar duen bokazioa da zerbitzu emailetzarena. Hau da, bertan bizigaren herritarroi zerbitzuak ematen dizkigun zerbait hori bezala. Babes bat ematen digun zerbait hori bezala. Orduan, orain oso modan dagoen zaintza komunitarioa, ez dakit zer, hirugarren sektorea, ondo daude estatuak faiatzen duenean. Ondo dago, baditulako beste balio batzuk, baina nik nahi dut, estatu fuerte bat, babes bat ematen didana, nire herritarrak zainduko dituena, osasungintza publiko fuerte batekin, zaintza publiko fuerte batekin, eta abar, eta abar. Eta nik uste dut hor ere, egungo arkitekturaren aurrean alternatibak planteatzeak ez digula ere despistatu behar zein izan beharko litzateken helburu hori, ezta? Eta nik uste dut hori egiten dugula asko ere konpleju batzutatik abiatzen garelako. Eta konplejua da instituzioak eskuinarenak dira, beste batzuenak dira, guretzat arrotzak dira, eta gainera olako pakete edo gorroto moduko bat diegu, ezta? Eta nik uste dut eskuinari ezin zaiola oparitu egun dauden instituzioen boterea. Hori bat. Bigarrenik, iruditzen zait, egin behar dugula, konstiente izan behar garela, instituzioek dituzten aukeretaz eta dituzten mugetaz. Efektibamente, instituzio batean agintzeak edo botere gune horietan egoteak, ez du esan nahi, benetako boterea daukasunik, korporazioek hainbat eta hainbat gauza egin baditzakete. Konstiente izan behar gara ere, egun daukagun Euskal Herrian, da ni Euskal Herriko eskalaz ari naiz, hori dalako interesatzen zaidan eskala, eta uste dudalako gaur hemengo jardunaldi hauek eskala honetara begira egon behar direla, eduki behar dugu kontutan ere, ditugun eskumen mugak. Garraio publiko antolatzeko, adibide oso simple bada. Baina eske garraio publikoaren herri honetako antolakuntza parte bat Estatu Espainola dauka, beste bat herriek daukate, beste bat Gipuzkoako aldundiak eta beste bat Jaurlaritzak. Holako gauza simple bat, garraioaren antolakuntza bera, lau instituzio ezberdinen artean antolatuta dago. Orduan, nik uste dut, guzti horren jakitun izan behar garela, ezagupen instituzional handiagoa behar dugula, eta kontzientzia hartze bat, zer dagoen hor, zer eskaini dezaken instituziogintzaren eremu horrek, eta ze importantea den, eskerra ere, instituzio horietan egotea, eskerrak ere aspiratzea boteregune horietan egotera, bi gauza egiteko, batetik eskerreko politikak egiteko, eta bestetik ere, inbeste reibindikatzen dugun, eta gure marka den beste modu batean gauza horiek egiteko. Behin hori esan da, iruditzen zait ere, herri mugimendua, eta pixkat zure galderarekin lotuta, herri mugimendua ez dagoela prestatuta momentu honetan eskerreko gobernuak edukitzeko, eskerreko gobernu eraldatzaileak edukitzeko,
batetik uste dutelako ezkerreko gobernu horiek soluzio guztiak bilatu beharko lituzketela, batzutan ezin dituztenean ere, bai? Ze, klaro, egungo arkitektura instituzionalak hainbat baldintza ditu, eta horietako bat da gehiengo aritmetikoak egotea, gehiengo instituzional batzuk egotea, eta sarri ez ditugu izaten. Bai, herri txikietan, askotan gertatzen dira gehiengo absolutuak edukitzea, eta norberak politika egin alizatea bere modutara, baina eskalan pixkat igotzen goazenean, asko zailagoa bihurtzen da, mota horretako politikak alde bakarrez egin alizatea, gehiengo aritmetikoak ez daudelako, eta orain ari gara ikusten Estatu Espainiarrean, zenolako arazoak dauden ezkerreko politikak implementatzen saiatzen ari diren toki guztietan, bere kakotx guztiekin, baina zuek fijatzen baldin bazarete ezkerreko gobernuak dauden toki guztietan, arazo berdinekin aurkitzen gara. Eta aurkitzen gara mugimenduek, ezkerreko mugimenduek, nahi dutela azkar joan, pausuak azkar eman, konstiente izan gabe instituzioek dituzten mugetaz, eta instituzioetan egoten diren pertsonek ere, askotan ere, instituzioak badira ere eremu bat jaten zaituena, eta batzutan galtzen duzu perspektiba, galtzen duzu ausardia, hainbat gauza egiteko, eta muga horiek nola gainditu ere ikusteko, ezta? Orduan, niretzako gakoa da nola egiten dan olako entente moduko bat, gauzak eraldatu nahi dituzten sektore sozial guzti horiek, eta instituzioetan gauzak aldatzera joan diren talde horien artean, ezta? Nola egin daiteken sinbiosi egoki bat, benetan instituzioetan aldaketak eman alizateko, eta eman alizateko modu eta norabide egokian. Baina horrek eskatzen du, askotan ere, ezkerreko mugimenduetan egon garen non ere, aldaketak hainbat kontuetan, eta hainbat eztabaida sakon ematea herri honetan. Eta nik uste dute herri honetan eman barritugula, sektore publikoaren inguruan daukagun kontzeptuaz, parte hartzea eta demokrazia noraino izan behar den parte hartzailea eta noraino ezaren inguruan, ze adibide bat aipatu da aurrekontu parte hartzaileena. Ideia oso ona da. Baina ideia hori ondo garatzeko eta benetan efikaza eta demokratikoa izateko herri honetan askoz kultura gehiago behar da. Kultura demokratiko gehiago aurrekontuak zer direnaren inguruan. Zenik euki dituan esperientzia askotan dira elkarteak, zeinak beraientzako diru bat behar duten eta parte hartzea askotan dago oso lotuta elkarteekin, eta ez herritarrek uste dutela aurrekontu horietan parte hartu beharko luketela guztion onurarako, eta kultura politiko oso bat falta da, ezta? Horrean ikuste dut, pausu desente eman behar ditugula. Demokraziaren sakontze horretan, kultura politiko berri bat sortze horretan, ezkerreko mugimendu horiek ere zer gauza egin daitezken da zerrez, eta orain arte esan direnen bat gauza eta nola berplanteatu daitezkeen ere aurrera begira. Piskat errealitate baino bat ere eginda, gauza bada niri ditudan planteamenduak, eta beste gauza bada zer egin dezakedan ere honetan. Eta gero ere, nola egin daitekeen jendartearen zentzu komun hori, aipatzen zen zentzu komun hori aldatzeko, eta ezkerreko gobernuek egiten dituzten gauzak zentzu komun horren barruan kokatzeko. Gaur egun daukagun errealitatea, eskalaren arazoaz gain, kontestu arazo bat ere bada, eta zentzu komunaren arazo bat ere bada. Ezkerraren mentalidadea ez da, nik ez nuke esango, oso generala denik hainbat eta hainbat aspektotan. Batzuetan bai, baina ez gara gai izan horiek agenda politikoan lehen lekuan kokatzeko edo lehentasun gisa kokatzeko, beste batzuk etorri dira ala beharrez, osasungintza publikoaren beharrarena pandemiak ekarri digu adibidez, orain arte inor gutxik planteatzen zuen horren inguruan beharrezko gauza bat zela osasungintza publiko bat, hau gertatu behar izan da konturatzeko zaintzaren sistema nola daukagun, osasungintzaren sistema nola daukagun, bakunazio sistema publiko bat ze importantea den, ikerkuntzan eta eman behar diren inbertzioak eta ze importanteak diren, noren eskutan gauden, nik uste dut, hainbat eta hainbat kontu etortzen direla egoerak ala behartuta. Baina nik ez nuke esango gu orain gaudenik herri honetan pentsatzen pixka bat zenolako herria behar dugun eta nola garen kapazak konbentzitzeko jendearen gehiengo zabal horri instituzioak zen horabidetan jo beharko luketen politika horiek normalak izateko, ezta? Eta adibideak, ezagutzen ditugu adibide pila bat, hondakinen gaiarekin Gipuzkoan gertatu zena, ezta? Adibidez, jendea ez zegoen prestatuta momentu horretan norbaitek esateko berak birziklatu egin behar zuela.
bai? Osa, horregon zen, izugarrizko izkanbila, bere garaian, jendeak eziolako aitortzen instituzio bati, bere bizitzan modu horretan eragiteko obligazio hori, ezta? Maskariekin eta, kuriosoa izan da, jendeak berehala egin du, minolako behar koersitibori gabe, egia da ere, planteatu diren proposamen guztiak, erabat punitibistak izan direla, baina egia da ere, pandemia bat izan dela, eta jendeak arduraz jokatu duela. Gizarte helduago bat bagina, kultura demokratiko handiagoa bagenu, agian ez genuke beharko ez alarma estaturik, ez genuke beharko instituzioen koersiorik, ez genuke beharko mozalegerik, ulertzen diazu, pixkat beste mentalidade baten baitan, eta herritarren nolabait ere konpromiso pertsonalaren baitan eraikiko genituzke gure arauak, ezta? Baina nik uste dut hortikan, oraindikan urrun gaudela, eta serio aztertu behar ditugula instituzioen espazioen beharrak eta aukerak, hoiei uko egin gabe, ikusita zer egin daitekeen hor, eta ikusita zer egin behar dugun, hoiek oraindikan efikazagoak eta aurrerakoiagoak izateko. Pixka bat. Baskar mila larraitz, oso, era argian. Suertatzen zaizkit galdera asko, pentsamendu eta hausnarketak ere, alde batetik ongi azaldu duzu, bai, herri mugimendua ez dagoela prestatuta orain. Ez dagoela prestatutak aurrean zehar eramateko nolabait gizartearen eraldaketa bat. Nik ere suertatzen zaizkit hemen galderak, eta lehendabiziko izango da instituzioak ezkertiar potereak hartzen ditugunean eta saiatzen garenean kudeaketa bat egiten, ez da bat ere erraza, eta suertatzen zaizkigun mila akats, eta akats horien gainean beti izaten ditugu mila kritika pertsonalak, eta asko gustatzen zaigu ez, behin eta berriz jarraitzea gure izaten ditugun arazoen inguruan. Ea instituzioak ere nolabait prest dauden gizartea eraldatzeko. Eta gizartea eraldatzeko gainera modu nolabait erradikal batean, modu transformadore batean. Azkenean beti esaten da herri mugimenduak, eragileak beti badaudela pixka bat aurrerago, ez? Gizartearen eraldatze prozesu horretan pixka bat aurrerago. Eta kontutan hartzen dut, adibidez, pandemia garaian, konfinamendu garaian, Iruñean, non argi ikusten ziren gune publiko, zerbitzu publiko instituzioaren gabeziak, eta nola gabezi horien aurrean mugimendu herrikoiak, antolamenduaren eta kolektibismoaren nolabait bidez, gabezi horiei aurre egin zieten. Eta instituzioak momentu horretan ez zituen onartu gabeziak. Eta ez zuen onartu ere herri mugimenduak izan zuen garrantzia nolabait ongizate hori komunitatean bermatzeko. Eta zein garrantzitsua izan ziren auzokideek eta bizilagunek egindako lanak haien ongizatea, haien auzokideen ongizatea bermatzeko. Eta horretan, beti badaukat hori, instituzioak prest daude nolabait bideratzeko prozesu eraltzaile bat modu argi batean. Bai, ni oso ados barraitzek esan duenekin ezinbestekoa da, gaur egun instituzioak ere disputa marko bat ezela ulertzea, eta instituzioak jendartearen edo espazio komun diranean komunaren alde jartzea. Nire oso kritikoa naiz, instituzioak alde batera utzi eta horrelako autoeraketa minimalistak edo mikroak edo planteatzen dituztenekin edo dituztenean, edo direnean. Baina baita iruditzen zait, instituzioak egun dauden bezala, eta askotan ezkerretik planteatzen diren bezala, hau da,
papa estado baten gisa, badaukatela ere, joera desmobilizatzaile bat. Eta guk ez dugu ezer egin behar eta instituzioak eman behar dit niri behar duten guztia, ez? Ni zeharo ados nago, instituzioek bermatu behar dutela pertsona guztien bizi baldintza duinak edukitzeko materialitate konkretua. Baina iruditzen zait ere, paso bat adatago ere juteko beharra daukagula, zeren plantatzen zuen Larraitzek. Ze eredu energetiko gaur egun daukagun industria ereduarentzako, baina industria eredu honek zerri erantzuten dio. Industria eredu honek ze kontraesanetara eraman gaitu. Ze, oen pandemiakin pasada, baina ze larrialdi klimatikoan gaude Urkulluk eta guzti plantatu zuela eta parlamentuan lege bat atera zuela. Ezkerra ere instituzioetara izendanean, ze gaitasun dauka markoa bere baitan eraldatzen hasteko eta beste diskurso eta beste praktika batzuk martxan jartzeko. Eta adibidez, berriz ere industriara bueltatuta. Zein da gure proposamen ezkerretikan eta ikuspuntu eraldatzaile batetikan daukagun planteamendu industriala? Hazkunde ilimitatuarena, edozer gauza ekoiztearena truke balioa bilatuz. Orduan, nik uste ere, planteatu behar direla beste espazio eta beste logika batzuk zeinetan hartuko duten benetan pixkat kontestuaren errealitatea propio egingo duten eta egun dauzkagun kontraesan estruktural horiek aintzat hartuko dituzten. Zen egia da eta hor uste daukagula zailtasun handiena. Klaro, jendeak ez zuen atezatekoa jarri nahi, baina eski igual gauza batzuk ez dira zera bozketara eraman behar, eta ez dira eremu demokratikoan zeratu behar, ez? Jendeak bere lanpostua mantendu nahi du, baina eski Volkswagenek Iruñan jarritu behar du, Volkswagenek kotxeak egite jarritu behar du, kotxean oinarritzen da jendarte eredu bat behar dugu. Beraz, ni oso ados egon da Larraitzek esan duenarekin eta instituzioak disputa esparru nagusi bat bezala hartuz, uste ez dela nahikoa instituzioetara iritsi eta instituzioen bidez jendearen beharrak asebetetzea mugatzea ezkerreko diskursoa eta praktika, ez? Horregatik uste dut, eta egia da ere, dauzkagun baldintza objektiboak direnak direla, eta egia da ere, auzoetan ez daudela asanbladak eta ez dagoela gure herritan ez daudela sovietak, beraz ez dagoela sujeto bat zeina interpelatu eta zeinak botere transferentzia bat egin, baino edo prozesua abiarazten dugu, edo sozialdemokraziari pasazaiona pasako zaigu, ez? Hau da, ez hortzimuga berea planteatzen balin badegu, eskuinak edo liberalismoak planteatzen duena bezala, ez kopia ez du inorrek erosten, ez? Eta azkenean, gainera ere, el marco de lo posible edo desagertu egiten da, eta azkenean bihurtzen zera gestore huts bat, ez? Eta hor uste, badauzkagula, egiturazko erronka batzuei aurre egiteko beharra, ezta? Orduan, enplegua defendatzen dugu? Bai, baina ze enplegu. Sozialki beharrezkoak direnak, ala kapitalaren eta logikaren baitan beharrezkoak diren horiek. Instituzioa izten gerenean, gure enpresen lehiakortasuna bilatuko dugu, hau da, saiatuko gera gure lurraldean ekoizpen fase horretan gain balio gehien sortzen dituzten lanpostu edo prozesu produktibo horiek gurera ekarri eta Zara Marrokosera zera deslokalizatzea, hori da planteatzen dugun eredua. Bueno, hori izan da nik uste todain arte, baina honek ere eraman gaitu nolabaiteko limite estruktural batetara, zein eta, ja, gerikoa dan, nolabait ere, inkluso etxean eta inkluso klase ertain txuriari eragiten diotela ja egun bizi ditugun kontraesan guzti horiek. Orduan, iruditzen zait, eta oso segonda Larraitzek esan duenekin ez dela nahikoa. Ez dela nahikoa planteatzea, instituzioak gure ganatu eta instituzio hauek beraien funtzio originala dan hori, eredu keynesiar batean eta estado de derecho, esan dezagun, horrekin ez dela nahikoa, zen horrek eraman gaitu gauden puntura. Horrek eta neoliberalismoak baino keynesianismoak ere bai. Eta beste paso bat botako dut. Gaur dauzkagun limitante
estrukturalekin, hau da, gaur egun daukagu, edo kapitalak dauka berezko definizioz gutxienez urtean 103an azteko behar estrukturala bestela krisian kokatzen da, beraz, hazkunde limitatua planteatzen dugu, oinarri biofisiko bat, zeina ez da azten, areta gehiago, zeina gero eta urriagoa dan. Orduan, horren aurrean ze erantzun planteatzen ditugu, zein da horri erantzungo dion subjetoa. Bueno, nik uste hor daukagula benetako erronka eta hor daukagula benetako paradigmaren disputa. Zeren, arerioaren, bestiz bat esan marra, baina arerioaren joko zelaian jokatzen balin badugu beti kanpoan jolazten dugu, eta hor bai, hor izan gaitezke el rostro humano del kapitalismo, baina bueno, horrek ere bere muga dauzka, eta gainera muga horiek jak bizi ditugu, eta Mediterraneoa ikusi zuenez ja bidasoa ibeira iritsi da. Orduan, horren aurrean zer? Nik da pixka paltatzen kaldera. Eskera bat adosago, esaten duzu guztia suskribatzen dut, gauza da bitarte horretan, ni jartzen naiz nire herrian. Nire herrian dago kooperatiba oso esanguratsu bat, dedikatzen dela parte bat petroleora, beste bat plastikora eta beste bat eraikuntzara. Eta nire herriko jendearen gehienak hortalan egiten du, kooperatiba handi irutan, talde kooperatibo berean. Bitarte horretan, guzti horri ere erantzun egin bar zaio. Ulertzen? Baina prozesua sakontzen? Prozesuan sakondu egin beharko da, eta planteatu egin beharko da, baina gaur ez dut uste testu inguru bat dagoenik nire herrian hori planteatzeko, hola orain esan duzun guzti hori planteatzeko, agian teorian jendea ados egon daitekela, baina eskatzen du prozesu oso bat, aldaketa bat, gizartea ez dagolako prestatuta, ez daukagulako momentu honetan alternatiba bat horri erantzuteko. Hor badaude proposamen ezberdinak, oinarrizko errentarena, eta abar, eztabaida pila bat daudenak hor, korronte ezberdinak daudenak, adostasunak ere hola, eta gero horrek eskatzen dituen aldaketa struktural osoak ere egiteke. Pentsioen sistemari nola utziko diogun, edo errenta bati nola utziko genioken sistema fiskal impositibo asko potenteago batekin, eta bar. Horrek eskatzen du eztabaida oso bat. Baliabideena, gastuena, enpleguaren banaketarena, industria ereduarena, eta bar, ezta. Eta, baina zu gaur egun kontestu honetan abiatzen zara, industri kontestu honetan, ekonomia kontestu honetan, eta jendartearen mentalidade kontestu honetan. Eta horri ere erantzun bat hemen barzeo. Dan el rostro más humano del capitalismo, efectivamente, baina horri ere erantzun egin behar zaio. Ze bestela, egon gaitezke eztabaidatzen eta oso planteamendu politak egiten, baina errealitateari erantzun gabe. Ze hori lortu bitartean jendea jaio, bizi eta hil egingo da. Horrek eskatzen dituen urte guztiak kontutan eukita, igual generazioak behar dira. Nola egiten da hori? Argi dago, ezin dela hazkunde sistema honekin jarraitu, ezin direla etorkizunera begira, hor nonbait geratu egin behar da, langa bat jarri behar da, eta ezin da jarraitu gauza berriak norabide horretan egiten, baina dagoena ere nolabait eutzi egin behar duzu, ez baldin baduzu atzean geratu nahi, momentu honetan. Tristea da, baina hola da. Zu gaur egun daukasun ekonomiarekin herri honetan eta daukasun gizarte antolaketarekin eta daukasun jendearen mentalidadearekin bizimaiari lotuta eta bar, gaur egun honi ere erantzun behar zaio. Eta hau eustea bera, ja arrakasta bada esan nahi dut. Eta jendeak eskerrari ere eskatzen diona, jendearen gehiengoak da, honi eustea. Naiz eta jakin, eta gero egin barko duzu pedagogia, esaten, honi eusteak, ez du esan nahi 100 urtetan eutzial izango duzunik, Ze honek badauka bukaera bat, baina gaur egun jendeak ez du hori ulertzen eta ez duela persibitzen. Hori nola egin daiteken, ezta? Ni ados nago, eta gainera izugarrizko bertigoa planteatzen du horrelako planteamenduak egitea, batez ere instituzioetan zaudenean, eta batez ere ardura politiko egituratuak edo estrukturalak dauzkagunean, edo dauzkazunean. Baina baita ere uste dut, edo baita ere uste dut planteatu behar degula, nolabait, prozesu dialektiko bat, zeren egoera dana da, baina egoera mantentzeak, eramaten zaituena da, egitura mantentzea, eta nolabait kontraesan horietan aurrera egiteak, ezta? Eta gainera ere beste elementu bat. Ez du ematen, 40, eta askotan ezkerra gelditu da, 40, 50, eta 50ean bukatu zen paradigma keynesianoan, ez? Zeretan, excelente bat sortzen da, edo plusbalia bat sortzen da, eta hori da birbanatuko deguna, esan dezagun, abstentzio sozial
aliketa kolektiboena edo bilatzeko. Paradigma hori puskatu da, baina ez da bakarrik politikoki puskatu, baizik eta materialki. OCDek esaten du, 2060 urtera arte, kapitalismoak ez duela ezkunderako biderik aurkituko. Ez da produktibitatea handitzen. Eta, zuk esan duzun bezala, gainera hau guztia ez dute antikapitalistak esaten. Shellek esan 2010 atozen informe bat, eskaurrekoan jarroldi batzu da duntan, dola bizpail urte atazuen jarroldi bat esan ez, 2010an Shellek eukizuela bere piko de petroleoa. 2010-etik 2010 izan zela gehien atazuen urtea eta arrezkeo euneko 3 uste dut urtean gutxitzen dela. Hori da daukagun oinarri materiala eta horren gainean hasi bargera pentsatzen materialki, politika zehatz eta diakronikoak, ez? Aurrera dijoazten politikak. Eta uste dut hori oso kontrasankorra dela, eta hori dela, beretan daukagun erronka, hori oso kontraesankorra dela, gaur egun daukagun eredua mantentzearekin jendeak enplegua eta errenta bat behar duelako. Bai, jendeak bere beharrak asebete behar ditu, horrez da oinolako duarek, eta Maia Pezorozko oso ondo planteatzen du, transizioek asetu behar dituztela, kapitalak asetzen ez dituen, eta pandemian ikusi dugun bezala asetzen ez dituen behar guzti horiek. Eta gaina, zeinentzako, zeren gaur Carlosek planteatu du, goizeko hitzaldian, Otxarkoagan 11.000 eurotako errenta dagoela eta zintzen besteetan 40.000, ez? Bilbo zentroan. Orduan, bai, jendeak bere enplegu mantendu nahi du, daukanak, edo enplegu finko eta formal bat daukanak, baino zenbat jende eta zari gera eta zenbat jende dago hortik kanpo. Noragoaz, adibidez, Tubacesekin, ze pasatzen da, ze planteatzen dugu Tubacesen aurrean, ikuspuntu ezkertier batetikan. Lehiakortasuna handitu eta enplegua mantendu eta tuboak egiten jun petroleo, ez dakit zera mautela, baina pentsatzen gaseu duk, ez dakit tuboekin, petrolea mautela alde batetik bestera. Orduan, horren aurrean, zer da planteatzen duguna? Egia da, gaur egun dauzkagun eta alternatiba asko edo gehienak ez dirala oraindikan gaurdanik jendarte guztiaren beharrak asebetetzeko nahikoak. Baino edo erronka horiei heltzen diegu, edo nik ez daukat oso argi zein dan ezkerrak planteatu dezaken hortzimuga estrategiko berri bat. Ez dakit, nik horregi esan, ez dut erantzun argirik aurkitzen. Baina, bai daukat intuizioa dala, edo hau gaineratzen dugu, eta honen inguruan debate kolektibo eta kontraesan horiek modu kolektiboan planteatzen goaz. Eta dauzkagun baliabide horiek, beste modu batera planteatzen ditugu, jendartearen, esan dezun, kultura demokratikoa eta jendartearen autoantolakuntza eta zera gaitasunak handitzeko, edo uste dut ez dela kasualidadea Trumpismoa, Salvini, uste dut fenomeno guzti horiek nolabait errealitate material bati erantzuten diotela, eta da klase ertainaren desklasamiento horri, ez da? Eta uste dut hor dauzkagula benetan ezkerretikan jorratu behar ditugun erronka estruktural horiek, ez? Baina era berean ere eskerretik sistematikat bere txikimundua ereiki nahi duten, hainbat eta hainbat sektorek ere trumpismoaren logika bera erabiltzen dute. Osa, nahi dut, nik nerekin, baina gero nahi dudanerako baliabide publikoak erabiltzen ditut. Baina ni neu autoeratu egiten naiz, nik badaukat beste mentalidade bat, desaskundearekin ados nago eta gaur egun eskerrak planteatzen dituen kontuekin oso etxituta nago, eta orain nik egiten dut, nik egosten dut, eta nik egiten dut nire mundu txikia. Baina komeni zaidanean, errenta publikoak eskatzen ditut, osasungintza publikoa erabiltzen dut, hezkuntza publikoa erabiltzen dut, eta orduan uste dut ere batzutan eremu horiek ere badaukatela aman komunean, eta nik horregatik nahi zain kritiko, ezta? Osa, uste dut egungo errealitateari erantzun behar diola eskerrak, eta gainera inoiz baino behar gehiago daukala hori egiteko. Ze ez baldin badaka pasa jendeak egun dituen amets, nahi, desio, ustezkoak, okerrak izan daitezkenak edo zuzenak edo dena delakoak, baina horiei erantzuteko gai ez baldin bada, ez du lortuko konfidantzari generatzea jendartean beste gauza batzuk egiteko. Ze zilegitasun emango dizu jendeak
bere egungo beharrei, bere errenta, bere soldata, bermatzeko gai ez baldin bazara, eta eremu horiek uste baldin badu soilik eskuinak emango dizkiola. Zen olako proiektu politikoa eskaini diezaiokezu. Osea, zezuk orain esan duzuna, eskerreko lehendakari baten atrilletik esan da, zureak egin du, ulertzen, orduan beharrezkoa da eztabaida hori, ematea, baina ere, konstiente izatea, egungo beharrei erantzun behar zaiela, egungo terminoetan eta egungo joko zelaietan. Ze horri uko egiten badiogu eremu horri, eta hori da nik eskatzen hauena, ari gara oparitzen botere gune guztiak beraiei, eta ez bakarrik hori, baizik eta hegemonia guzti hori. Ze horiek jarraituko dute bide horretan, Osea, eta arantzago eramango gaituzte, eta geroz eta komplikatuagoa izango da, eta batzutan errealitateak gaina hartu beharko die gauzak aldatzeko. Baina gauzak errealitateak gaina hartzen duenean ere, ez du esan nahi irteera eskerrerantz ateratzen danik, eta pandemia honekin ikusten ari gara. Esaten genuen, aukera bada, orain beste zentzu komun bat, nik ez dut ikusten beste zentzu komun bat ateratzeko moduan gaudenik. Gustu dut hau amaitzen danean, eta txertatzen gaituztenean hemen zentzu komuna geratuko dena, lehengoaren oso antzekoa izango dela, desoreka handiagoekin, eta eskuinak bere agenda, eskutuko agenda, areta gehiago sakonduta. Eta guk ez baldin badugu disputatzen hori, eta gehiengoak lortzen horren aurka egungo errealitatean oinarrituta, nik zaila ikusten dut, benetan planteamendu estrategikoagoak noizbait lorgarriak izatea. Bat ditugu galderak, publiko. Bueno, ni bakarrik hausnarketa txiki bat hitz egin dakorekin, uste dute ere bai, eta eskerrak hartzen dituela eta modak ere errepikatzen dituela, adibidez partaidetza. Denak egiten dugu partaidetza, denak abian jartzen ditugu prozesu parte hartzaileak. Eta nik uste dute behintzat alor pedagogikoan hori ez dela guztiz egia. Lehendabizi parte hartzeko jakin behar da parte hartzen. Eta baliabideak izan behar ditugu parte hartzeko. Eta uste dut gizartearen eremu handi bat ez dituela baliabideak parte hartzeko. Eta ere jakituria parte hartzen. Beraz, ezkertiarrek bideratzen ditugun prozesu parte hartzaile horiek askotan ez dira prozesu parte hartzaileak. Askotan, justo ezkerraldean dauden pertsona asko usten ditugu alde batean. Horregatik hori bada hausnarketa batez, ateratzen behintzat. Hemen daude bigaldera, bat Andonirentzat, bestea Larraitzentzako. Zer eskatzen diozu instituzio eraldatzaile bati, eta zer uste duzu eman behar diola herri mugimendu edo ekimenek instituzioari. Horrekin, argi dago, jakin behar dugula prozesu parte hartzaile batean eta partekatzen diren prozesuetan bai herri mugimenduaren rolak, herri mugimenduaren egin beharrekoak eta instituzioak egin behar dituenak, hori garrantzitsua da ere. Eta ez daukat argi herri mugimenduak jakiten duen askotan zein den instituzio baten papera. Eta ez jakintasun horrek ekartzen ditu, Larraitz lehen oso ongi azaldu duzun bezala, logika desberdinak, ez? Bata bestearekin logika desberdinak. Hori zen galdera Andoni? Eskatu, nik ez dakit nahi zinorri zer eskatzeko, baina nik uste dut instituzioari eskatu baino instituzioa egin behar dena da eraldatu. Bi zentzutan, bat, Larraitzek esan duena, eta esan duenetik tiraka eta pixkat bere argudioa jarraituz. Batetikan, exigitu behar zaiona da eskubide sozialen unibertsalizazioa bermatzea mundu guztiarentzako edozein baldintzetan dagoela. Eta bi, jendarte eredu berri bat autoeratzeko modu publiko komunitarioan baliabideak sozializatzea. Hau da, agente ekonomiko bat bihurtzea, baina ez orain arte ezagutzen dugun agente ekonomikoa zeinak partenariado publiko-pribatuen bidez egiten duenan da negozio pribatuarentzako baldintza, egiturazko baldintzak jarri.
Ez, niretzako bihurtu barrana da agente ekonomiko bat, zeinetan baliabide ekonomikoak publifikatzearen bidez, gramatika eta metrika ekonomiko berriak jarriko dituen lurraldeetan, ezta? Eta gero ere, eskalaren kontuan niretzako giltzarria da, ez? Ze instituzioi, da nahi ez diogu gauza bera eskatuko. Orduan, nik uste dut ere, kontutan eduki behar degula, zer eskatzen digun, o zer exigitzen digun, eta nola signifikatzen ditugun instituzio bakoitza, ez? Maila bakoitzean dagoen instituzio bakoitza. Eta azkenik, eskatuko nioke ere, edo uste ezinbestekoa dela, eta pixka zentzen nuen horri jarraituz, gardentasuna, hau da, posiblea denaren markoaren esplizitatzea. Zer egin dezake instituzioak eta zer eskatu diezaiokegu instituzioari ezkerreko ikuspuntu batetikan. Eta horrek garamatza beste logika batetara, nahiko alda instituzioa okupatzearekin eraldaketa soziala sustatzeko, ez? Eta azkenik, eta bizkate hor larraitziei erantzunez, uste dut ere instituzioari eskatu behar zailonengo gauza dela egungo egoera eraldatzeko prozesu dialektikoak edo martxan jartzea, eta ez konformatzea dagoenari eta epizkazuri kontra boginez, dagoena eustearekin, ze dagoena desastre bat da, dagoena apokalipsi bat da, eta apokalipsian boterea mantentzeko egitura bera mantentzea, uste dela kontraesan estruktural bat eta ezkerra hor dagoela harrapatuta, gutxienez, duela berrogei urtetatik, there is no alternative. There is no alternative horri, alternatiba bilatu bartzezkio, eta alternatibak bai alabai dira, gaur egungo jendarte ereduaren arau eta harreman sozial estrukturalak eraldatzeko baliabideak eskainiz eta prozesuak abiaratuz. Argi gelditu da. Larraitzentzako bigarrena. Zentzu horretan, alternatiben zentzuan, alderantziz zer eskatzen die herri ekimenei, zer eskatuko zenio herri ekimenei, eta zer emateko prest egon behar du instituzio batek? Bueno, nik uste dut, hasteko herri mugimenduak ulertu behar duela eskerreko instituzio bat doanean, eban behar zaio konfiantza pixka bat, bai? Eta kritikatzea librea da, kritika maila guztiak onargarriak dira, baina uste dut herri mugimenduak ere harresi lan hori egin behar duela, babestu behar dituela eskerreko gobernuak. Eta horrek eskatzen du hasteko ulertzea zeintzuk diren instituzioen logikak, zeintzuk diren instituzioen mugak, eta ikustea zer egin daiteken da zer ez, eta presionatzea, baina ez presionatzea instituzioa. Zure borrokakideak izan direnak eta herri mugimenduetatik datozen hoiek eta instituzioan egon diren hoiek, baizik eta nola egin bakoitzak beretik lan bat. Eta berriro jarriko dut, hondakinen adibidez niretzako oso paradigmatikoa izan zen. Oñatin, atesatekoa jarri zen, eta zen egon inolako arazorik. Bazegoelako mugimendu sozial bat, indartzua, hori babesten zuena, hori aldarrikatzen zuena, presio hori egin zuena, egon zen beste presiorik ere, egon zen beste talde bat, horren aurkakoa izan zena, eta baina herri mugimendua aldekoa zena gailendu egin zen, eta kalean borroka hori irabazi egin zen. Eta instituzioak egin zuen bere lana, bere etxeko lana egin zuen, ez konsultarik planteatu ez ezer, esan zuena gure programandua, guk hau egingo dugu, eta estupendamente. Egin behar delako, eta gobernuak ere, eskerreko gobernuak ere, eta instituzioek ere, asumitu behar dute, instituzio batean daudenean gobernatzeko daudela ere. Eta eskerreko gobernua gaudenean, ez garela gobernu ilegitimo batzuk, dena galdetu behar dugunak, eta ez gaudenak ahaldunduta gauzak agintzeko. Boterearen kontzeptu hori ere, eskerrekoak oso modu akonplejatuan bizi dugu. Eskuinekoak ez bezala. Eskuinekoai berdin zaie. Oposizioa gehiago, gutxiago, badaukate olako soltura bat. Nik eskerreko gobernuak askotan ikusten ditut oso urduri, oso keskatuta, oposizio bat dagoenean, eta bar, ezta? Gipuzkoan, Bildu egon zenean aldundian eta udal askotan, ni gogoan daukadana da, herri mugimendu guztiak etxera joan zirela, jendea ez egoen kalean, zeuden sindikatu pare bat, egunero egurra ematen, imposibleak, aritmetikoki eta politikoki imposibleak ziren gauzak eskatzen, eta agenda bat markatzen horrekin lobby mediatiko batzuekin,
eskerreko jendea etxean zegoen, eta bapatean zeuden, PSOE eta PNV inguruko emakume pila bat, 60 urtekoak, lehenengo aldiz hasi zirela bizitzan mobilizatzen. Manifak antolatzen, eta bar, kubo batzuen inguruan. Niretzako hori da paradigma bat gertatzen denanera eskerreko mugimenduen eta instituzioen artean, ezta? Hau da, batzuk uste dutela, instituzioek egin behar dutena, eta bakarrik utzita ere funtzionatuko duela. Beste batzuk oso injustuak direnak eta askoz exigenteagoak direnak, lobby misio bat betetzen dutenak eskerreko gobernuekin, eskuineko gobernuekin egiten ez dutena, edo ez intentsitate berarekin, edo ez arrakasta berarekin, jakinda hori ere, eta horren oso modu injustuan, da nik uste dut sindikatu batzuen kasuan hori oso nabarmena izan zela, eta izaten dela ere beste momentu honetan ere beste testu inguru batzutan, eta uste dut horre denak eskatzen duela beste motatako antolakuntza bat. Hau da, gobernuek egin behar dutena, ausardia behar dute, ambizioa behar dute, pizkatzuk esaten zenunari ere erantzunez, ezin gara konformatu dagoena egitera, horretarako ez du merezi, botere gune horiek hartzea, botere gune horiek hartu behar dira eraldatzeko, baina behar dituzte bere prozesuak, bere denborak eta konplizitatea handiak, eta babesa handia. Babes hori ez baldin badago, oso zaila dalako hor mantentzea eta benetan aldaketak egiteko denbora eukitzea, ezta? Eta nik uste dut hori dela, Gipuzkoako esperientziatik, baina baita ere udal askotako esperientziatatik atera daiteken irakasgaia etorkizunera begira, ezta? Buruan, esaten duzunarekin, argi daukate existitzen dela nola baiteko eremu desberdin bat instituzioa eta herri mugimenduaren artean. Eta distantzia hori, desberdintasun hori, logika desberdinen artean nabaria da. Ez dira aurkitzen askotan logika partekatzaile beran. Ez dituzte bat egiten logika horiek. Eta horretan, pedagogia horren eremuan, ez dakit ongi ulertzen den, behintzat gizarte eragileek, gizarte herri mugimenduak, ongi ulertzen duten instituzio baten rola, ez? Instituzio batek egin behar duen hori. Eta askotan, herri mugimenduetan sortzen diren eztabaidetan hitz egiten da, baina eske instituzio batek ezin da izan garantia. Garantia herria da. Eta herriaren antolaketa horretan instituzioa parte hartzailea da. Eta parte hartze prozesu horretan bai izango da garantia. Baina instituzio moduan ez. Instituzio izan behar du logika eman komun bat, eta gizarteak dituen helburu horietan parte bat izan behar da, baina parte bat, ez garantia. Eta hori sortatzen dira eztabaidetan, ez? Nik askotan ikusten dut, eta ustez, instituzioa tresna bat dela. Instituzioa erraztasunak ematen duen tresna bat, baliabideak ematen dituen tresna bat. Eta baliabide horiek nolabait gizartearen ongizate horren bilbidean jarraitzen duen, babesten duen tresna bat. Eta askotan ez daukat argi instituzioak berak ulertzen duen bere burua tresna moduan, edo bere buruak igual garantia bakarra moduan ulertzen duen. Askotan ikusten dut hor, instituzioan bertan izaten direla, eta gehien bat eskuina oso argi dauka, ezkerrak lortzen duenean instituzioaren boterea, beti suertatzen dela eztabaida hori, ez? Instituzioa garantia da, instituzioa da tresna bat herriak izaten dituen ongizate prozesu horiek ahalbidetzeko, horren inguruan zer uste duzu? Joan Azkune komentatzen zuen instituzioak edo estatua harreman sozial bat dela, ez? Harreman sozialen kristalizazio bat. Ni, ezagutzen nuen da, nik konpartitzen dut irakurketa hori. Eta orduan, nik bai uste dut ezinbestean eta pixka larretzen planteatzen zuen egoera estatiko horren aurrean daukaguna dela, jendeari plantatzen dizkiozun, igual hemen plantatu ditudanak, eta lehendakari bezala, pikuta zoaz.
Baina nik uste ezinbestean planteatu behar direla antagonismo prozesuak, prozesu dialektikoak edo aurrera eramateko. Eta hor uste dut, herri mugimenduek jakinda batetikan instituziorik gabe, gaur Peio Otxandinek esaten zuen bezala, ez dela eraldaketa posiblerik, eta instituzioak eragile sozialik gabe edo herri mugimendurik gabe ere ez duela aurrera egingo. Nik uste dut hor bari behar dela harreman estruktural bat, baina nik uste dut harreman honen izatea, harreman gatazkatsu bat izatea dela. Zeren bestela, ez dago, talen hitz egiten genuen, prozesu pedagogikorik, ez dago aurrera egiterik, ez dago kontraesanik. Orduan, nire bildurra ematen dit askotan, ezkerra boterera iristen denean, eta herri mugimenduak etxera dijoa zenean. Nik uste dut, ezkerra administrazioa iristen denean, instituzioa iristen denean, herri eragileek ofentsiba bat egin behar dutela, eta aurrerago egin beraien aldarrikapenetan. Eta ez hainbeste, eta ere, protesta moduan, baizik eta gauzatze prozesuan. Eta hor, esaten denik, edo esaten ez lehen erantzuten, zein dan instituzioaren zeregina eraldaketarako prozesu batean. Eta netzako eraldaketarako prozesuak auspotzeko instituzioen zeregina da baliabideak sozializatzea. Eta baliabideak eskaintzea prozesu horiek aurrera jarraitu dezaten. Eta herri eragilena dira baliabide horiek hartu eta gehiago hartzea. Hau da, etxe bizitza politika de facto egitea. Hau da, irikiko dituzuen etxe horiek guk irikiko ditugu. Eta horren etorri zaite desalojatzea. Herri eragileetatik. Eta administrazio publikotik lortzen diran konkista guzti horiek solidifikatzea eta metatzea. Nik uste hori dela dialektika. Dialektika beti jendartea aurrera eramango duena, aurrera edo kasu askotan atzera, zeren uste gehiago inbar dela atzera aurrera baino kasu honetan, kasu gehienetan. Baina nik uste horrela izan bar dela harreman dialektiko bat, zeinetan pausoak azkartu egiten diren eta ematen diren pauso horiek kristalizatu edo solidifikatu egiten diren, ez? Era bat ados, eta nik uste dut hori, baina, karo, gerra hori irabazi behar da kalean, ere. Osea, ez da eskatzea instituzioari hau egin behar da. Osea, herri mugimenduak irabazi behar du bataila hori kalean, bataila hori indartzu egon behar da, agendan egon behar da, eta gero instituzioak hori solidifikatu egin behar du. Hori da. Baina horretarako ere beharrezkoa da jendartean gai hori egotea agendan eta gai hori termino horietan egotea. Borroka hori sozialki ez baldin bada irabazten, eta askotan gertatzen dena da, dialektika hori bihurtzen dela instituzioari eskatzea. Eta bestela egurra. Baina eske igual zuek 30 zarete eta ez 210 izan beharko zinaten bezala, ulertzen. Orduan, klaro, nola egite dituzu politika horiek ez baldin badago kalean eskakizun hori eta jendartean gehiengoak modu normal batean ikusten baldin baditu. Eta hori da nik uste dut ere herri mugimenduan, herri mugimenduaz hitz egiten dugu gauza homogeneo bat balitz bezala, eta ez da bat ere homogeneoa. Osea, nik uste dut herri mugimendu batek oso ondo egiten duela bere lan, eta oso barneratuta daukala nire ustez bere misioa, eta non jartzen dituen indarrak, eta nola jarduten duen instituzioekin, da eskerreko mugimenduekin, eta kontrara uste dut beste batzuk ez. Osea, ere ari garelako oso modu orokorrean hitz egiten, eta baina nik bai uste dut hori dela, ezta? Osea, bataila kalean irabazi, eta gero instituzioak atzetik, gauza horiek egonkortzen joan. Nire gainen dut askotan oso amnesia politikoa daukagula, zen herri honetan zer lortu da instituzioen bidez? Nik ez dakit zer lortu da herri honetan instituzioen bidez. Instituzioa beti atzetik etorri dira eta lortu da hori kristalizatu edo materializatu egin dute. Zer da ikastolen mugimendua? Nola hasi ziren ikastolen mugimenduak? Eta horrekin pixkat ere lehen esan ezunari erantzunez. Ikastolak duela 50 urte, ikastola baino gauza txikiago eta minuskulagorik ez dakit egongo zen herri honetan. Ez ziren etxe batean, ilunpeta, handereño bat eta 8 haur. Eta hortikan gaur egungo gara, eta baina ez ikastolen aferan sartuko, ez? Baina ez zergatik ez dugu hortzi muga estrategiko horren baitan planteatzen ere herri honen eratze materiala. Eta lehen planteatzen zenuen. Planteatu diran edo udalgintza sozialistako prozesu proposamen horretan planteatzen diren proiektu horiek edo sektore horiek egun, egia da ez daukatela entitate handi egirik, baina ikusi behar da adibidez Goienerrek ze progresio eman duen
2012-tikan uste dut, 2012-tikan. 2012-tikan lehenkoan esantekin, 12.000 bazkide uste diala ez? 12.000 bazkide zeran. Zergatik ez dugu hau lurraldean benetan egituratzen? Zergatik ez dugu pentsatzen politika publiko, kooperatibo eta komunitarioak zeinak eskalabilidadea edukiko duten? Zergatik ez dugu pentsatzen gure lurraldearen elikadura burujabetzan, baino termino estrukturaletan? Zer sortu dezake herriberak eta zer kontsumitzen dugu jerrik? Esan dezagun, zergatik ez gara hori estrategikoki planifikatzen hasten 20 urtetara bizta. Zergatik ez ditugu politika publikoak horren arabera egiten, zergatik ez gara lurrak erosten hasten erosi daitezkenean haue publifikatzeko eta hauetan lanpostu berriak sortzeko, adibidez paperik ez daukaten pertsona guzti horiek lurra hauetan lantzen hasteko. Hori da pixka bat planteatu nuena eta nahiko modu traketxean planteatu detena. Baino, eta pixkat, eta pixkat egin genezak irakurketa ere, herri honek, bere azkeneko mende erdi luze honetan, irabazi dituen edo lortu dituen autoeraketa prozesu guztiak prozesu herritarrak izan dira. Eta atzetikan instituzioak etorri dira horiek balidatzen eta horiek legalizatzen eta horiek egituratzen eta universalizatzen. Jarri dezagun aurrera. Edo uste dugu instituzioetik etorriko dela politika energetiko berri bat. Edo uste dugu instituzioetik etorriko dela zeren eduki genuen, Euskaltel geneukan, kutxa geneukan, eta ze pasada. Eta ze berme daukagu ere dana instituzioetara fiatzea, zeren boterea galtzen dezunean, eraketa prozesu guztia besteen esku gelditzen da. Orduan, nola egin prozesu hauek irreversibleak izateko? Ez dakit, nik uste ere, eta nola egin prozesu guztia hauek ere gaur ditugun erronka horiei erantzuteko. Gatazka ekosistemikoa, gatazka patriarkal eta koloniala, eta lanaren eta kapitalaren arteko gatazkak. Niri dituzet, hor dauzkagula lubakiak edo zeinetetekan planteatu behar diran ezkerretikan edo hortzimuga estrategiko berriak eta relato berriak. Zeren, lehen Bazkarian komentatzen genuen, Eurokopa honi ez, baina ze Eurokopari bai. Eta Eurokopari bai, ze debatetan, ze markotan, ze debate markotan kokatzen gera, enpleguaren defentsa, bai, edo zein enplegu, lehen esan dut bezala, eta enplegu hori lortzeko ze behar dugu. Gure enpresak areta lehiakorragoak izatea, eta gure enpresak lehiakorragoak izateko ze egin behar dugu. Euskadik daukan bezala, kriston I+D sare publikoa sortu enpresak erakartzeko, zeren hemen I+D hori administrazio publikoa pagatzen du, zeren hemen agente ekonomiko nagusiena instituzioa da, nagusienetakoa instituzioa da. Kontua da, agente ekonomiko horrek egiten duena da, kapitalen metaketa pribaturako baldintza estrukturala jarri, eta orduan, instituzio gintzatikan ez balin badugu hori disputatzen, eta ez balin baditugu beste marko diskursibo eta praktiko batzuk abiarazten, egongo gera dagoena gestionatzen ad infinitum, eta gainera, badakigu, ez dauzkagula beste ez dakitzen bat urte, zeren, esaten bezala, krisia ez da bakarrik ere bai, politikoa balorena da materiala eta da zehatza. Eta daukagun flujo migratorien euneko oso handi bat guk sortu ditugun eta guk martxan jartzen ditugun politika publikoen ondorio dira, hau da azkundea eta gure lurraldean lehiakortasuna sustatzearen ondorio dira. Gure enpresak gero eta gehiago saldu barute, gero eta produktu egoak izan behar dira, gero eta kapital gehiago erakartzeko eta gero eta aberastasun gehiago sortzeko eta hortikan, top-down estrategia hortan enplegua sortu eta jendeak bizi baldintza duinak eduki ditzan. Nik uste zentzu komun hori disputatzen ezbaldin bategu, arian etxeak jolazten ari gerala, eta ez daukagula beste hortzimuga estrategikorik herri klaseari edo klase herritarrari eskaintzeko. Hortik. Oso ongi. Gutxia falta da, joan bergara pizkatxo bat hausnarketa honen inguruan azken erreflexioak eta azken hitzak esaten, nik lehen esandakoarekin guztiz ados banago zera konfidantza zein garrantzitsua den. Konfidantza ez bakarrik instituzioak egiten edo kudeatu behar duenarekin, baizik eta ere instituzioa izan behar duela konfidantza herriarekin, herri mugimenduarekin. Azkenean sortzen ditugunean dinamika bateratuak, amankomunean, abian jartzen ditugunean prozesuak oso garrantzitsua da praktikara eramatea ere konfidantza. Konfidantza izan behar dugu
bestearengan, ez? Eta besteak egiten duenarengan. Eta hori da prozesu pedagogiko baten gakoa azkenean, ez? Askotan eta arrazoian zenukan momentu batean eskerrak hartzen duenean boterea ja, eskerrako parte bat gaizki edo nolabait konplexuak ateratzen zaizkio, ez? Eta normala da, gutxitan kudeatu ditugulako botere eremuak, Nafarroan, are gutxiago ere, eta ohitutak ez gaudelako rol horiek aurrera eramatea. Eta horretarako konfidantza oso garrantzitsua da. Konfidantza baita ere, jakinez gauzak gaizki egingo ditugula, segurazki, gauzak lehendabiziko batean ez dira ongi egiten. Eta gaizkik egiterakoan nolabait ikasten dugu, ez? Hori da ensaio error. Hori da zientziaren nolabaiteko metodo bakarra, ez? Eta erabili behar duguna. Aldez aurretik gauzak gaizki eratu behar ditugu, gauzak birplanteatu behar ditugu, eta hori, eta onartu behar dugu horrela eraldatzen dela gizarte bat, pixkanaka eta konfidantza praktikara eramanez. Orduan, horrekin nik sartzen dut hemen azken hitza eta niri garrantzitsua dela autonomia. Prozesu guztiak edo prozesu guztietan parte hartzen duten eragileak, instituzioak, pertsonak, autonomia izan behar dute. Eta autonomia esan nahi du, askatasuna izan behar dutela haien planteamenduak garatzeko. Eta arriskuak ere plazaratzeko normaltasunarekin. Eta askotan arrisku horiek gaizki, era pedagogiko batean gaizki ulertzen dira. Eta askotan ez ditugu onartzen ere. Askotan akatsak ez ditugu onartzen eta saiatzen gara aurre ikusten akatzoiek ez gertatzeko eta horrela eredu pedagogikoak isten dira. Eta igual lan kolektiboak ere zapusten dira horrekatik. Orduan, zein garrantzitsua den niretzako eta galdera ez, azkenengo pizkatxo bat laburpen moduan, autonomian bermatzea, bai herri mugimenduaren garapenean eta bai instituzioaren garapenean. Eta autonomia horiek logika berbera batean sartzea, ez? Orduan, horren inguruan. Bai, autonomiarena ezinbestekoa iruditzen zait, porque azkenean, ez dute inolako tutelajerik egin behar denik uste. Ez instituzioetan dagoen jendeak tutelatu behar dituenek herri mugimenduak, ze orduan ito egingo lituzke, automatikoki, autonomia hori galtzen baldin badute beraien izaera, eta beraien funtzioa ere galduko luketelako. Orduan ez zait iruditzen tutelaje sistema bat egokia denik. Ez instituziotik herri mugimenduetara, baina ez da ere kontrakoa. Ze herri mugimendu asko uste dute tutelaje lan hori egin behar dutela. Demokrazia inbertso hori ere hor dagoela, eta instituzioak egon behar direla, esaten dena instituzioak egon behar direla herriaren zerbitzura, baina ez nere zerbitzura, nere interes partikular horien zerbitzura, eta nik uste dut hor, herriaren gehiengoaren zerbitzura. Programa politiko batekin eta planteamendu politiko batekin bat datorren kudeaketa bat egitera. Jakinda ere mugak, orduan ikustu tutelajearena ez, autonomia bai, mugak ezagutzearena oso importantea da. Bakoitza jakin behar du zeintzuk diren bere ahalmenak eta bere mugak, eta nik uste dut dialektika importante bat behar dela. Baina nik uste dut, aipatu den guztia oso ondo egonda ere, eta erabat ados egonda ere, eskerrak disputatu behar duela gaur egun, errealitate honetan, badaukala proposamen bat zentzuzkoa, ze batzutan esaten ditugu gauza batzuk gure artean oso erraz, oso entzunak ditugu eta oso erraz hitz egiten dugu. Baina eztabaida hauek kalean jendearen gehiengoari ematen badizkiogu, nik uste batzutan eskerrak beldurtu egiten duela jendartea. Beldurtu egiten duela jendartea, ze eskerrako izatea oso sakrifikatua da. Porque planteatzen dugu oso termino sakrifikatuetan. Eta eskuineko izatea ez da bat ere sakrifikatua. Eta hor daukagu, adibidez, egun hauetan ikusten ari garen Ayusoren modeloa, ez da? Egintzazu nahi duzuna, askatasuna, zu esare etorriko neri esarrezatera, instituzioak ez aizkit etorriko, estatu ez aite etorriko neri esarrezatera, ni nahi dudan egin dezaket, izan zaitez librea, eta nik uste dut gizartearen sektore oso importante bat horretan dagola. Eta eskerra justo reibindikatzen dituen baloreak kontrakoak dira. Elkartasuna, denon hobe beharragatik norberaren sakrifizio pertsonala, eta bar. Hora, nik uste dut,
eskerrak daukan proiektu politikoa salgarria izateko eta jendartean hegemonikoa izateko eta zentzu komun berri bat egiteko, aldatu behar dituela paradigma asko dituenak. Aldatu behar dituela diskursoak, errealitatea disputatu behar duela, beldurra galtze prozesu bat egin behar duela. Osea, jendeak ikusi behar duela planteatzen duguna normala dela. Ez dela ezer arraroa. Ez diogula jendeari planteatzen bere bizitzarekin amaituko duela, eta bar, eta bar. Osea, gauza normalak planteatzen ditugula, jende normala garela, eta badaudela beste modu bat gauzak egiteko, eta badaudela beste bizitza posible batzuk. Eta hoien ametzean ari garela lanean. Baina ez direla, ez bizitza gogorrak, ez negargarriak, ez sakrifikatuak, eta ulertzen, ze bestela, beti gaude borrokatzen, egungo ideal horrekin, non zuri ondo badoakizun, oso ondo doakizun, eta estupendamente, eta atzean gelditzen dena, atzean gelditu dela eta kito, baina guk planteatzen ditugun gauzak askotan klase ertainarentzat eta herri honetan jendearen portzentai handi bat majo bizi da, egia da, jende asko dagola egoera zaurgarrian dagoena, baina badago ere jende asko egoera on batean bizi dana, ez dakit portzentualki zehazten datu horiek, baina hori horrela da ere, eta azkenean askotan nolabait ere galdu egiten dugu perspektiba hori, ez da? Eta nik ez dakit hori sozialdemokrazia den, edo naifa izatea den, edo printzipio politiko iuko egitea den. Baina nik uste dut ez baldin magarela konstiente hori disputatu behar dugula, eta gainera behar dugula mugimendu erradikalenen ere konplizidadea hori egiten joateko pixkanaka, uste dut ari garela benetan eskuinaren eta eskuineko balorei eta eskuineko politikei terrenua oso erra susten. Azkenengo zerbait. Bai, ez autonomiaren gaian ere oso interesantea iruditzen zait. Eta lehen esan duten zera hortan, ez? Dinamika horretan. Neri ezinbestekoa iruditzen zait, herri mugimenduak instituzioaren aurretik joatea eta politika de hechos consumados bat egiten joatearena. Eta ez hainbeste instituzioaren zai edo instituzioarei begira egotearena, ez? Baina bai iruditzen zait, eta hor ez dakit, ados nago Larraitzek esaten duenekin, baina bai iruditzen zait ere zentzu komuna disputatzen joan behar dela. Bai, egia da, Euskal Herrian zentzu komunak behintzat esaten digu jendea oso ondo bizi dela, eta ez dago ikusterik zenbat furgoneta eta zenbat zera bigarren etxe dauzkan jendeak. Baina ez dakit, ez da oso ikuspuntu posizionatu bat ere, zeren ez dakit otxarkoa ganbera esango duten, ez dakit altzan gauza bera esango duten, ez dakit beste auzo eta herri askotan gauzak modu berean bizi diren, ez? Eta horrek aramatza pixka bat ere, zer da disputatzen dugun markoa. Ongi bizitzearena, zure gainetik dauden klase horiek bizitzera, hori alda zure abstentzio sozialarena, termino, ez dakit kapitalistetan, edo itzago asko gustatzen, aristokrazia langilearenean, edo sortuko ditugun baldintzak eta prozesuak materialitate berriak edo sortzeko eta dauden falta material horiek beste metrika batzuen bidez betetzen joateko. Ez dakit, nik hor duda handia dauzkat. Batez ere, estrategia komunikatiboari dagokionez. Zer planteatu, nola planteatu, martziano bat ez izateko, baina zer planteatu eta nola planteatu originalek esaten duten hori kopiatu nahi ez izateko. Zeren bestela originalekin gelditzen naiz. Orduan, nik hor egia da, ez dakotela erantzun argirik, eta uste hor daukagula erronka nagusienetako bat. Nik bintzat erantzunik ez dauka dana. Bueno, gelditzen da oso gutxi. Plazer bat izan da bai Larraitz eta Andonirekin hemen egotea. Jakituria ere entzutea, pratikan ere entzutea, bueltak ematea gizarte honi. Azkenean hausnarketarako paradak txikia dira, gure bizi
egoera honetan eta egunerokotasunean badazkagun 1000 erronka horietan hausnarketa eta denbora izatea pentsatzeko geroz eta zailagoa da. Batzuk ere merkantilizatzen saiatzen ari dira prozesu horiek, eta horretarako guk uste dute hemen horrelako eremuak behar ditugula Euskal Herrian bueltak emateko, baita ere zergatik ez ikasteko eta jakiteko ezkerrak ere instituzioetan botere izan behar duela, eta hori izan behar dela erronka bat, gizartea eraldatzeko gune partekatuak egon behar direla, herri mugimenduak eta instituzioaren arteko erlazioak arteko harremanak izan behar direla bai ala bai, gune pedagogikoak aurrera eraman behar ditugula, eta konplejoak askotan alde batera utzi behar ditugula, ongizatearen bidai horretan beharrezkoa delako ausardia, beharrezkoa dela autonomia, beharrezkoa da konfidantza izatea, eta entzutea, askotan hori baita ere faltan botatzen dugu, nolabait bizi garen momentu honetan, pertsonen aldarriak, pertsonen emozioak, pertsonen sentimenduak ere entzun behar direlako, kontutan hartu behar ditugulako, eta horrean zehar, horiekin bizi, eta orduan, eskerrik asko. Zeuei. Eta, eskerrik asko baita entzule guztiei.
Bueno, Andoni, bukatzen dugu. Zer da instituziogintza berria? Galdera pausatu genuen, jardunaldi hauek martxan jartzeko. Ikusten bai genituen instituzioak, komunitatea eta bizitzaren arteko zeuden desloturak, gero eta handiagoak zirela, eta COVIDek sortutako egoerak areagotzen ari zela. Beraz, galdera hau erantzun baino, hasi ginen beste 3 azpi galdera egiten. Nola irudikatu herri burujabetza, eta Nerea gaur goizean esaten zuen bezala, nola egin herri zoriontsuago bat. Botere eskala diferenten artean zenolako artikulazioa eman behar dugu, hori zen beste galdera bat, eta erresilientzia komunitario kontzeptu giltzarri bezala erabiltziteken. Orain heltzen ari garaia galdera honi hurbiltzeko egin dugun lehen urrats bukaerara, lehen urrats honetara bukaerara heltzen ari gara. Eta erantzunak baino hausnarketa espazio batzuk azpimarratu nahi ditugu. Bai, eta lehen hausnarketa edo espazio hausnarketa bat da eraldaketa prozesuak luzeak direla. Bide horretan lortu nahi diren helburuak baino horiek baita ere eraldaketaren ikasbideen jakintza eta jarduera importantea da ere, eta bai eta bidaiden arteko konplizidadea, zaintza, eta hori ere azpimarratu nahi izan dugu, eta horregatik bi elementuetan pentsatzeko aukera ikusi dugu. Bata da aliantza logika, norekin egingo dugu, eta bigarrena da herri alternatiben osaketa, orain ere hitz egin dena, eta honek beti gorako bide horria zehaztera bultzatu egiten gaitu, ez? Baina era berean ardatz publiko komunitarioen aldeko gehiengoa anitzak osatzera gonbidatzen gaitu honek, eta beraz burujabetza formala lortzera edo definitze aldera gutxienez non publikoa ardatz zenduena izango den. Hori lehenengo hausnarketa. Bigarren hausnarketa bat da burujabetza materialaren garrantzia, ezinbesteko garrantzia. Eta honen garrantzia hausnartzeko aukera zabaldu digute jardunaldi hauek, behar materialei erantzungo dien dinamika eta praktika publikoen aldeko bideak diseinatzearekin batera, forma emango dion egitura osaketari ere erreparatu behar diogula konturatu gara. Atzo kapitalismoaren barne tendentzia ikusteko aukera izan genuen, Saskia Sasenekin, adibidez etxe bizitza, espazioen kontrola eta beste gai batzuk. Eta beraz, badirudi aldaketaren logikak gaindiezin diruditen markoak mugigarriak direla, horrek erakusten digula, baina baita horiek aldatzeko soilik konfrontazio eta talkarekin edo talkaren bidetik etorriko direla. Aurrekoak adierazten diguna da instituziogintza, eta orain ere atera da azkeneko eztabaidan, pentsa baino prozesu konplexuagoa dela. Eta egiten genuen ere hirugarren hausnarketa edo detektatzen genuen hirugarren hausnarketa espazio bat, eta honen pista Jon Azkunek eman zigun estatua berpentsatzeaz aritu zenean atzo. Eta esaten zigun Jonek estatua erlazio sozial gisa ulertu behartzela, eta beraz gizarteko sektore ezberdinen interesen eta indar korrelazio jakin baten arabera sedimentatu den egitura dinamiko gisa ikusi behartzela. Eta horregatik estatua ez dela, edo ikusten genuen etzela ente abstraktu bat, ez du berez ez da ere burgesiaren interesetara eraikita dagoen egitura hutsa, alegia instituzioak eta komunitatea ez daudela banatuta. Izan ere, estatua ere mugimendu sozialak dira, balioak dira, on komunaren kudeaketa eta jakintza dira. Eta espazio bat ere bada. Eta horrez gain, konferentzia honetan boterea okupatzeaz ere hitz egin nahi izan dugu, eta erreparatu nahi izan dugu instituzioak, lurraldeak eta komunitatearen arteko bestelako mistaketa bat eman dela azken urteetan, azken hamarkadetan, azken finean botere eskala aldaketa bat. Neoliberalismoari edo neoliberalismoaren interesei erabat funtzionala zaiona.
jardunaldi hauek erakutsi digute ere, botere eskala zehatzak baino, eskala bakoitzan boterea deszentralizatzeak zeinen garrantzia daukan, ez? Adibidez, Carlosek gaur azpimarratu duen bezala, adibidez, hiriak ez direla soilik auzoen batuketa bat, baizik eta hiri eskalak ere badaudela, eta horre, eraikitzen direla identitate eta zera propioak, ez? Eta beraz, erronka hor dugu, zein da instituzio gintza molde berria? Erantzunak baino baditugu, balio konpartitu batzuk. Adibidez, lurralde antolaketa, Euskal Herria eskala, lokalaren garrantzia eta beharra, behar materialei erantzuten jakitea, beraz, burujabetza materialaz arduratzea, inteligentzia kolektiboa eta herritarren parte hartzea eta korrespontsabilitatea, mobilizazioa eta talka, herri mugimendua eta tokian tokiko instituzioen arteko hautetzien arteko dialektika eraldatzailea, eta nola ez, denboren talkak. Beraz, bidea irekita dago. Liburuaren eguna den honetan, seguru gaude horri asko ditugula idazteko. Eta idazketa horretan, esku, buru eta bihotz anitz ibili behar izango dugula. Eskerrik asko egun hauetan, gurekin izan zareten guztiak, hizlariak, dinamizatzaileak, itzultzaileak, teknikariak eta kamaraz bestaldean zaudeten guztioi. Animoa eta bidean izango gara. Eskerrik asko.